Egunon, hasiera emango diogu martxoko udalbatzarrari. Denak gaude, bai? Beno. Hasiko gara orduan 30. puntuarekin aurrekoiko bilkurako akta onartzeko proposamena. Ez dago ekarpenik, beraz, onartua geratzen da. 31. Honako kontratua esleitzeko proposamena. Hiri garbiketako hiri hondakinen edo udal hondakinen gaikako, bilketako eta garraioko zerbitzu orokorrak kontratatzeko berdintasuna sustatuz. Udalaren ingurumen instalazioak ustiatzea berdintasuna sustatuz. Volumen handiko gauzak eta tresnak biltzea berrerabilpenerako prestatzeko premisaren pean berdintasuna sustatuz. Eta gizarteratzeko enpresentzat gordeta 9/2017 AD laugarren legea eta hiriko edo udaleko etxeko hondakin arriskutsuak biltzeko gunen kudeaketaren kontratua berdintasuna sustatuz eta gizarteratzeko enpresentzat gordeta 9/2017 AD laugarren legea. Batzordearen proposamen hau da. Lehenengoa, hiri garbiketarako gaikako bilketa eta hiri hondakinen edo udal hondakinen garraiozko zerbitzu orokorra prozedura ireki bidez kontratatzeko berdintasuna sustatuta, udalaren ingurumen instalazioak ustiatzea berdintasuna sustatuta, volumen handiko gauzak eta tresnak biltzea berrerabilpenerako prestatzeko permisaren pean berdintasuna sustatuta eta laneratzeko enpresetzat gordeta, eta hiriko edo udaleko etxeko hondakin arriskutsua biltzeko gunen kudeaketaren kontratua berdintasuna sustatuta eta laneratzeko enpresat gordeta honela esleitzea. Lehenengo lotea, hiri garbiketako, kaiakako, bilketako eta hiri edo udal hondakinen garraioko zerbitzu orokorrak berdintasuna sustatuta bizi berritu getxo, enpresek Campez Obras y Servicios S.A. eta OHL Servicios Ingesan enpreseko esatuta, urtezko 9.621.587,87 truke uneko 10 beza barne. Bigarren golotea, udalaren ingurumen instalazioa ustiatzea berdintasuna sustatuz, FCC Medio Ambiente eta Valorización y Tratamiento de Residuos S.A. enpresek osatutako ABBei honako zenbatekoetan, zati finkoarako udalak ingurumen esparroa ustiatzeagaitik, 1.694.993,12 euro urtetan. Zati aldakorrerako, azken helburua garraietutako tona abunua, lizitatzaileak eskainitako unitatearen prezioa, 4,27 euro uneko 10 beza barne. Gehienez ere, 127.600 euro urteko uneko 10 beza barne. Hirugarren golotea, tamaina handiko gauzak eta trenak biltzea, berrerabiltzeko prestatzeko premisaren pean, berdintasuna sustatuta eta laneratzeko enpresetzat gordeta, Embau Servicios Medioambiental SL urtero 76.000 eurotan uneko 10 beza barne. Eta hirugarren golotea, hiriko edo udaleko etxe hondakin arriskutsuak biltzeko gunen kudeaketa, berdintasuna sustatuta eta laneratzeko enpresentzat gordeta, Embau Servicios Medioambiental SL enpresari 55.000 euro urtean uneko 10 beza barne. Erreizpedun horien bere eskaintza baldintza guztia bete beharko dituzte, hobekuntzak. Erlepena ebazpen honen 8. aurrekarian agertzen den balorazio kuadrarekin bat etorriz egiten da. Bigarrena kontratua 5 urteko epea urteko iraupena izango du, zerbitzuaren hasiera aktatik zenbatuta. Zerbitzuen hasierako aktak eta ondorioz 1, 2 eta 3 loteetako kontratuen hasiera, kontratua formalizatu eta hurrengo 3 hilabetetan lehenengo egunean egingo dira. 4. lotean zerbitzua hasteko akta ez da sinatuko 2024ko apirilaren 3 baino lehen. 3. sektoreko publiko kontratu legearen 153 artikuluan adierazitakoaren arabera, adjudikazio dunek kontratua digitalki formalizatu beharko dute horretarako abisu ematen zaienean. Ezingo da formalizazioa gauzatu, esleipenaren gaineko jakinarazpena eskantzaile helarazten zainetik 15 egun baliodun pasatzen diren arte. Sinadura elektronikoa izango da, espedientean justifikatu beharreko salbuespenezko ingurabarrak salbu. Kontratua formalizatzeko datatzat udal ordezkaria bere sinadura bertan jasotzen duena hartuko da.
Sinadura elektronikoa ahalbidetzen duen ziurtagiri elektronikoaren titularrak eduki beharko ditu behar bezala erabiltzeko neurri egokiak. Udalak ez du bere gain hartzen ziurtagiriaren erabilera desegokiaren edo arduragabekeriaren erantzukizuna eta titularrari bakarrik dagokio erantzukizun hori. Ildo horretatik, udal idazkariaren sinadura fede emango du, dokumentu elektronikoa sinatu dela esleipidunaren ordezkari jakin baten sinadura elektronikoko ziurtagiri baten bidez zeinari entregatu baitzaion eta behar bezala erabili zela ziurtatu. Laugarrenak, kontratua gauzatzen parte hartzen duten langilei aplikatuko zaizkien lan hitzarmenak honako hauek izango dira. Lehen loterako, Utegito Servicios Urbano enpresa hitzarmena. Bigarren loterako, Utegito Servicios Urbano enpresa hitzarmena. Hirugarren loterako, hondakinak eta bigarren mailako lehen gaiak berraskuratzeko eta biziklateko estatuko hitzarmen kolektiboa. Eta laugarren loterako, hondakinak eta bigarren mailako lehen gaiak berraskuratzeko eta biziklatzeko estatuko hitzarmen kolektiboa. Bosgarrena, adjudikazio dunak lanerako segurtasun eta osasun plan egin beharko du. Plan hori segurtasun eta osasun arloko koordinatzaileari aurkeztu beharko zaio horren txostena egin dezan. Gero alkatetzak dekretuz onartuko da. Seigarrena, segurtasuna eta osasuneko koordinatzaile Veronika Sanabria Luis izendatzea, ordezko Arruz Barona, eraikuntza horretarako gutxieneko segurtasun eta osasun baldintzak ezarri zituen urriaren 24.000/27/87 Errege dekretuaren 9. artikulan adierazten diren eginkizuna bete beharko ditu koordinatzaileak. 7. Ebazpeno parte hartu duen lizitatzaile bakarrari jakinaraziko zaio, dokumentu hauek kopiarekin batera. Modu automatikoan ebaluatzen ez diren irizpedi buruzko 2023ko azaroko geiko txostena, modu automatikoan ebaluatzen diren irizpedi buruzko 2024ko urtarrileko geiko txostena, eta kontratazio mailaren 2023ko abuztuaren 16ko akta, eta kontratazio mailaren 2023ko abenduaren 5ko akta, eta kontratazio mailaren 2024ko urtarrilaren 29ko akta. Uriarte Andrea. Bai, eskerrik asko alkate Andrea, egun ondan hori. Gaur puntu honetan dakarguna, idazkariak aurreratu deuzkon pleguaren loten esleipen proposamena da. Osoko bilkura honetako kontratazio mailaren proposamena izanik. Gracias al compromiso que compartimos y acordamos el Gobierno Municipal, EAJ-PNV eta PS Euskadiko Ezkerra udal gobernu taldeak partekatzen dugun eta adostu genuen konpromisoari esker, eta Alderdi Popularraren babesarekin kontratu berri honekin 150%an hobetuko dugu gure aprobetxamendu, berreskurapen eta birziklapen gaitasuna getxon sortzen diren hondakinetarako, eta horrela zerbitzuaren kostoa murriztuko dugu eta beraz tasa jaisten joango gara gitxinaka, zenbat eta gehiago. Birziklatuz, geroa eta gutxiago gastatuko dugu eta tasa gutxiago ordaindu beharko dute herritarrek. Kontratu honekin hondakinen bilketa tasa, hau da zabor tasa, ez da igoko, jaitsi egingo baita legegintzaldian zehar. Hortaz, idazkariak aitatut moduan, lehenengo lotea bizi berritu getxo uteari esleitzen jako, bigarren lotea FCC Medio Ambiente SAU eta Valorización y Tratamiento de Residuos S.A. enpresa osatutako uteari, hirugarrena Emaus Servicios Medioambientaleseri eta laugarrena Emaus Servicios Medioambientaleseri. Eskerrik asko. Benito jauna, zeurea txanda. Labra. Bai, egunon guztioi, eskerrik asko, alkate Andrea. Bien, vamos a votar en contra de esta propuesta de adjudicación. Puntu honen kontra bozkatuko dugu, batzordean bertan ere esan genuen, Ahora en el pleno. eta orain osoko bilkuran hori kontra bozkatuko dugu, izan ere aurreko legegintzaldi hasieratik salatu izan dugu pleguaren kudeaketa eta pleguaren azken bertsioa baita. Que hoy se va a adjudicar. En la legislatura pasada ya argumentamos los motivos. Aurreko legegintzaldian azaldu genuen zergatik, uste dugun plegu hau ez dela baldintza onenetan egin eta emaitza ez den onena. Lehenik eta behin formei erreparatuta, ezta?
Izan ere, se finalizó la redacción del pliego sin ningún debate. pleguak idatzi ziren inolako negoziaziorik gabe, Pertinentes, como puede ser el foro de eta foroetara ere zeren eraman, ondakin forora etzen eraman, esate baterako. Ala korrika eta presaka honetzi ziren pleguak, eta hilabete atzeratu ziren greba bat ekiditeko, udal hauteskundeen atarian, baina horretatik aparte ez zitzaien jaramonik egin langileen eskaerei. Bestalde, hondakinen kudeaketari berari dagokionez, esan behar dugu, plegu honetan ez dela zehazten hainbat gauza, obariak esate baterako aipatzen dira, baina ez dira zehazten eta ez dira arautzen. Ez da esaten nola eta nork ordaindu behar dituen. Hori guztia falta da. Eta gainera iruditzen zaigu oso kezkagarria dela eta aurreko legegintzaldien emendakin modura aurkeztu genuen, ez direla bat ere erresperatzen lan eskubideak. Hala, momentura arte, aurreko kontratuan ikusi ditugun praktikak ez dira ekiditen. Eta ez da hitzarmena respetatzen, langileen hitzarmena respetatzen. Esango nuke kontu zibiltzeko moduko kontua dela, batez ere kasu honetan. Eta prezioa berrikusteko eskatu genuen, baina guk ikusi dugu lizitazio prozesu honetan, eskaintza batzuk egon direla, ez dutenak soldaten eguneraketa kontutan hartuko. Egia da baita, eskaintza honen kasuan, ezingo dela estali instalazioetako eta flotetako eguneraketa. Prezioa hortze dago, baina murriztu nola egiten da, langileak esplotatuta. Eta zerbitzuaren integritatea arriskuan jarrita. Denborarekin jakingo dugu zein etorkizun izango duen kontratu honek, baina zalantzarik gabe badirudi azkenean nahi ez dugun amaiera bat izango duela kontratu honek. Gatazkak sortuko direla langileen artean eta zerbitzuaren kalitatea okertuko dela. Aste honetan batez ere ikusi izan dugu beste kontratu batekin, ezta? Hala, apirilaren 2an, greba mugagabea egingo dute langileek. Hain zuzen ere, udalak planteatu beharko duk hau guztia plegua, diseinatzen hasten den momentutik ekidin behar dira egoera hauek. Beraz, denborarekin ikusiko dugu hau nola bukatzen den. Díaz Andrea. Egunon, eskerrik asko alkate Andrea. Bueno, estamos ante la última fase, ¿no?, para la renovación. Eskerrik asko alkate Andrea, hemen hondakin bilketa zerbitzua berritzeko pleguak dakarskigu, eta osoko bilkura honetatik pasa behar dugu kontratuen esleipena. Zerbitzu hauek oso garrantzitsuak dira, ez bakarrik balio ekonomikoagatik, baizik eta guztion egunerokorako ezinbestekoak direlako. Zerbitzuak hobetu, baliabide gehiago eman, jasangarriago egin hoiek dira udal gobernu modura hartutako konpromisoak. Eta gaurkoan pozik gaude, egin izan dugun lan guztia ona dakargulako. Martxan jartzeko gure helburuak. Alderdi Popularraren babesari esker dakarkigu hau plenora. Horrela, getxon sortutako hondakinen bilketa tasa gainditu nahi dugu. Asko betu dugu jada zerbitzua honek ingurumenean eragina du, eta zerbitzuaren koston baita. Zerbitzuaren kostu txikiagoa izateak esan nahi du gu gastu txikiagoa izango dugula, eta herritarrek tasa txikiago ordaindu beharko dutela, enpresek, zerbitzuek, dende, kostalaritza guztiek. Hori guztia markatutako helburuak ere errespetatuz. Confiamos que las nuevas adjudicaciones cumplan los objetivos que nos hemos marcado, tanto en los derechos
Zerbitzu eskaintzen duten langileen eskubideak bermatu ditugu, kalitatezko zerbitzuak eskaintzeko, bestalde gure kaleen garbiketa hobetu dugulakoan gaude, eta gutxinaka nahi dugu, herrian sortzen ditugun hondakin kopura murriztu eta bilketa hobetzea ingurumenaren mesedetarako, beraz gure alderditik babestuko dugu puntua. Bidesola jauna. Bai, egunon, hemen esan daia, hemen gaur daukagun kontratua, udala daukan kontratu garrantzitsuenetakoa dela, baina zoi diru kopuru bati, baizik eta inguru giroan eta energia zirkularrean duen eraginagatik. Alde hori izan zen lehengo begiradan eman genioana eta begiratu genuena, eta zer ikusi dugu, esan bezala, horrekoetan esan bezala, konpromesu eta ambizio falta. Ez que, aquí se habla de reciclaje, pero es que los objetivos... Hemen bere hitz egiten da birziklapenaren inguruan, baina oso helburu murritzak jasotzen dira. 5 urtetarako jasotako helburua 105 baina gutxiagoa. Pena ere, enprese proposatu behar dute. Orduan, irizpideak enpresen esku jartzen badira, non dago udalaren ardura kontatuaren betetzea kontrolatzeko? Ez que non dago ez dugu ikusten. 2018 urtean EAJ-rekin eta PSE-rekin hondakinen inguruko akordioa sinatu genuenean, Saramatasaren azterketa eta berrazterketa sinatu genuen. Eta hori egin da? Ez da egin. Eta hori kontratu honetan islatua egon behar zen, edo hala uste dugu guk. Ez que la reforma de la tasa de basuras... Hondakin tasaren erreforma kontratu honen parte ez da, baina uste dugu eragina izan beharko zuela kontratuan EAJak eta PSek 2018ko akordioa ez dute bete, eta uste dugu hemen esan bezala hobariak eman behar direla birziklatzen dutenentzako, eta organikoaren alde egiten duenak edo birziklatzen ez duenak ordain dezala. Penalizatu behar da birziklatzen ez duenari. Baina, hemen ez dago horrelako ezer. Kontratu hau ez da ona. Ez da unetxo batean ez da aipatzen, zehozera aipatzen da, baina ez dago langileak, kalean ditugun langileak euskalduntzeko inolako proposamenik. Eta, genero berdintasuna, legeak esaten du, eta legearen barnean egiten dute, baina oso minimoan, eta trataera hobea badauka euskara baina ez dugu ikusten nola dagoen hori neurtzeko modurik. Eta, zer esan gaur hemen ditugun langileen inguruan kontratua berak, langilei birziklaren arrakastan 120aren ardura egokitzen die, baina eski kontratuan bertan eta kontratuaren kudeaketan langileak argi eta garbi ez dira aintzat hartu. Eta historia egiten jarraituz, kontratu honen inguruan denetarek ikusi dugu. Plenora etorri, pleno batera ekarri, baina harin batean kendu, eta puntu hori plenaritik kendu, eta gobernu bazkideen abstentzioa ere ikusi izan dugu. Bere momentuan, oinarri teknikoak jaso egin dituen, talde politikok, eta oinarri teknikoen inguruan nolabaiteko elkarrizketak izan genituen, baina elkarrizketa horiek egun batetik bestera bukatu egin ziren. Eta azkenean, aurrera jo dute, eta gaur kontratu daukagu hemen onartzeko oposizioarekin, la verdad es que sí que lo llevan adelante. Egia da, alderdi popularrarekin aurrera eramango dutela, eta arbitraje selektibo eta boikota egin zuela proba piloton, eta gero begira babestu egingo dute. Ikusten du, eta langileek ere begitzarriz ikusten dute. Badirudi kontratueneko langileekin van a hacer lo mismo con lo que han hecho con los trabajadores de contrato. Lorezaintza kontratuko langileekin egindako gauza berak egingo duzuela hauekin ere bai, gaur hemen daude pankartekin eta Sabik esan bezala greba konbokatu dute datorren apirilaren birako. Hau da, haien lan baldintzak okertuko dira. Lehen esan bezala, langileen eskaerei jaramonik ez diezu egin, osoko bilkurara berriro behin eta berriro etorri badira ere, etorkizunaren inguruan hitz egitera. Hemen lan gatazka bat daukagu hauteskundeen atarian, eta horren arira zer gertatu izan da orain arte, kontratu atera dela, langilea kontutan hartu gabe. Edo esan zaie kontutan hartuko genituela eta gero ez? Herriko kaleetako garbiketaren inguruko ondoeza nabaria da. Kalea joaten zarie auzo askoetan eta kaleak zigin daude eta ez daude ondo zainduta. Kale batzu bai, baina besteak ez. Eta, honekin jarraitu da, bizia den kontu bat da, eta arestitik datorrena,
herritarrek kontzientziatzeko lana enpresengan jartzen dutela. Es que es la empresa quien tiene que concebir y desarrollar las campañas. Enpresek egin behar dute kontzientziazio kanpaina, eta ez zaigu batere ondo iruditzen, udal ardura delako. Berriro ere langileen gana. Esango diguzue edo kontratuan jartzen du maitasuna hobetzen dela eta handitzen dela, baina hori ez da gertatzen. Gauzak ondo egiteko erabakiak hartzen dituen horrek, galderak egin behar zaionari, galderak egin behar dizkio kalean dagoenari, eta kalean dagoena langilea dira, langileari galdetu behar zaio. Eta, bai, bueno, estaba haciendo mucha crítica, lo que estás... Bueno, kritika asko egiten ari nintzen, baina gogoratu nahi dut, eta honekin bukatu nahi dut, ezin ditugula udal zerbitzuak funtseskoak direnean enpresen esku utzi. Hoien helburu bakarra baita, onurak ateratzea, irabaziak ateratzea, eta ez lanbaldintzak hobetzea edo gure udalerriko kaleak hobetzea. Eskerrik asko. Andrea jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos. Eskerrik asko, alkate Andrea. Sin duda, entre el mayor contrato de esta legislatura, contrato por los últimos 5 años, por un importe... Bueno, kontratu hau duela 5 urte sinatu zen aurrekoz, hementxe ditugu zenbatekoak. De forma notable al bienestar de nuestro pueblo y este importante contrato nos obliga a todos a actuar con responsabilidad, ¿no? Está claro, es un hecho cierto, que el hecho necesita un cambio en cuanto al... Bueno, aldaketak dakartza honek, bilketa zerbitzurako. Ha sido notable. Azken urteotan, bueno, kex asko egon dira. Estamos teniendo en los últimos años. Por el incumplimiento que por nuestra parte consideramos que está teniendo por parte de la empresa actual que está gestionando Egungo enpresa diaria y que se nota en la limpieza de nuestras calles y por tanto... lan egiteko duen moduan abaritu izan dugu gure kaleetako garbiketa ikusita, eta hain zuzen ere horregatik pentsatu izan dugu hausnarketa egin behar zela eta akordioa lortu behar genuela gobernu taldearekin. Zein zentzutan? Bueno, hau bezalako bilketa aldatu behar genuen gure udalerrian, selektiboagoak izan bilketan, birziklapen tasa egokia jarri, sorakeriak egin gabe. Atesateko garbiketa zerbitzua edo bilketa zerbitzua paralizatu genuen eta eskerrak sorakeria zelako. Eta, bueno, azkenean lortu izan dugun akordio honi esker, badaukagu konpromiso bat, zabortasa igotzeko, 2025ko urtarrietik aurrera. Europako araudiak, tasa batzuk betetzera behartuko gaituelako. Gainera, udal zerbitzu teknikoek esan digutenez, konpromisoa, datorren 4 urtetan, izango da bilketa tasa areagotzea eta prezioa ere aurreztea. Hobekuntzak ekarriko ditu kontratu berri honek birziklapen taseetan. Eta tasak herritarrentzat jaitziko dira. Eta honek eragina izango du gure herritarrengan. Eta hori da udalaren helburua. Kontratuan badaude gauza batzu gustatzen zaizkigunak, badakizue, ezta? Da beste gauza batzuk ez zaizkigu gustatzen, esate baterako kamioien erosketa, barredoren erosketa. Kezkatzen gaitu baita langileen egoerak. Langileak ez daude pozik lan baldintzekin, ordainsariarekin. Beraz, udal gobernu talde honek esan digu kontutan aukiko dituela lan baldintzak. Y bueno, lo veremos. Nosotros defenderemos, en caso contrario, la actuación de los trabajadores o la defensa de sus reivindicaciones. Kontutan izango ditugu beraien erreibindikazioak, lan eskubideen defentsa. Como digo, pues esperemos que así sea y que el nuevo contrato incluya pues esas... Espero dugu kontratu berri horrek aldarrikapenak kontutan hartzea. Antes, junto a las elecciones, las condiciones laborales que esperemos que se respeten en este contrato. Nosotros, por lo tanto, y como consecuencia de todo lo que he dicho, el desacuerdo que hemos alcanzado con el PNV y el Partido Socialista... Hartutako akordio honen bitartez, pozik gaude, baina abstenituko gara mozio honetarako. Eskerrik asko. Ocio Andrea. Bai, eskerrik asko alkate Andrea, eta egun on denoi. Los nuevos pliegos del contrato de los servicios generales de limpieza urbana y recogida de... Plegu berri hauek barne hartzen dute egokiten araudia, eta zentzu honetan hartutako
arau eta erabakiak barne Europati datozenak, zein hondakinen legetik ateratakoak eta plan estrategikoetakoak baita. de residuos de Euskadi 2030. Los objetivos fijados por esta normativa Araudi honek ezarritako helburuak eta hierarkia printzipioan jasotakoa implementatzen ditugu kontratu honen bitartez. Getxoko udalerako. prioritariamente acciones de prevención Kontratu honekin prebentzio lanak egingo dira birziklatze eta valorizazio lanez gain. Kontratu honekin, getxok birziklapen helburuak bete halko ditu. Legea bete halko du. Hau da, 145 lortuko dugu para el año 2030. 2025erako eta 160 2030erako. Era berean karbono aztarna murriztu halko dugu. Vehículos y de maquinarias al tener centralizado todo el complejo. Zentralizatuta izango dugulako udal ingurumen konplexu guztia. Kontratuak behin betiko barne hartzen ditu gaikako bilketarako baliabide guztiak. Efektiboak bikoiztuko dira eta maksimizatuko da birziklapen tasa kasu zehatz honetarako ekonomikoki eta ingurumenaren aldetik ere bideragarri egingo da, herritarrengandik hurbilago egongo da zerbitzu hau. Gainera, tamaina handiko hondakinen bilketa kontutan hartzen da, konpontzeko xedez, bilketa gune berriak irekiko dira, egun guztietan orduro egongo direna zabalik, eta hondakin arriskuntzontzako gauza behera. Larraina zubiren ordutegia ere zabalduko da konpostaje planta berri batekin eta biolehorketa planta berri batekin horrela, separazio eta rekuperazio tasak hobetuko dira, toki berean egongo dira, bulegoak, aldagelak, aparkalekua, flota guztirako. Horrela ez gara kontratatutako enpresen baldintzapean egongo. Kontratuan tresna berriak sartzen dira eta ibilgailuak profesionalen zerbitzua hobetzeko. La aspiración manual semanal en cada zona e incorporando también los baldeos manuales para su mayor efectividad. Importante Oso garrantzitsua da esatea kontratu berri honetan arautzen direla baita exigentzia berriak berdintasun arloan. gracias al Konpromiso honi esker eta koalizioan zein alderdi popularraren babesarekin hartutako akordioni esker kontratu berri honek lagunduko digu gure helburuak hobetzen. Eta birziklapen tasa 50%koa izaten getxorako. Horrela, bai, lortuko dugu zerbitzuaren kostua merketzea eta pizkanaka tasako betzea. Zenbat eta gehiago birziklatu orduan eta gutxiago ordaindu beharko dudalak eta tasa txikiago izango da herritarrentzat. Kontratu honekin, udal hondakinen birziklapen tasa igoko da eta hondakin gutxiago sortuko dira. Momentura arte bezalase implikazioa, herritarren implikazioa ezinbestekoa izango da konpromisoak betetzeko eta Europatik ezarritakoa betetzeko. Horregatik eskerrak eman nahi dizkiegu getxostarrei egindako esfortzuagatik eta konpromisoagatik. Haiei esker etorkizun hobea izango baitugu. Eskerrik asko Ocio Anderea. Badago gehiagorik, bozketara pasatuko gara. Beraz, proposamenaren aldeko bozkak. PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea kontrakoak. Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Eta abstentzioak Alderdi Popularra. Beraz, onartua geratzen da. Eta honekin, 32. puntura pasatuko ginateke lanpostuen zerrenda eta langileen plantilla aldatzea. IKT unitateen eta laneko osasun eta segurtasuneko unitateen lanpostuak eta plazak sortzea. Eta gizarte kohesioko arduradunaren eta komunikazioko arduradunaren lanpostuak aldatzea. Batzordearen proposamena hau da. Lehenengoa, 27 kodea duen gizarte kohesioaren arloko arduraduna izeneko lanpostua A2 sailkapen azpialdetara atxikitzea. Eta sartzeko titulazio, erdi mailako titulazioa, gradu edo goi mailako titulazioa izatera igaroko dira. Bigarrena, informatikan lizentzatuan plaza bat sortzea administrazio bereziko eskalan azpieskala teknikoan. Hirugarrena,
Informatikako egitasmoen arduraduna lanposturako zuzkidura gehigarria sortzea gobernu irekia eta modernizazioen arloari atxikita honako ezaugarri hauekin, bertan zerrendatzen dire ezaugarria. Laugarrena, informatikako teknikari laguntzailea plaza bat sortzea administrazio bereziko eskalan azpieskala teknikoan. Bosgarrena, operadore informatiko erabiltzaileen arretarako teknikaria lanposturako zuzkidura gehigarria sortzea, gobernu irekia eta modernizazioari arloari atxikia honako ezaugarri hauekin, bertan azaltzen diran lanpostuaren ezaugarriak. Seigarrena, 85 kodea duen komunikazioko arduraduna lanpostua hornitzeko modua aldatzea aurrerantzean lehiaketa izango da. Zazpigarrena, enpresako medikua plaza bat sortzea administrazio bereziko eskalan azpieskala teknikoan. Zortzigarrena, enpresako medikua lanpostura zuzkidura sortzea langileria eta antolaketa arloari atxikia honako ezaugarri hauekin. Hor, adierazten dira ezaugarriak. Behatzigarrena, lanpostuaren sorkuntza horiek indarrean dauden lanpostu zerrendak aldatzea eragiten dute. Beraz, aldarazpenarekin bat etorriz azalpen memoria erantzi da lehen erazkez gisa. Behar adinako aurrekontu zuzkidura, aurrekontu plantillan dago. Halaber, ziurtatzen da hizkuntza politikarako sailburu ordetzaren nahitezko txostena ere dagoela 3. erazkinean. 10. Alkateari ahalmena ematen zaio, bere karguan diardura erabaki hau eragingarrian betetzeko beharrezko diren neurri guztiak argitzen. 11. erabaki hau, Bizkaiko aldizkari ofizialan argitaratuko da jende guztiak ezagutu dezan. Norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Beraz, bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea kontrakoak, ez dago abstentzioak, Partido Popularra, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Beraz, onartu geratzen da, eta 33. puntura pasatuko ginateke, erabaki proposamena gintzari kooperatibari fakturak ordaintzeari buruzkoa. Erabaki proposamen hau da, ekonomia prozeduragatik, prozedurarekin jarraitzea eta espedientean prestazioen balorazioari buruz jasotako informazioen arabera, zerbitzuen mailaren aldeko kalte ordaina finkatzea, udala bidegabe aberastea saihestuz aurkeztutako eta adostutako fakturarekin bat datorren zenbatekoan. Honako zetasun hauen arabera. Guztira da, 30.701,76 euro. Faktura hau onartzea eta agintzari sozial kooperatibari ordaintzea. Norbaitek hitza? Rodríguez jauna. Bai, egunon. Bueno, 850.000 euro, baino gehiago, hori da Getxoko udalak kontratu legalen oinarri eta sustengoa izen gabe ordaindu duen kantitatea zerbitzu batengatik. Eta oraingoan, segitzen dute kantitate hori igotzeko proposamenak ekartzen. Más de 850.000 euros pagados sin soporte contractual por parte del Ayuntamiento. 850.000 euro baino gehiago ordaindu ditu. Azaroan, 2021ko azaroan izan zen, hasi ginenean 30.000 euro ordaintzen zerbitzu horrengatik, eta ez dauka legezko inolako euskarririk. No vamos a negar la integratzaileen eta animatzaile soziokulturalen aitortza eskariek eragina izan dutela, baina gauzak aspaldi atera dira beranetik. Aurreko legegintzaldia bukatu zenean edo bukatzea zenean, erdiborometan komentatu genuen agian hurrengo legegintzaldiak harrapatuko gintuela, eta ikusten danez harrapatu baino gehiago, gainetik pasatzaigu, hurrengo legegintzaldiari lehenengo urtea betetzeko dago eta segitzen dugu berdin. No negamos que es un contrato que se ha encontrado con dificultades externas. Ezin dugu ukatu kontratu honek izan dituen kanpo zailtasunak, baina uste dugu zailtasun horiek aitzakiak besterik ez direla eta ezin direla defendatu. 850.000 ari gara ordaintzen hiloko kontraturik gabe. Iaz, azaroaren 10ean, kohesio sozialak eskatu zuen kontratua bertan bera ustea, aldaketak egin behar zirelako
ezitzaile lanpostuari titulazioa eskatu behar zitzaiolako. Hori azaroaren 10ean izan zen, 2023ko azaroaren 10ean. Orain, martxoko 27 da, ia 6 hilabete igaro dira, eta ez dugu, espero kontratua iritsiko denik ere. Baina, aurtengo martxoaren 7ean esaten du, bai, aurre ikusten dela plegu berri batzuk egitea. Azaroaren 10etik martxoaren 7era zer egin du denbora horretan? Kontratuaren ardura duen arloak? Ze esaten ari ginen, hori ia 5 hilabete igaro direla, ez? Martxoak 27 izan da. Eta pleguen zain gaude oraindik ere. Eta oraindik ere eskatzen digute hemen plenoan onartzea, 30.000 eurotik gorako fakturak hilean, ez? Eta horrela daramagu 2 urte, kontraturik gabe fakturak ordaintza. Ezgaitasun nabaria, gobernu taldearen ezgaitasun paradigmatikoa. Eta ezin du horrela segitu. Eta ez bazarete gai kontratua kaleratzeko aldatu zuen jarrera bentsat. Eta guk, babestuko zaituztegu. Hau da, enpresa pribatuen bitartez eskaintzen den zerbitzu publiko hori, langile publiko, era publiko edo zuzenean eskaintzeko urratsak ematen azten bazarete, lagunduko dizuegu edo babestuko dizuegu. Y sabemos que la gestión de crear nuevas plazas de personal... Badakigu plaza berriak sortzeko kudeaketa aspergarria edo nekagarria dela. Baina ezin da izan orain dena baino nekezagoa, hau da. Ez 2 urte igarotzea arlako faktura potoloak ordaintzen inolako kontraturik gabe. Beste norbaitek? Ez? Beraz, bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzaleak, kontrakoak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, abstentzioak, Alderdi Popularra, beraz onartua geratzen da, eta honez bestea 14. puntura pasatuko. Sí, quería intervenir brevemente para explicar el cambio de... Besterik gabe azaldu nahi nuen boto aldaketa, ez da? Oraingoan kontran bozkatu dugu, adierazeteko arrazoiengatik, ez da? Aurreko legegintzalditik esan izan digute, arazoak egon direla plegu honekin, arazo horiek ulertu ditugu, nola ez? Eta hau da, konpresiboak izan gara, baina, eta ulertzen genuelako, abstentzioari jo dugu, ezta? Baina, legegintzaldi honetan, hainbat aldiz esan digute, arazoa konponduta zegoela, edo behintzat badela maigainean irtenbide bat, eta gainera, Bilboko udalaren adibidea ere hor badugu, esan digutenaren arabera konpondu zuten gai hau, horregatik ez dugu ikusten arrazoirik, irtenbiderik ez egoteko, ez, mai gainean, hau da, plegu batzuk egotea, legezkotasunarekin bat, ez, epaien legezkotasunari jarraituko dioten plegu batzuk hortaz, ez badugu inolako mugimendurik ikusten norabide honetan, eta plegu horiek ez bai dira aurrera ateratzen, guk ezingo dugu horrelako faktura potoloak babesten jarraitu. 14. puntura goaz. Kreditu gehigarria onartzeko proposamena Getxo Kirolak Erakunde Autonomaren zenbait inbertsio finantziatzeko. Batzordearen proposamen hau da, honesteak igarrizko kreditu emateko espedientea, 2022 840.000 euro duela, udal aurrekontu partida hauei lotuta. Gastuak Getxo Kirolak Erakunde Autonomoari eta finantzaketa diruzaintzako gerakinatik ateratzen da. Uriarte jauna. Egunon guztioi, Alkate Andrea, eskerrik asko. Bakarrik zehazteko zeintzu zen gurean inbertsioak, hor babesten direnak, idazkariak aipatu dituenak, idazkariak aipatu dituen kopurekaz. Bolue iruguko aldagelak handitzea, 200.000 euro, eta fadurako la cervecera deritxonarekin horretan, A fasea handitzea edo aldatzea, eta B fasea, B fase berria, hau guztia saldua izan da Getxo Kirolako batzordean, eta hor 600 da 40.000 euro izango da guztira, idazkari nagusiak esan duen moduan, 840.000 euro.
Eskerrik asko, norbaitek hitza. Bildosola jauna. Bai, labur batean, batzordean ere esan genuen, uste dugu bolueiruko aldakelak berriztu behar direla, dauden egoeran ezin direla jarraitu eta ondo ikusten dugu kreditu hau, eta gainera ere bai, Garraga ordetegi prozesuaren hasieran esan genuen babestuko genuela, eta beraz, bingoz bukatuta ikusten dugu, eta beraz, babestuko dugu puntua. Eskerrik asko, Andrea jauna. Sí, gracias, señor alcalde. Yo solo voy a hacer una intervención para los 7 puntos que... Nik esku hartze bat bakarrik egingo dut, ez? Gerakin hauei buruz, gero hitz egin dugu, ez? 2028 gaur 7.850.000 euro jartzen ditugu hemen, diruzaintzako gerakinean. Beti bezala, bai babestuko ditugu ados gauden puntua, askotan esan dugu Alderdi Popularrak beti babestuko duela gobernu hau, getxorako ona diren erabaki guztienak, ez da? Eta gure hauteskunde programa baldin badaude, beti egongo gara getxoren alde, eta horrela hori izango da gure jarrera pleno guztietan. Jarraian aurkeztuko diren kredituetatik ez gaude ados, zerbezaren A eta B faseari dagozkion kredituarekin, gu Garraga ordetegi horrekin uste dugu ez dela lehentasun bat. Ez gaude ados ez da ere Igor isurpen txikiko eremu horietarako, getxo ez baldin bada kutsadura duen leku bat, ez dugu ulertzen zergatikan moztu behar diren kaleak. Ez da ere ez gaude korketa makineak erostearen alde, baina beste zenbatekoekin bagaude ados. Eta batez ere nahi ditugu azpimarratu 80.000 euro horiek aurreikusita daudenak Cristóbal Colón kalean neguriko geltokirako sarrera hori gaitzeko aspalditik, aldarrikapen hori aspalditik egin du Alderdi Popularrak, askotan planteatu du, bileretan, gobernu taldearekin, azkenik ematen du baietz, 80.000 euro emango direla kale hori berreskuratzeko eta neguriko geltokira Cristóbal Colón kaletik sartu ahal izateko. Eta hori azpimarratu nahi nuen kreditu guztietatik beraz, esan bezala, kreditu horiek guztiak babestuko ditugu, getxo hobetzen dutelako eta gure ikuspunturekin batera datozelako, eta beste guztietan abstenitu egingo gara, abstentziora joko dugu, beste batzuetan babestu gaituzuelako eta ezin dugulako kontra egin, baina abstenitu egingo gara, esan bezala ez ditugulako partekatzen. Bozketara pasatuko gara beraz, proposamenaren aldeko bozkak, PS Euskadiko Ezkerra, EH Bildu, Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak, Elkarrekin Podemos eta Partido Popularra. Honez beste, 35. puntura pasatuko ginateke. Kreditu gehigarria onartzeko proposamena, azpiegituretako zenbait inbertsio finantziatzeko. Batzordearen proposamena hau da. Honestea gehigarrizko kreditua emateko espedientea 2024 zenbatekoa. Guztira direz, 938.650,76 eurokoa. Bertan zerrentatzen dire gastua zeintzu diren eta finanziazioa da diruzaintzako gerakinetik ataratzen da finanziazioa. Itza Uriarte jauna. Bai, bakarrik, eskerrik asko alkate Andrea, eta bakarrik aipatzeko dozerrentatzeko, haukazue informazioa, baina aipatuko ditut destino edo elbide zehatzak. Implantación de actuaciones en zonas de bajas emisiones derivadas de diagnosis en Agorta y Areta, centro. Agorta y Aretan
actuaciones de apoyo a la Policía Municipal, en instalación de cámaras 48.000 euro, sarbidea kontrolatzeko kamarak instalatzea, 18.000 euro, udaltzaingoari babesteko instalazioak, leku batzuetara sartzeko 18.000 euro obra zibilerako, bide publikoetan hainbat azpiegitura jartzeko, provenientes de la liquidación, que luego se hablará, gerakin hori likidaziotik dator, 112.500 euro, udalerriko kaleak hobetzeko, 157.000 euro, 90.000 euro, Morroko barandila egokitzeko 50.000 euro, adecuación de las zonas compartido con el organismo autónomo de Txokirola 50.000, Getxo Kirolakin partekatutako azpiegituretako 50.000, Ursarerako 50.000 euro, ekorketa makina bat zerbitzua indartzeko 120.000, energia eraginkortasuna hobetzeko beste 250 unitate, horrek neguri eta algortari eragingo dio 1.000 euro, kanalizazioak eta linea elektrikoak birgaitzea 50.000, y el programa de corrección de defectos y adecuación a la normativa, eta akatsak zuzentzeko eta segurtasun araudire egokitzeko neurriak 65.000 euro. Eskerrik asko. Muchas gracias. Rodríguez jauna. Guk azaldu nahi dugu zergaitik aztendituko gara batetik, ez dugu katzen hemen aukeatzen diren gauzak egin behar direnik, baina ez dugu lertzen nola egiten diren gauzak. Hemengo hainbat arlo, aceras y otras actuaciones esate baterako, edo argiterian aldaketak egitea, edo obrak egitea, edo kale argi berriak erostea, gauza guzti horiek aurrekontuetan jasota daude eta aurrekontuetan badaukate euren partida. Eta partida horiek oraindik ez dira agortu. Bestalde, eskatu dugu, eta ez dugu jaso, jakin zeintzuk diren konponduko diren kale horiek. Ze askotan esaten diguzue, vamos a arreglar aceras, ¿cuáles? No sabemos, nos pasamos la vida arreglando aceras, no sabemos. Ez dakigu ze espaloi, konpontzen den. Eta esan bezala oso bitxia iruditzen zaigu martxoan kreditu osagarriak onartzen aritzea, aurrekontua oraindik agortu ez dutenean. Eta gero ez dugu hitz egingo aurrekontu likidazioaz. Alderdi Popularraren planigintzari buruzko mozioari buruz ere hitz egin nahi dugu. Beraz, ez dugu ukatuko esan bezala kreditu hauetako batzuk beharrezkoa direla eta beste batzuk bai. Esaten dugu ez gaudela ados forman, eta gero ikusten dugu gobernu taldeari gogoa ematen dionean banan-banan bere izen dituela, kredituak, banan-banan bozkatzeko eta interesatzaionean denak pilatzen dituela, hori dago gure abstentziorako arrazoia. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ocio Andrea. Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Bueno, al inicio del ejercicio... Ekitaldearen hasieran aurrekontu bat izatea beharrezkoa da, trinkoa, ez da? Espazio publikoak hobetzeko eta zerbitzuak, herritarrei eskaintzako zerbitzuak hobetzeko gainera, kreditu gehigarrietara jotzeko aukerak eman dizazkiguke aukera baita ere, balintza osagarriak izateko, ez? Eta kreditu gehigarri hauek, gaur hemen onartu nahi ditugunak, erabiliko ditugu modu estrategikoan, hemen aurreikusi ditugun premia guztiei erantzuten joateko. Ez bakarrik legegintzaldiaren hasieran antzeman genituen premiak, baizik eta pixkanaka antzematen joango garenak. Eta helburua da sortzen diren edo larrialdien aurrean, bide publikoan sortzen diren larrialdien aurrean erantzun alizatea, hori da kreditu gehigarri hauen arrazoia. Pasatuko ginateke, proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea, kontrakoak ez daude, abstentzioak, Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta Partido Popularra, honez beste 36. puntura pasatuko ginateke, kreditu gehigarria onartzeko proposamena, udal eraikinetako zenbait inbertsio finantziatzeko. Batzordaren proposamena hau da. Honesteak gehigarrizko kreditu emateko espedientea
2024 eta guztira da 1.050.000 euro. Udal aurrekontu partida hori lotuta dagoena da. Udal eraikuntzarako zuzenduta gastoa eta dirua ateratzen da diruzaintzako gerakinetik. Uriarte jauna. Alkate, eskerrik asko. Horrekotan egin da moduan, hemen ikusten dela udaltzeango etxeko fatxada, hor handamiak ikusten dira, eta hori konpondu behar da fatxada guzti hori, kaltetuta dago, eta orduan hor dagoen aurrekontua, edo teknikoki ikusi den beharrezkoa den aurrekontua, 500.000 euro da, 500.000 eurokoa da, eta gero kulturetxeak kuidatzen dagoen Bilamonte gelak, hirugarren fasea, eraberritzeko beste 550.000 beharrezkoa direla esan digute teknikoek eta holan proposatzen dugu finantzatzea. Eskerrik asko, norbaitek hitza? Ez? Beraz, bozketara pasatuko gara. Aldeko bozkak, proposamenaren aldeko bozkak, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontrakoak ez daude, abstentzioak Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak ditugu. Eta honez beste, 37. puntura pasatuko ginateke. Kreditu gehigarria onartzeko proposamena, udal sistema informatikoaren ekoizpena eta backup gordetzeko kabinak berritzea. Batzordaren proposamen hau da, honesteak, kreditu gehigarria, hau da 2008ko bosgarrena, eta zenbatekoa 350.000 eurokoa. Da, informatiko arloara zuzenduta, eta dirua ateatzen da diruzaintzako gerakinetik. Uriarte jauna. Katadreak, kreditu gehigarri honen bidez, edo erremanetetik atrako dugun dirua hau finantzatzeko, udal sistema informatikoaren ekoizpena eta backup gordetzeko kabinak berriztea da. Hau da, orain dela 7 urte hori berritu egin zen, eta 7 urte horiek pasata, ematen du bere erabilera agortzear dagoela, edo agortzear arrisku horretan dagoela, eta hori gertatu baino lehenago, hobe da aldatzea eta berriztea, eta hori da gure proposamena. Horretarako berrezkoa den kopurua, kasu honetan, 350.000 eurokoa. Eskerrik asko. Norbaitek hitza? Bareñano jauna. Egun guztioi. Biltegiratze eta backup azpiegitura ezinbestekoa da edozein erakundetan datuen segurtasuna eta erabilgarritasuna bermatzeko. Azpiegitura horren egungo egoera hurrengoa da. Maiatzearen 31an euskarririk gabe geratuko gara. Eta beste aldetik 150.000-tik gorako okupazioa daukala. Hau da, arriskuan jartzen du udala. Eta hau zergaitik. Zeintzuk dira arrisku hauek? Lehenik eta behin, 2 hilabete eskasean euskarririk ez izateak ondoriak izango dituelako. Ez direlako segurtasuna eguneratuko, akatsa zuzenduko edo laguntza teknikoa emango. Hombre, si pagamos por encima de lo que hay que pagar, sí que... Noski, ordaintzen balin badugu ordaindu behar dena baino gehiago, bai emango digutela. 150.000 baino handiagoa izateak eta gora egiteak datuak galtzea eragin dezake. Programak funtzionatzeari ustea eta beraz udala zerbitzurik gabe ustea. Arrisku hori badago horrela biltzea ez da onargarria. Ez dugu ulertzen nola iritsi den egoera horretara. Ulertu dezakegu, hainbestetan salatu dugun kudeak eta ahalmen eskasagatik izango da. Horregaitik eskatzen dugu kabinak ahalik eta lasterren eguneratu eta handitzea eta azpiegitura hori etorkizunean dimentsionatzeko plan bat egitea, udala berriro arriskuan ez jartzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Kanpio Andrea. Eskerrik asko, Alkate Andrea, egun on guztioi. Hau kalendarizatuta zegoen aurten egiteko, nola ez, denbora pasada eta berriztu behar dugu
nola egin dugun alde batetik zerbitzuak aurrekontuan sartun dagon dira, kalendarizatuta dago, badakigu noiz egin behar dugun lana, lasaitasuna herritar guztiontzat, ze hemen ez da kaos bat sortuko. Eta berez egin duguna da, bakarrik inbertzioaren parte hau alde honetatik sartun finantziatzeko, baina besterik ez kalendarizatuta dago, kudeaketa ondo egingo da eta behar dugunean aldatuko dugu. Besterik ez, eskerrik asko. Eskerrik asko, beraz, bozketara pasatuko ginateke. Proposamenaren aldeko bozkak, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra, Eusko Alderdi Jeltzalea eta EH Bildu. Kontrakoak, ez daude, abstentzioak, Elkarrekin Podemos. Eta honez beste, 38. puntura pasatuko ginateke, kreditu gehigarria eta konpromiso kreditua onartzeko proposamena SAP plataforma teknologikoa finantziatzeko. Batzordearen proposamen hau da, honestea gehigarrizko kreditua emateko espedientea 2024ko seikoa zenbatekoa dire 3 milioi euro. Eta dago zuzenduta aplikazio informatikoetarako. Finantziazioa diruzaintzako gerakinetik dator. Uriarte jauna? Andrea, eskerrik asko. Eta bigarren puntua dago, konpromiso kredituari buruzko 2024 bat espedientea onartzea 1.200 eurokoa udalen aurrekontu partida eta urtekoei eragiten dien. Jartzen du 2025, 26 eta 27 urtean zenbat erantziko jako aurrekontu bakoitzari. Horengoen bai. Uriarte jauna. Eskerrik asko, Andrea. Idazkarik nagusia ere, eskerrik asko. Bueno, en este caso voy a intentar... Kasu honetan, simplifikatu egingo dut aldudan guztia azalpena. Espero dut gero... más concreta, pues la pueda... Zinegotziak beste azalpen teknikoago bat emango duela. Helburua da, inbertsio potente bat egitea, 3 milioi eurora iritsiko da urten, eta urrungo urteetan milioi euro erdia. Zer nahi dugu, SAP plataforma instalatu eta garatu batez ere udalak egiten duen kudeaketa ekonomikoari dagokionez. Zentzu horretan, amairako helburua da, herritarrei erraztea harreman guztiak, ez da? Zergarekin zerikusia duten harreman guztiak, baita ere antzeko beste gai batzuk, eta arlo horretan udalarekin dituen harremanak erraztea, akatsak gutxitzea eta efizientzia hobetzea, denbora aurrezteko jendeari, udalari, hau da, azkenean kudeaketaren efizientzia hobetzea, ze oraindik ere badugu hobetzeko tartea. Espero dugu plataforma honekin eta inbertsio honekin, legegintzaldi honen amaieran behintzat, edo lehenago lortuko dugula etekina, inbertsio honen etekina, eta herritarrek beren egunerokoan gozatzea, ez? Errore gutxiago gertatzea udalarekiko harremanean, errazagoa izatea baita ere harreman hori, eta udalak ordu gutxiago eskainu behar izatea, eta ordu horiek aurrez aurreko harretari eskaintzea, da beste gai batzuei. Mila esker. Jauna. Egunon berriro guztioi. Zapera migratzeko proiektua eta eraldaketa digitalerako proiektua funtsezkoak dira udala modernizatzeko. Egungo programen ordez, proiektu berri horiek jartzeak hobekuntza nabarmenak ekarriko dizkie bai udalangilei, bai getxoko herritarrei. Aspaldi egin behar zion informatikako zerbitzuak modernizatzeko prozesu horri, baina aurreko putuan esan bezala udal gobernu hau inertziapean bizi da, beti berandu eta justu aurrera egiten. SAP plataforma finantzatzeko kasuan berandu datoz, oso. Ea lortzen duten gauzak aurrera eramatea. Hala ere, hobe da berandu egitea, inoiz ez egitea baino. Ze gobernu honetekin batek daki. Beraz, esan bezala, bi proiektu horiek oso garrantzitsuak dinenez, hurbiletik jarraituko ditugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Campillo Andrea.
Eskerrik asko alkate andrea, egunon berriro. Oso garrantzitsua denez proiektu hau esan dugunez, orain egin aldugu, ze badaukagu pertsona bat proiektu hau zuzenduko duela, beraz orain da momentua egiteko, eta beste barik esan, guztiekin partekatu dugula proiektu hau, oso garrantzitsua diruditzen zaigulako, baita eraldaketa digitaleko proiektua, eta hau herritarrentzako oso onuragarria izango da, beraz, hau da bidea, eta hemetik eta 3 urtera ikusiko dugu benetan zelako saltu kualitatibo eta kuantitatiboa egin dugun, eta herritarren onurako benetan hau oso ondo etorriko zaie, eta eurengandik egiten dugu proiektu hau. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beraz, bozketara pasatuko ginateke. Proposamenaren aldeko bozkak. Alderdi Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra, Eusko Alderdi Jeltzalea eta EH Bildukoak ditugu. Abstentzioa Elkarrekin Podemos ez dago kontrako bozkarik. Beraz, honez beste, 39. puntura pasatuko ginateke, kreditu gehigarria onartzeko proposamena Getxo Kirolaken inbertsioak finantziatzeko udalerrian kirol nautikoekin zerikusia duten jardueretarako. Batzordearen proposamena hau da. Honestea, gigarrizko kreditua emateko espedientea, aurtengo 7. guztira 10.040.000 euro Getxo Kirolari zuzenduta eta finanziazioa diruzaintzako gerakinetik ateatzen da. Uriarte jauna? Bai, alkate Andrea, eskerrik asko. Kasuretan, Getxo Kirolaken inbertsioak finantzatzeko zehaztu den moduan, udalerrian kirol nautikoekin zerikusia duten jardueretakoa da, 140.000 euro. Aipatunen komisioan, egia esan azken urteotan hau ezoizko moduan ekartzen da oso bilkura honetara objektiboen finantzazioa lortzeko, konpromisoa da datorren urtean sartzea aurrekontuan zuzenean, argi dago ohikoa izango dela, ezoikoa urtero egingo dela, eta edo behintzat hori izaten dugut Getxo Kiroletik, hasi que ohikoa izango denez, aurrengo urtetik aurrera aurrekoetan sartuko dugu zuzenean, eta hori da konpromisoa. Eskerrik asko, norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Beraz, bozketara pasatuko gara, proposamenaren aldeko bozka. Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontrakoak, ez daude, abstentzioak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak ditugu. Eta honez beste 40. puntura pasatuko ginateke, kreditu gehigarria onesteko proposamena Euskara eta Euskal Kultura sustatzeko bilaldia elkartearen aldeko diru laguntza izenduna emateko. Batzordearen proposamen hau da, honesteak gehigarrizko kreditu emateko espedientea 2024ko 8koa, 30.000 euro ibilaldiari zuzenduta eta finantzazioa da diruzaintzako gerakinetik etarako dena. Uriarte jauna? Akatadrea, guztiok ondo dakigu, ibilaldia datorla aurten Getxora, eta udaletxeak lagunduko dago hainbat ekitaldietan, eta horren barruan bata izango da diru ipintzea. Ibilaldia elkarteari emonez, 30.000 euro. Hau da proposamena, eta oso kultura honetan ekartzen dugu. Norbait egitza? Ez, beraz, bozketara pasatuko ginateke. Proposamenaren aldeko bozkak. PSE Euskadiko Ezkerra, Eusko Alderdi Jeltzalea eta EH Bildukoak ditugu. Kontrakoak, ez daude, abstentzioak, Elkarrekin Podemos eta Partido Popularrakoak dira. Honez beste 41. puntura pasatuko ginateke, kreditu gehigarria honesteko proposamen... 2024ko apirilaren 21ko Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeetarako hauteskunde mailetako kideak izendatzeko zozketa berresteko proposamena.
Batzordearen proposamena hau da, 2008ko martxoaren 13ko 2008ko alkatzea presidenteko dekretua, 2008ko aprilaren 21ko Eusko Legebiltzarrerako hauteskunde mailak osatzeko zozketari buruzkoa berrestea eta horren berri izatea. Hurrengo Eusko Legebiltzarreko hauteskunde mailetako kideak aukeratzeko 2008 martxoaren 21 egindako zozketa emaitzaren jakitun gelditzea espedientearen agiri diren bezala. Norbaitek hitza hartu nahi du? Beraz, bozketara pasatuko gara, 41. puntuaren aldeko bozkak. Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra, Eusko Alderdi Jeltzalea, EH Bildu. Kontrakoak? Abstentzioak? Garren puntua, beraz. Udalaren ondasun eta eskubideen 2023ko abenduaren 31ko inbentarioaren zuzendaketaren proposamena. Batzordearen proposamena hau da, Getxoko udalaren 2023ko abenduaren 31ko udal inbentarioa honestea erantzitakoan azaltzen diren baldintzetan. Laburpen kuadrea erazten jatzue. Bigarrena, Estatuko administrazioari eta Bizkaiko Foru Aldundiari erabaki honen eta honetzi den inbentarioen berri ematea. Hirugarrena, alkatetza udalburutzari ahalmena ematea erabaki hau betetzeko behar diren xedapen guztiak eman ditzan. Norbaitek hitza? Ez, beraz, proposamenaren bozketara pasatuko ginateke, aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzaleak. Kontrakoak, ez daude, abstentzioak, EH Bildu, Elkarrekin Podemos eta Partido Popularra. Eta honekin batera 43. puntura pasatuko ginateke, bozeramaileen batzordeak 2024ko martxoaren 6an emakumeen nazioarteko egunari buruz onartutako adierazpen instituzionalaren berri ematea. Getxoko udaleko bozeramaileen batzordearen adierazpena hau batez onartu zen. Emakume nazioarteko egun honetan bidezkoa da gure gizarteak historian zehar eraldaketa feministak eragin dituzten emakumeen belaunaldiekiko zorra aitortzea, bai genero agindu eta genero estereotipoen aurkako erresistentzietan, bai mugimendu feministaren borroka kolektiboetan. Sistema patriarkalak emakumeen ideiak ikusi ezin bihurtu ditu eta haien aktivismo politiko eta soziala ukatu ditu. Beraien aldarrikapenak isilaraziz eta komunitateen aldeko lorpenen evidentziak ezabatuz. Gainera, sistematikoki eskutatu dira jatorri eta tradizio kultural desberdinetako emakume arraziala lasatuen lesbianen diversitate funtzionala duten emakumeen eta adineko emakumeen ekarpenak. Zehazki, arreta jartzen dugu adineko emakumeen egungo belaunaldian sistematikoki estereotipatuta eta diskriminatua den belaunaldi horretan, sozialki garrantzirik gabekoa bihurtu duten horretan. Gainera, ikusezintasun hori ahulezia handiagoko egoerak eskutatzen ari da. Hala nola, prekarietatea eta pobretzea, nahi ez den bakardadea, osasun arazoa eta indarkeria matxista motak. Emakumeen ahalduntze prozesuak tradizio teoriko, politiko eta filosofiko feminista baten oinordekotzat hartzea eskatzen du. Horregaitik, adineko emakumeek dituzten jakinduriak eta errealitatearen ikuspegi kritikoa balioestea lagungarria da memoria historikoa berreskuratzeko eta erreparatzeko. Jarduera horrek aukera ematen digu gure aurreko emakumeak ezagutzeko eta iragana, oraina eta etorkizuna lotuko dituen belaunaldien arteko transmisioa bermatzeko. Martxoaren 8an, emakumeen nazioarteko eguna dela eta erakunde ezberdinek eskura ditugun estrategia eta mekanismo guztiak sustatu behar ditugu. Genealogia feminista ikusarazteko eta emakumekin historian izandako ahazturak konpontzeko.
Udalok herrigandik hurbilen dauden erakundeak garenez, aukera eta ardura dugu toki eremuan emakumeen belaunaldien historia berreskuratzeko eta emakumeek eta borroka feministek udalerrian bizitzari eman dioten balioa aitortzeko. Adineko emakumeen egungo belaunalditik hasita, beraz Getxoko udalak konpromiso hauek hartzen ditu. Emakumeen memoria historikoa aitortu eta berreskuratuko duten proiektuak garatzea. Genealogia sortzeko hurbileko erreferentetatik hasi eta tokiko bizitzan eragina izan duten talde feministetaraino. Une historiko bakoitzean tradizio eta ingurune kultural guztietan sistemarekiko erresistentzia eta erantzun artikulatu duten mugimendua feministak aintzatezten laguntzea. Ezagutzeak eta esperientziak trukatzeko belaunaldien arteko topaketa eta elkarrizketa gunea sustatzea eta babestea. Alduntze feministarako eta adin eta baldintza desberdinetako emakumeen aliantzarako guneak izan daiteze. Emakumeen ikusgarritasun soziala sustatzea ikuspegi interseksionalaz bereziki, adineko emakumena bere aniztasun osoan, eta emakumeen zahartzorari buruz gizartean nagusi den irudia eraldatuz adinean eta estereotipotan oinarrituta. Adineko emakumeek esparru publikoan dituzten esperientzietan eta harreman eta partailetza moduetan arreta berezia jarriko duten proiektua bultzatzea haien aniztasun osoan. Errenta bazional dituzten adineko emakumei, bereziki alargunei, ahalduntze ekonomikoa bermatuko dieten diru sarreren eta pentsioen eskaera babestea, eskumena duten erakundeen aurrean eta konpentsazio neurriak aztertu eta artikulatzea. Udal eskumeneko laguntza eta zaintza zerbitzu publikoak indartzea beren herrietan adineko emakumei autonomia eta aktivismoa mantentzea ahalbidetzeko beraiek adierazitako beharrak eta lehentasunak entzuten jarraituz zerbitzu publikoak hobetzeko. Adineko emakumeen aurkako indarkeria matxistaren eragina eta hura gauzatzeko moduak ikertzea eta horietan sakontzea emakume horien errealitatera eta beharretara egokitutako erantzunak artikulatzeko. Berdinzarea sarearen bidez, eudelen eta emakunderen laguntzarekin udalerriak emakumeen tokiko memoria berreskuratzeko abian jartzen ari diren ekimenak ezagutaraztea eta ikusaraztea. Horregaitik guztiagaitik, herritar guztiak animatzen ditugu, martxoaren 8ko mugimendu feministen deialdetan parte hartzera emakumeen berdintasuna eta eskubideak aldarrikatzeko. Barkatu, horre errata txiki bat egon da, esan duzu hau batez onartua izan zela adierazpena eta EH Bildu abstenitu egin zen, orduan hori zuzendu beharreko errata da. Bale? Hau esan, ostean norbaitek hitza hartu nahi du, Benito jauna. Asko, alkate Andrea. Bien, como se ha dicho, para este 8 de marzo... Esan bezala, martxoaren 8 honetarako adierazpen instituzionala plazaratu dugu, gehiengo osoz, oso positiboa da, baina aukera hau aprobetxatu nahi dut, nire taldetik bere garaian egindako zenbait proposamen zehatzen berri emateko. Badago proposamen bat, zaintza sistemari buruzkoa. Mugimendu feministatik beti aldarrikatu izan den zerbait da, beti aldarrikatu izan dute zaintza sistema publikoa nahi dutela, emakume guztien eta pertsona guztien eskubideak errespetatzen dituena, baina azaroaren 23an zaintzarloan ateratako adierazpenetik haratako gehiago errepikatu izan den zerbait da. Adineko emakumeen inguruan aritu gara eta horretaz gain zaintzarloaz. Eta, aukera gokia litzateke hau, aldarrikapen guztiak bateratzeko. Izan ere, agenda instituzionala eta soziala, aurten ez dira baterazinak, zaila gaitezke zentzu horretan, gu proposamen bat egin genuen, puntu bat gehitzekoa, zaintza
sistema egokia izan eta zaintzaile guztien lana aitortze alburu izango zuena eta kontziliazioaren alde egingo zuena. Eta bueno, antzeko idazketa zeukan punto bat espero genuen gutxienez eta aukera galdu da. Aukera ez da aprobetxatu. Ez da kointzidentziarako aukera hau aprobetxatu agendetan. Adierazpen instituzionalean mugimendu feministak zaintza sistemaren inguruan aldarrikatutakoa txertatzeko. Eta horrela, udalaren adierazpen instituzionalean ere islatzeko instituzioak arduratu behar direla zaintza lanez. Negozio esfera bat izan ez dadin. Eta eskubide kontua izan dadin guztiontzat. Hala ere, esandako gora bera adierazpen instituzionala gehiengo oso onetsi zen, eta gure proposamenak txertatu izango balira, hobe izango zitekeen, onartzen dut, proposamen haue beste adierazpen batzuetarako aurkeztu ditugula eta onetsi direla, beraz, esfortzua eta borondatea egin behar da, ekarpenak barne hartzeko, eta esan beharra dugu adierazpen instituzionala funtsan ona dela, eta horregatik gehiengo osoz babestu da. Eta ezerrez osoko bilkura eta herritarrak animatu nahi ditut, aldarrikapen honetan parte hartzen jarraitzera. Berdintasun eskubideen alde. Eskerrik asko, beste norbaitek? Bai, Larrakoetxea Andrea. Bai, egunon eskerrik asko. Esan bezala gu adierazpen honetan abstenitu egin ginen, eta horregatik puntu honetan hitza hartu nahi genuen apurtxo bate azaltzeko zeintzuk izan ziren arrazoiak. Naiz eta adierazpen honetan azkenean jaso izan den urte luzez borrokatu ostean, mugimendu feministak egiten dituen deialdietara, deialdia egitea herritarrei, bertan parte hartzeko. Baina, abstenitzearen arrazoia oso argia da, eta aipatu da, azaroaren 30ean greba feminista orokorra egin zen Euskal Herrian, zaintza sistema publiko eta komunitario bat aldarrikatzeko, eta ordutik mugimendu feministak eta hainbat eragilek instituzioak zuzenean interpelatu egin dituzte. Zaintzaren berregituraketan bestelako norabide bat hartu dadin, zaintzarekin negozioa egiteari usteko eta pertsona guztiok zaintza bermatuta eukitzeko. Honakoa ez da aldarrikapen berria, baina azaroaren 30etik lehen lerroan jarraitu duen aldarria izan da, baita martxoaren 8ean ere. Euskal Herriko mugimendu feministak eta hainbat plataforma eta eragilek zaintzaren aldarria erabili zuten borroka egun honetarako, eta horregatik guk instituzio bezala ezinbestean herriaren aldarrikapenei lotuta joan behar dugula uste dugu. Eta adierazpen honetan, esen jasotzen honen inguruko aipamenik. Beraz, arrazoia hori bera izan da, ez da testuarekin batez gatozenik, ez da testuaren edukia ez dugula ondo ikusten, baizik eta uste dugula orain tokatzen zaigula beste diskurtso batzuk zabaltzea, herriari entzutea, eta nolabait herritarren eskutik joatea. Beste norbaitek? Eguren Andrea. Eskerrik asko alkate Andrea. Egun on guztioi. Su eta sarro. Su eta sarro es el lema de Emakunde para este 8 de marzo. Y al hilo de la declaración queremos insistir. Eta esan nahi dugu harro gaudela bai. Gure aurretik izan ditugun emakumez. Amamez, amez, izebez, lagunez, aizpez. Guztion berdintasunen alde egindako lana sarro. Emakume aldunduak izan ziren. Eta behar bada izenik ezin zaie jarri. Baina emakumeen eskubideak tinko defendatu zituzten hainbat arlotatik. Solidaritatez eta beste emakume batzuei babesa emanez. Ahalduntzen lagunduz. Eta voluntariotzak eginez askotariko elkartetan, edo militantzeatik.
Askotariko moduak izan dituzte feminista izateko, nola nahi ere harro gaude egin duten lanaz. Eta lan horik gabe gaur ez ginateke bidearen puntu honetan egongo berdintasun arloan. Kontziente gara, oraindik asko dugula egiteko, eta lekuko hartu diegu, konprometitu gara, aurrera egiten jarraitzeko berdintasunaren alde, benetako berdintasuna lortzeko. Horretan ari gara. Eta nola ez, zuei mila esker denagaitik. Eskerrik asko. Beraz. 54 puntura pasatuko gara. 7/88/2024 zenbakidun dekretuaren berri ematea, udalaren 2023ko aurrekontu orokorraren likidazioa onesteari buruzkoa. Batzordearen proposamen hau da, 798/2024 zenbakidun dekretuaren jakitun geratzea. Eta hau, dekretu hau da aurrekontu orokorraren likidazioari buruzkoa. Norbaitek hitza? Ez, beraz 55. puntura pasatuko ginateke, kreditu transferentzien bidez egindako aurrekontu aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Norbaitek hitza? Idazkari jauna irakurriko duzu? Bai, batzordearen proposamen hau da. Kreditu transferentzien erabilaren bidezko aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzi eskuordearen ebazpen hauekin jakitun geratzea. 888/2024, 30.000 euroko zenbatekoarekin, kreditu transferentzia egiturazko elementu modernoak desmuntatzea San Nikolas kaleko 23an. Eta bigarrena, 1299/2024 zenbakidukin ebazpena 35.000 euroko zenbatekoarekin, udal sistema informatikoaren ekoizpena eta backup gordetzeko kabinak berritzea. Norbaitek hitza? Ez, beraz mozioen atalera pasatuko ginateke, 56. puntua. Popular Udal taldearen mozioa kontratazioaren urteko plana. Zorrilla Lekerika jauna, zeurea txanda. Eskerrik asko alkate Andrea. Bueno, irakurriko dut mozioa. Sektore publikoko kontratuei buruzko azaroaren 8/9/2017 legeak Europako Parlamentuaren eta Kontseiluaren 2014ko otsailaren 26ko 2014-23 EB eta 2014-24 EB zuzentarauen transposizioa egiten duenak Espainiako ordenamendu juridikora, atarikoan ezartzen du legearen helburua direla kontratazio publikoan gardentasun handiagoa eta kalitate prezio erlazio bea lortzea. Halaber, legearen 28,4 artikuluan ezarritakoaren arabera, sektore publikoko erakunde kontratazio publikoaren jarduera programatuko dute eta aurrekontu ekitaldi batean edo urtean hitzeko aldietan garatuko dute kontratazioari buruzko beren planaren bidez. Zeinetan gutxienez erregulazio harmonizatuko kontratuak agertuko baitira. Hori guztia dela eta hobeto planifikatze aldera komeni da Getxoko udalak kontratazioaren urteko plana egitea. Non urtean aurreikusitako kontratu guztia jasoko baitira. Kontratu txikiak eta oinarritutako kontratuak salbu. Plan horretan bestak beste honako hauek jasoko dira. Kontratu mota, horren helburua, balio zenbatetzia, loterikote dagoen, lizitaziorako aurreikusitako hiruhilekoa, iraupena eta luzapenak. Halakorik balego. Kontratazioaren urteko plana tresna erabilgarria izango litzateke bereziki enpresa eta autonomoentzat udalaren kontratazio eta kontratatzeko beharrak aurretiaz ezagutzea ahalbidetuko lukeelako. Azaldutako guztiagatik Popular Udal taldeak honako erabaki proposamen hau aurkezten du. Lehenengoa, Getxoko udala kontratazioaren urteko plana egin eta jendaurrean erakustea, eta bigarrena, mozio honen berri ematea udal komunikabidetan. Defentsara pasako zara? Bueno, mozioaren testua haize argia dela uste dugu, eta ez da askoz gehiago esan behar. Testuan esan bezala, sektore publikoko kontratuen legeak helburu du kontratazio publikoan gardentasun handiagoa lortzea eta
kalitatearen eta prezioaren arteko lotura hobea lortzea. Bestalde, que desarrollará en un ejercicio presupuestario o periodos plurianuales. beste hainbat gauza kontutan hartzeko esaten dugu. Eta kontratazio planean agertzen nahi dugu beste kontratu asko erregulazio harmonizatuaren pean daudenak. Eta horregaitik udal talde popularretik eskatzen dugu plan bat behar dugula. Egutegi arautzaile bat barne, baina hori tokiko gobernu batzarrak onetsi behar du, eta urteko kontratazio plana bete egin behar da, eta ez araudiaren egutegiarekin gertatu den bezala. Udal gobernuak tokiko gobernu batzarrean, 2022ko azaroan, esan zuen 2023an aldatuko zuela, jabari publikoaren okupazioagatiko tasa, ez dut egin, hirigintzako lizentzien ordenantza ez da ere, eta kirol instalazio municipalak erabiltzeko ordenantza ez da ere. Urteko kontratazio planean islatuta egongo lirateke besteak beste, kontratuaren sedea, gutxi goraberako balioa, loteak, verifikazio hiruilekoa, CPV kodea, kontratuaren iraupena, eta luzapenik egon daiteken edo ez plan honekin, ondo kontrolatuz gero, jarraipena eginez gero, ekidingo genuke udal gobernuak behin eta berriro osoko bilkurara eraman berrizatea fakturak ordaintzeko proposamena. Enpresek kontratu bat indarran egon gabe zerbitzu eman izanagatik. Eta zergatik ez dago kontraturik? Basuen desidiagatik, ez direlako epeak bete lizitazio berriekin bestalde, eta horregatik eskatzen dugu jendartean ezagutzera emateko, tresna hau erabilgarria da, batez ere enpresentzat, etentzat eta autonomoentzat, izan ere tresna honi esker, aurretiaz jakin dezakete zein programazio eta beharrizan kontraktual izango dituen udalak. Kasu askotan, gainera, eskaintzak, zehaztasun handiagoz prestatu ahalko dira. Proposamen honek balio du udal gardentasuna sustatzeko, lehia hobetzeko eta kontrol hobea egiteko kontratazio espedientetan. Era berean, tresna honi esker, plangintza egokia egin daiteke kontratuen arloan eta denbora zibil gaitezke epeak errespetatu eta korrika ez zibili. Gainera, behar izan komunen berri eman halko da garaiz programazio egokia egiteko lizitazio arloan. Gardentasunaz eta lizitazio ez ari garen honetan eskatzen diogu udal gobernu taldeari, mozioan agertzen ez bada ere, hobekuntzak egin ditzala kontratatzailearen profilean, udalaren webgunean. Izan ere, ez da bat ere operatiboa nolabait esaterren. Horregatik guztiagatik eskatzen diogu publikoan ezagutzera emateko, urteko kontratazio plana egin eta publiko egiteko eta bertan sartzeko ekitaldi bakoitzerako plana, kontratu txikiak eta kontratu oinarrituak salbu. Horregatik guztiagatik aurkeztu dugu mozio hau, aldeko boto eskatzen dizuegu eta gobernu taldeak aintzat hartu dezala mozioan eskatutako. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Benito jauna. Mozioan esan den bezala, sektore publikoko kontratuen legeak, 28 artikuluan ezartzen du administrazio publikoek kontratazio plana ezagutzera emango dutela jendaurrean argitaratuta. Kontu hau, gero, zehaztasun handiago azaltzen da, 134. Artikuluan eta bertan nolabait arautu egiten da. Eta kontu zehatzagoak agertzen dira. Non argitaratu behar den, nola, egia da, 104 artikulu o 134 artikulu honetan, jada aipatzen dela aukera hau. Eta zer esan horren inguruan? Interpreta dezakegu obligazio hau ez dela irmoa. Administrazio urtero onetsi beharreko plana bezala. Kasu horretan esan behar dugu lege honek zehetasunez erregulatzen duela fase oro, baina aldez aurreko faseak ez dira garrantzia txikiagokoak. Beraz, aukera modura planteatzen dugu. Praktika hau egitea proposatzen du legeak berak. Oso onuragarria delako.
Plangintza hau egitea gardentasun jardun bat da, eta positiboa da jada Alderdi Popularrak mozioak esan bezala, erraztu egiten duelako ETEek edo tokiko enprese kontratazio publikora duten sarbidea. Baina beste onura batzuk ere dakartza kudeaketa eraginkorragoa egiten baita kontratazio publikoan eta nola ez, gardentasun handiagoa bermatzen da. Horregatik guztiagatik, mozio eta proposamen hau ondo iruditzen zaigu, oso tresna erabilgarria iruditzen zaigu, informatiboa da eta ez loteslea, eta beraz ez lioke udal gobernuari, kudaketa gaitasunik kenduko, eta zer gehiago. Esan nahi dut, ezat irudien arren, lan hau erraz egin daitekela. Izan ere, ekitaldi handieran aurrekontua lantzen ari garen erako jada badakigu zein kontratu lizitatuko diren. Handienak berezike. Kontratazio plan honetan jada gertzen direnak. Baina, kontratu txikiak ere sartu beharko lirateke, kontratu txiki asko daudelako tarte honetan sar daitezkenak. Lehen esandako guztiagatik, kudeak eta hobea egiteko, gardentasun hobea izateko. Beraz horregaitik guztiagatik aldeko boto emango dugu. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Egia da sektore publikoko kontratuak behartu egitzen gaituela, kontratazio publikoa programatzera eta informazio izapidea ematera, ez da? Kontratu harmonizatuentzat. Zentzu horretan, udalak baditu kudeak eta tresnak, eta horrela alerten bitartez ohartarazi dezake, horrela denborarekin landu alizateko pleguak, eta udalak baita ere kontratatzailearen profilean jartzen du beharrezko informazioa eta gauza bera egiten du erregulazio harmonizatuko kontratuarekin. Hala ere, gaur egun ez dago ondo programatuta eta araudiak esaten duen bezala jasota. Badakigu udalak edo dagokion departamentuak nahi du dituela gauzak urteko plangintza bat egin kontratazioentzat eta beste udal arloak beharko dituela horretarako. Ulertzen dugu planteatzen den proposamen edo plangintza horrek hobetu egiten duela kudeaketa guztia, ze kontratazio arloa ari baita horretan lanean. Mila esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Rodríguez jauna. Guk egizateko babestuko dugu Alderdi Popularraren proposamena, erabat egokiek iruditzen zaigulako gainera, hilabete honetan batzordean eta oraintxe bertan plenoan ikusi ditugu planifikazio faltak zer dakarren, eta gardentasunaz aparte eta gardentasuna oso garrantzitsua da, edo legearen zorroztasunaz aparte uste dugu kontratazio plangintzak egitea badela kudeaketarako tresna bat, eraginkortasunerako tresna bat, eta diru aurrezteko tresna bat. Eta horregatik oso garrantzitsua da. Gaur egun, orain Alderdi Sozialistako kideak esan duenaren kontra, zu kontratu gien profilean sartzen baldin bazara, eskerrean dagoen pestaina batean, datozen lizitazio horretan, utxik dago. Horrez dago lizitaziorik. Soilik iragartzen dira kontratu gien profilean, publikatzen diren lizitazioak, baina ez egongo direnak. Hori utxik dago, beraz, hori ez da betetzen. Y decíamos que nos parece una... Eta oso mozio egokia iruditzen zaigu lurralde batzordetik, joan den astean ikusi genuen zer gertatzen den plangintza faltagoenean. Badakigu LED farolak behar direla, eta esango duzute ze astuna, ez da, LED farolekin 250, kontratuan aurre ikusitako 250 farolak erosi beharrean, edo erosi dugu bat, gero erosi ditugu bi, gero beste 45 erosiko ditugu, gero beste 25. Orduan, guk nahi dugu aberastasun, esango dute, nahi dugu aberastasuna banatu, ez? Leku askotan nahi dugu utzi dirua, baina ez da hori. Danak bat kenduta enpresa berari
erori zaio eta esan ziguten beraiek fabrikatzen zituztela, baina ez bainatzaileak soili dira. Beraz, plangintzarekin hori saiestu egingo genuke eta saiestuko genuke baita ere kanalizazio, elektrizazio kontratu guztiak, gutxieneko kontratuaren minimoa nor egotea, ez da? Hor muga-mugan 38.000, 39.000, eta denak enpresa berari berera joatea, ez? Plangintzak horri saiesten ere lagunduko ligutke. Eta gero, eskatu dudanean, zergatik ari diren kreditu gehigarriak egiten, eta erantzuna bazpa ere, 4 milioi eta piko euro zeuden aurre ikusita, ez? Eta aurrekontu aldaketarekin beste 10 milioi batu zitzaizkion. Eta ez dira gastatu 2023an 9.557.000 euro. Hori plangintza falta da. Eta izugarrizko plangintza falta gainera. Proposamena oso egokia ikusten dugu. Egokia eta beharrezkoa. Eta horregatik babestuko dugu. Eskerrik asko. Uriarte Andrea. Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Egun ondan hori. Oraingo honetan esan beharrekoa daukagu plan honen hastapenetan gagozala. Plan honen edukiak lantzen, dagoeneko indarrean dagozan kontratuak aztertzen, zenbateko luzera dukien, prorrogak eta bar. Plan honek jasoko dagoen informazioa zehazten, planaren egitura diseinatzen. Gero, udako arloek, euren informazioa bialdu deizkuen, aldez aurretik indarrean dagozan kontratuak, barriren bat badaukie, inkorporatu izateko plan honetan. Egia da, la ley de contratación en su artículo 28.4 dice las... Kontratazio publikoen legeak dio, jarduera publikoa programatuko dela, eta hor plan hori, kontratazio plan hori aldez aurretik ezagutaraziko dutela, informazio baten bitartez, eta hori jasotzen da 134. artikuluan behintzat, araudi harmonizatu batenpean dauden batean. Ez du esaten edukirik, ez eperik, ez dio, hori baino gehiago ez dio. Esaten duen gauza bakarra, esaten du erregulazio harmonizatuaren pean dauden kontratuak jaso behar dituela. Hau da, sara kontratu deritzegun horiek. Eta badauzkagu eta oso potoloa gainera. Baina hori ez da kontratuen volumenik handiena, ez da udal honen volumenik handiena. Horregatik ari gara egiten aldez aurreko lan hori, euskeraz esan dudana. Barik be, badaukagu, laster publikatuta aukitea, espero dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Hitza, Zurrialekirik jauna. Sí, gracias. Eskerrik asko alkate Andrea, oso labur. Lehenik eta behin eskerrik asko udal taldeei, edo gure mozioa abestuko duten udal taldeei eskerrak, eman nahi dizkiet. Gobernu taldeak esaten digun bakoitzan lanean ari direla, egia esan uste dut lantzen ari diren lote hori udala baino handiagoa dela, baina legea 2017 urtekoa da, azaroaren 8koa. Beraz, 2018tik aurrera eukiko lituzke eraginak, 2023an gaude, 6 urte hauetan ez da ezer egin urteko kontratazio plan bat lantzeko. Gitxo Kirolakeko kudeaketa batzordean faktura bat onartu behar izan zuten zergatik, etzegoelako kontraturik, etzegoelako ezer. Zer nahi genuen egingu mozio honekin, eta ikusten dut babesa izan duela gainera, hemen pleno honetan dauden gehienek babestu dutela. Zer da, errastasunak ematea enpresei batez ere, eteak eta mikroeteak, ze askotan, ez dute gaitasun ez teknikoa baitzik eta giza gaitasuna, baina gardentasuna handiagoa izan dadin eta enpresentzat errazagoa izan dadin aurre ikuspen bat izatea, ez? Eskerrak eman mozioa onartuko delako eta baita ere eskertuko dugu eta benetan bihotz-bihotzez mozioak eskatzen duena egiten denean, benetan betetzen denean. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Norbaitek? Beraz, bozketara pasatuko Benito jauna. Beste gauza bat erantzi nahi nuen, esaten da udal gobernuari dela honetan lanean, ez da? Lan honetan buru larriari dela, posten hau entzuteak.
Eta esan nahi dutala ere, interesgarria litzatekela eta egingarria baita ere beste administrazio batzuek egiten duelako, ez bakarrik sartzea hor kontratu handiak, edo erregulazio harmonizatupean dauderak, baizik eta guztiak, ezagun diren kontratu guztiak hor sartzea plangintza horretan, kanpainak, ekitaldiak, ez, askotan horiek kontratu txikien mende daude, eta jakiten da, ez, legegintzaldia baino lago, horien berri izaten da, nik uste dut kontratu txiki horiek, ere askotan sartu ahalko liratekeela, hor, zegertaliteke beste enpresa batzuek ere, eskaintza bat bidalina izatea, udalari eta bere zerbitzuak emana izatea, eta horrela beste aukera batzuk ezagutuko genituzke. Eta berez, aurtengo aurrekontuetan, udalaren urteko kontratazioa berrikusteko, nire ustez gauza bitxi bat egin zen, eta izan zen, kontratu txiki guztiei esleitutako zenbatekoa murriztea, horiek berrikusteko. Zenbat igo zen ordainketa globaleko kreditua, murrizketa horien guztien batura. Hori arraroa da. Plana hau, urteko kontratazio plana, gaur proposatzen dena hau, askoz ere logikoagoa, gardenagoa eta eraginkorragoa iruditzen zait, ez? Horrela kontratazioa hobeto berrikusten delako, besterik ez. Eskerrik asko, beraz bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta Partido Popularra. Kontrakoak ez daude, eta abstentzioak PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honez beste, 57. puntura pasatuko ginateke. EH Bildu taldearen mozioa, Palestinarekin elkartasuna adieraztea. Zelai Andrea. Eskerrik asko, egunon guztioi. 5 hilabete igaro ondoren, Israelek Gazako eta Zisjordianako auzoetan, eskoletan, errefuxiatu guneetan, ospitaleetan, unibertsitateetan eta ambulantzietan bombardaketak eta limitirik gabeko masakreak egiten jarraitzen du. Aldi horretan, nazioarteko zigor auzitegiko fiskalak gerra krimenengatik ikerketa abiatu zituen. Eta giza eskubideen aldeko erakundeek eta nazio batuetako agentziek premiazkoa dute nazioarteko komunitateak premiazko neurriak hartzea sarraski hori geldiarazteko. Horri dagokienez, abenduaren 29an, Hegoafrikak Israel genozidioagatik salatu zuen nazioarteko justizia gortean. Hilabete beranduago, auzitegi berak ebatzia eman eta Israeli genozidioa saihesteko agindu zion, eta ebatze honetan aitortu zen gertatzen ari dena herri palestinarraren aurkako genozidioa dela. Era berean eta geroago, Amnistia Internazionalak dio Israelek ez duela betetzen genozidioa saihesteko agintzen duen nazioarteko gortearen epaia. Gazara laguntza humanitario egokia iristen usten ez duelako. 2023ko urriaren 7tik 2024ko martxoaren 4 bitartean bakarrik 30.500 pertsona baino gehiago hil dituzte Gazan. Horien artean 13.200 haur gutxienez. Save the Childrenek esalatu duenez, aurren heriotza gehiago izan dira Gazako zerrendan azken hilabeteotan 2019tik munduko gatazka guztietan baino. Erakunde horren arabera, haur bat 10 minutura hiltzen da Gazan. Genozidio delitua prebenitzeko eta zigortzeko konbentzioaren lehenengo artikuluak, Espainiako estatua sinatzaile duenak, estatuak behartzen ditu gizarteriaren aurkako mota horretako krimenak prebenitzeko eta zigortzeko neurriak hartzera. Gogora dezagun, gainera, genozidio hori herri palestinar baten aurka egiten dela. Amnesty Internationalek eta Human Rights Watchek salatzen duten bezala, hamarkadak daramatzan herri palestinar baten aurka. Armak enbargatzea ezinbesteko urratsa da norabide horretan, eta betebehar morala ez ezik legezkoa ere bada, Espainiako esparru juridikoan jasotzen den bezala. Izan ere, debekatu egiten da armak saltzea gatazkan dauden herrialdeei
eta giza eskubideen urraketa handiak dituzten herrialdeei. Hauek dira arauak. Lehenengo. 5.3.2.007 legea, abenduaren 28koa, defentsarako eta erabilera bikoitzeko materialaren kanpo merkataritzaren kontrolari buruzkoa. Bigarrena, armen merkataritzari buruzko tratatua, Espainiak 2014ko martxoaren 17an berretzia. Hirugarrena, 2008ko jarrera bateratua, 954 aspe, 2008ko abenduaren 8koa, teknologia eta ekipo militarren esportazioa kontrolatzeko arau komunak zehazten dituena. Aurretik ere, antzeko erabakiak hartu izan ditu Espainiako gobernuak. Hala nola, Libian 2011an armen salmenta etetea, PSOE agintean zela, edo istiluen aurkako materialaren salmenta Venezuelan. 2014ko abuztuan Israeli armak saltzeko aldi baterako etenaldiaren aurrekaria ere badugu. Data horretan, Mariano Rajoy presidente zela, Israelek 2205 pertsona palestinar erail zituen Gazan. Horietatik 538 haurrak. Garai hartan, arma enbargoa justifikatuta bazegoen, gaur egun ezinbestekoa da. Garrantzitsua da, arma enbargoa bi norabideetan ulertzea. Hau da, Israeli armamentua eta segurtasun teknologia saltzea eta erostea debekatu behar zaio. Espainiak saltzen dituenak baino askoz arma gehiago erosten dizkio Israeli. Israelek Palestina erabiltzen du, batez ere Gazako zerrenda esperimentazio eremu gisa arma berriak eta errepresio metodoak probatzeko, eta gero esportatu egiten ditu, munduko biztanleria zibilaren aurka erabiltzeko. Produktu horiek borrokan frogatuta gisa iragartzen dira, eta hori balio erantzi bat bihurtu da segurtasunaren eta nazioarteko defentsaren merkatuan. Israelek sustatzen duen marka borrokan probatua da, eta Palestinako populazio zibilari buruz probatu diren produktuei egiten die referentzia. Genozidio batek kontuak eman beharko dituzke, eta ez etekin ekonomikoak. Espainiako estatuko gobernuek ez ezik, Eusko Jaurlaritzak, Nafarroako gobernuak eta tokiko administrazioek ere modu osoan bakea mantentzen eta giza eskubideak errespetatzen laguntzeko erantzunkizuna eta bete beharra dute. Eta horretarako, Israelek Palestinako herriaren aurka egiten dituen krimen sistematikoen aurrean duen zigorgabetasuna amaitu behar da. Giza eskubideak betetzen direla ziurtatzea administrazioaren maila guztietara hedatzen den bete beharra da. Hala nola, Israelgo enpresa konplizeetan inbertsio publikoa kontrolatzea. Egia da, estatuetako eta lurraldeetako gobernuak zeregin garrantzitsua dutela giza eskubideen sustapenean eta babesean. Baina tokiko gobernuek abanguardian egon behar dute eta pertsona guztientzako giza eskubideen errespetua bermatu behar dute. Horregatik, guztiagatik, Getzoko osoko bilkurak erabaki du. Bat, Palestinan berehalako su-etena eskatzea eta gobernuari eskatzea Gazako zerrendan laguntza humanitarioa sartu eta emango dela ziurtatzea, beti ere langile humanitarioen babesa bermatuz. Bi, biztanleria zibilaren aurkako eraso guztiak salatzea eta nazioarteko eskubide humanitariokiko eta giza eskubideen nazioarteko zuzenbideariekiko errespetua eskatzea. NBEek gerra krimenak eta gizarteriaren aurkako krimenak genizidioa eta apartheida barne amaitzeko eta zigortzekoa behar dituen mekanismoak aktibatuz. 3. Onartzea okupazio koloniala eta apartheida direla gatazkaren egiturazko arrazoiak eta nazioarteko komunitateak nazio batuen abazpenak eta giza eskubideen nazioarteko zuzenbidea bete behar dituela, bake justu eta iraunkorra eraikitzeko berme gisa. 4. Israelgo gobernuarekin harreman instituzional guztiak etetea, behin betiko su-etena izan arte, Palestinako herriaren giza eskubideak bermatu arte, eta Israelek nazioarteko zuzenbidea eta nazio batuen ebazpenak bete arte. 5. Eusko Jaurlaritzari eskatzea, udal honetatik egiten dugun bezala, Espainiako gobernuari exigi diezaiotela estatuko esparru juridikoan ezarritako betebeharrak bete ditzala,
eta Israeli norabide biko baitura militarra esar diezaiola. Bai eta Israelekin lankidetza militarreko eta segurtasuneko programa guztiak bertan behera utz ditzala ere, Palestinako herriaren eskubideak errespetatu arte. 6. Eusko Jaurlaritzari eta Espainiako gobernuari Gazako zerrendaren aurkako bonbardaketak eta setio gelditzeko behar diren neurri diplomatiko guztiak har ditzala eskatzea. Israelgo gobernuaren eta haren arduradunen aurkako zigor programa barne eta Israelgo estatuarekin harreman diplomatikoak etetea nazioarteko zuzenbidea eta nazio batuen ebazpenak bete arte. 7. Aurreko erabakiak jakinarestea. Inigo Urkullu Renteria jauna, Eusko Jaurlaritzako lehendakari ordea. Josu Iñaki Erkoreka Gervasio jauna, lehendakari ordea eta Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburua. Ramiro González Vicente jauna, Arabako Foru Aldundiko diputatu nagusia. Andrea Elisabete Etzanobe Landajuela, Bizkaiko Foru Aldundiko diputatu nagusia. Eider Mendoza Larrañaga Andrea, Gipuzkoako Foru Aldundiko diputatu nagusia. Maria Victoria Txibite Navascuez Andrea, Nafarroako Foru Komunitateko lehendakaria. Pedro Sánchez Pérez Castejón jauna, Espainiako gobernuko presidentea. Jose Manuel Álvarez Bueno jauna, Kanpo Arazoetako Europar Batasuneko eta Espainiako lankidetzako ministroa. Margarita Robles Carrillo, Defentsako ministroa. Josep Borrell Fontellés jauna, Europar Batasunaren atzerri eta segurtasun politika erkideko goi ordezkaria. Antonio Guterres jauna, Nazio Batuetako idazkari jauna. Momentutxu bat, transakzional bat dago, baina ezaigu transakzionala iritsi oraindikan imprimatzen ari dira, orain ekarriko dute, eta bitartean egingo duna da Alderdi Sozialistako zinegotziak hemen dator. Ondo irakurri egingo du. Alataz ere, nik puntualizazio txiki bat, Inigo Urkullu lehendakaria da, ez da lehendakari ordea. Bale, hori errata hori ezagik grabatua geratu balin bada, idatzia ondo dator. Momentuz lehendakaria da. Eskerrik asko. Kopia bat bakoitzari. Proceda a leer, entonces. Bai. Parkatu, error mío. Díaz Anderea, irakurtzera pasa zaitez. Pido disculpas por no haber... Eskatzen dut, ez dudalako dokumentua ekarri. Hemen proposatzen duguna da, gobernu taldearen hau da batzea, Eusko Jaurlaritza, Eusko Legebiltzarrak egin duen mozio horren alde egitea. Zibil guztien heriotzak gaitzesten ditu, baita ere Hamasek Israel hegoaldean egin zuen erasoa, baita ere Israelgo estatuak horri eman zion erantzun neurrigabekoa, ezin dira onartu, gaitzestekoak dira. 2. Solidaritatea, maitasuna eskaini die biktima guztiei eta gogorarazi nahi ditu, batez ere hil dituzten 15.000-tik gora haur eta nerabeak. 3. Era berean gogorazten du eta solidaritatea erakusten die Iban Ilarramendi Zaizar Euskaldunaren familiari, Hamasek hildakoari, 4. Sueten bat eskatzen dio Israeli eta baitutako guztiak aska ditzatela Hamasek. Israelgo estatuari eskatzen dio larrialdiko neurri gisa bete itzala nazioarteko Korte Internazionalak ezarritako epaiak eta
batez ere, pertsonen bizitzak ezeren gainetik jar ditzala eta uz diezaiola laguntza humanitarioari sartzen inolako mugarik gabe eta hala bana dezala argia, medikamentoak eta bizitzeko beharrezko den guztia salatzen du baita ere Gazako biztanleengan sartzen ari den zigorreten gabe hori eta gero Ginabrako eta Algako konbentzio horiekin bat egiten du. Hor jasotzen da lesa humanidad edo horrelako zigor bat dela, ez bakarrikan zigor humanitario bat, gaitzesten du Israelek Palestinako herriari eragiten dion min hori. Cisjordanian 973 pertsona erail ziren urtarrilean, eta gero erabateko arriskua dago gatazka hori zabaltzeko eta nazioarteko komunitateak bete beharra duka hori geldiarazteko. Ongi eta horri eman nahi dio Gazatik Euskal Herria iritsi diren Gazatiar euskaldun horiei eta zaintza mekanismoak jarri nahi ditu pertsona hauei beren eskubideak bermatzeko. 9, nazioarteko komunitariei eskatzen dio eta Nazio Batuen Estatuari, erakundeari, NB-ko ebazpenen kasuan nazioarteko konferentzia bat ezar dezala, irten bideak bilatzeko eta gatazka honi amaiera emateko, eta oinarrian egotea 2 estatu bideragarri sortzea. 10, Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio, Europar Batasunak eta Nazio Batuen erakundeak hartzen dituen erabakiak babes ditzala, erabateko bakea lortzeko, batez ere biztanle zibilen babesa. 11, NB lortu irekitako ikerketaren babesten du baita ere ikusteko errodunak bilatzeko Hamasek eragin zuen atentatu horretan. Balioan jartzen du giza eskubideen babesa egiteko lan hori eta Eusko Jaurlaritzak emandako laguntza hori guztia Gazako eta Cisjordaniako biztanleak babesteko. 13, lankidetzaren alde egiten jarraitzen du, Palestinan eta ekialde hurbilean, estatu bideragarri bat lortzeko, hor barruan egonda Cisjordania, Gaza eta Jerusalem ekialdea, bizikidetza egonda dila hor Israelgo estatuarekin, eta giza eskubideen urraketak salatzen jarraitzeko, apustu egiten jarraitzen du lankidetzaren alde, pertsonen alde, eta giza eskubideen babesleen alde. Adibidez, Palestinan izan diren GKEak. Eskerrik asko. Zuek esan duzue? Ez du... Ez duzute onartzen? Ez. Bale. Orduan defentsara pasa zaitezte? Zelai Anderea. Eskerrik asko. Palestinarekin erantzunkizunez plataformak helariziteko mozioa aurkeztu dugu gaur. Hainbat eragilek eman diote babesa, besteak beste Getxoko Biladi elkartea, Mujeres con Voz, Ongi etorri refusiatuak, Ukatu, edota ELA, LAF, SK, Estellas, edota Komisiones Obreras sindikatuak. Eta guk ere bat egiten dugu mozioak eskatzen duenarekin. Mozioak neurri suntsitzaileak dituen krisi humanitario eta politiko honi heltzen dio. Israelek Gazan eta Cisjordanian etengabe egindako bombardaketa eta sarraskia. Egoera horrek milaka bizitza galtzea ekarri du. Azken hilabetetan 500 pertsona baino gehiago hil dituzte. Horien artean 13.200 haur. 10 minuturo Israelek haur bat hiltzen du Gazan. Ezinbestekoa da nazioarteko komunitate gisa jarrera irmo hartzea eta urgentzia azkardutea gatazka honi amaiera emateko eta Palestinako herriaren gainean sortu duten tragedia gelditzeko. Lehenik eta behin aitortu behar dugu ekintza horiek gerra krimenak direla. Nazioarteko hainbat erakundek eta nazioarteko justizia gorteak adierazi duten bezala. Palestinari elkartasuna adieraztea garrantzitsua da. Garrantzitsua baino beharrezkoa da. Eta era berean, Israeleko gobernuaren politika genozidak salatzeak gure erantzunkizuna da.
argi eta ozen. Inolako zalantza izpirik gabe. Hau ez delako gerra bat. Hau ez delako gertakari baten erantzuna. Israeleko gobernuak genozidio bat burutzen ari delako. Palestinar herriak pairatzen ari den genozidioa. Gatazka hau ez delako urrian hasi. Gatazka hau hamarkada luzetan korapiatu delako. Eta Israelek behin eta berriz urratu dituelako Nazio Batuen erakundeko erresoluzio guztiak. Helburu bakarra duelako, Palestina desagerraztea eta palestinarrak kanporatzea. Genozidio delitua prebenitzeko eta zigortzeko konbentzioak gizartearen aurkako krimen horiek prebenitzeko eta zigortzeko neurriak hartzera behartzen gaitu. Alde horretatik, armak enbargatzea funtsezko tresna da indarkeria gelditzeko eta giza eskubideak babesteko. Espainiak esparru juridiko bat du. Gatazkan dauden edo giza eskubideak urratzen dituzten herrialdeei armak saltzea debekatzen duena. Eta esparru hori zorrotz eta berehala aplikatu behar da Israelen kasuan. Garrantzitsua da azpimarratzea, Israelek Palestina erabiltzen duela bere armak eta represio metodoak frogatzeko. Eta ondoren, teknologia horiek mundu osora esportatzen dituela. Egoera horrek eskualdeko gatazka iraunarazteaz gain, munduko beste leku batzuetan ere giza eskubideak urratzen laguntzen du. Beraz, Israeli armak enbargatzea funtsezko neurria da indarkeriaren hedapena gelditzeko eta segurtasun globala bermatzeko. Gainera, toki erakundeak garen einea aldetik, mundu osoan bakea mantentzen eta giza eskubideak errespetatzen laguntzeko ardura dugu. Horrek neurri zehatzak hartzea eskatzen du. Hala nola, Israelgo gobernuarekiko harreman instituzionalak etetea, herri palestinarraren eskubideak errespetatu eta nazioarteko zuzunbidea bete arte. Giza eskubideak etengabe urratzen ari dira eta hori oinarrizko arrazoi bat da Israelekin harreman guztiak eteteko. Harreman mota guztiak, komertzialak, instituzionalak, kulturalak eta bereziki armekin zerikusia dutenak. Era berean, Eusko Jaurlaritzari eskatzen diogu Gazako bonbardaketak gelditzeko eta setioa amaitzeko behar diren neurri diplomatiko guztiak har eta bultza ditzala. Horren barruan sartzen da Israelgo gobernuaren aurkako zigorrak ezartzea eta harreman diplomatikoak etetea. Nazio Batuen ebazpenak bete eta giza eskubideak errespetatu arte. Laburbilduz. Mozio hau premiazko deia da Palestinan indarkeriak gelditzeko eta giza eskubideak babesteko. Gure bete beharra da Palestinako herriari elkartasuna adieraztea eta eskualdean bake justu eta iraunkor baten alde lan egitea. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Benito jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Bien, a mediados de enero, cuando debatimos ya la segunda moción... Eskerrik asko alkate Andrea, urtarrilean Palestinako genozidioari buruzko bigarren mozioa aurkeztu genuen 100 egunetik gorako bonbardaketak genituelako. Eta biktimak 25.000 ziren, 25.000 hori da gehienak aurrak. Behar bada hasi beharko ginateke banan kontatzen biktima kontziente izateko zifra hoiek zer esan nahi duten. Gaurko egunez, 5 hilabete baino gehiago daramatza genozidio honek eta 30.000 hildako baino gehiago ditugu. Nazio Batuen erakundeko errelatoreak duela gutxi txosten argitaratu du eta ikaragarria da bertan adierazitakoa. Lan baldintza ezin kaskarrakoak direla eta fizikoki ikusi da destruitu nahi direla palestinarrak. Eta txostenean aipatzen da baita ere zoritzarrez gau harritzen eskaituen zerbait. Logika genozida jarraitzen duela Israelek bere logika kolonialarekin jarraitzeko. Errelatoreak dio hau. Ez gara gerra batez edo zer nolako gatazka batez ari, genozidio bat da. Palestina mapatik ezabatzeko ahalegin bat. Egoera hain da dramatikoa,
historikoki retizentenak izan diren herrialdeak, jada hasi direla inkomodatzen sentitzen, esate baterako estatu batuak, ezta? Beti betoa eman die ekimen guztiei zueten eskatzeko, eta azkenean batu da zueten eskaerara. Baina ezin dugu gure burua engainatu, izan ere soluzioa ez da gauzatu ez delako nahi. Ez gara bizitez ari, diskurtso ez ari, badakigu Israelek nola betetzen dituen Nazio Batuen erakundearen ebazpenak. Soluzioa neurri koersitiboak hartza da. Zehapenak, desinbertsioak eta enbarguak Israelgo estatu genozidari. Eta bien bitartean tokiko esparruari erreparatu behar zer gertatzen ari da getxon, zer egiten ari gara hemen. Ba, esan beharra dugu, erakunde sozialengatik ez balitz, jadakalean hainbat solidaritate muestra daudelako, ba ez litzatekela ezer gertatuko. Udal gobernua ez dago kontu honetan sartuta eta ez dugu espero ere egiten. Urriaren 16an bozeramaien batzar bat eskatu nuen eta ez zidaten ez erantzun, testu proposamena erregistratu nuen mozio modura. 10 egun beranduago erantzun zidaten esanez, jada ez dela behar bozeramaien batzarra. Mozioa orduan etzen honetzi eta badirudi berriro ere horrela izango dela. Hauze da gertatzen ari dena, hori bai, Atletiken bandera lehenengo gunetik jarrita, balkoian. Baina genozidioak ez dezala gure jaia izorratu. Espero dugu 13. lortzea, 3. hobeto esan da, baina emendakina ez dela honetzi ikusita, badirudi, ez dugula zer lortuko. Hala ere, espero da egun momenturen batean udal gobernuko taldeek, PSEek eta EAJak, gauzak ikustea eta honestea proposamenen bat. Palestina babesteko. Eta batez ere, deklarazio zaratako neurri zehatzak proposatzen dituenen bat, ez da? Solidaritatez, babesez, getxostarrekin harremandu nahi dugu, Palestinan familia dutenekin edo palestinarra direnekin badaudelako eta hainbat adibide jarri ditzaket gure udalerrian palestinarrak hartzeko eta boikotea ditzagun Israelgo estatuaren propagandaren bultzatzaileak. Ez gaitezen adierazpenetara. Eskerrik asko. Díaz Andrea. Egunon, eskerrik asko. Egia da, Gazan gertatzen ari den bezala edozein eduki, edozein espazio publiko da egokia gure deitorapen osoa adierazteko. Egia da baita, harrituta nagoela, hau udal eskumenez gaindi doa eta gainera osoko bilkura honetan errepresentatuta gauden guztia kongresuan ere errepresentatuta gaude eta legebiltzarrean baita. Eta hain zuzen ere, legebiltzarrean Palestina babesteko talde bat sortu da, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu, Euskadiko Ezkerra eta EAJak 13 puntuko adierazpen bat babestu dugu. Eta saiatu gara adostasuna lortzen hau bezalako kontuetan, Israelgo estatuarekiko kondena esate baterako gerra krimenak leporatuta. Eta eskatu dugu Gazako zerrendan bizi diren pertsonak oinarrizko beharrizanak asetzeko sarbidea izan dezatela. Gaur, ekarri den proposamen hau armamentuari buruzkoa da, harreman instituzionalak bertan bera ustari buruzkoa, zehapenak ezartzari buruzkoa, baina honek ez du zentzurik udal osoko bilkura batean. Hain zuzen ere, hoiek gauzatzeko estatu baten babesa behar da eta adostasun internazionala martxan jartzeko. Gure udal taldetik esan dezakegu Alderdi Popularraren jarrera argia dela, eta erakutsi izan dugu. Espainia momentu honetan oposizioaren buruan dago. Askotan egin izan dugu gainera modu arduratsuan.
beti ere bakea lortzekotan. Lehenik eta behin Pedro Sánchezen Josep Borrellek esan dute Europar Batasuna ordezkatuz babestu egingo dutela Espainia bi estatuko soluzio bidean. Horixe delarik egokiena. Ikuspegi horrek era berean barne hartzen du bi estatuen elkarrekiko aitorpena. Bigarrenik, guztiek deitoratu izan dute indarkeria, Hamasen delituetan zein besteetan. Zibil inozenteak hil direlako milaka haur tartean Israelen partetik. Gozetez hiltzen ari da jentea. Eta hirugarri gure presidentea Pedro Sánchezen Josep Borrellek lidergo garrantzitsua dute gainean, munduan eragina duena. Eta beraien esku dago baita ere indarkeriaren deseskalada bultzatzea. Zerbait gehiago egin behar dugu, kezka agertu baino gehiago Josep Borrellek esan bezala deitoragarria txarra delako benetan egoera. Eta armak emateari utzi behar digu, Israeli armak emateari utzi. Eta Benjamin Netanyahuren aktuazioa kritikatu izan dugu baita. Esan bezala Europar Batasuna negoziazio bidean da, gatazkaren soluzio bideragarria bilatzeko, eta orain esan da, konpromiso hartuko dela Europar Batasunaren mailan, konfiatza sustatuz parteen artean. Laburbilduz, Espainia eta Europar Batasuna gure presidentea buru dugula eta Josep Borrell ere buruan dela, dira ahots nagusiak nazioartean bi estaturen soluzio eskatu dutenak, nazioarteko giza eskubideak ere errespetatuz eta Europar Batasuna landuz bakea lortzeko ekialde ertainean eta lanean ari gara Israel bakartuta usteko nazio batuen erakundean. Uste dugulako guztiok dakigula estatu batuek oso egiteko garrantzitsua dutela asuntu honetan. Bandera kolgatzea hitz egin dezakegu, baina eztabaida hau asko zaratago doa. Eta, horixe da momentu honetan gertatzen ari dena. Eta beraz ez dugu mozioa babestuko. Euskadik testu balandu nahi badu zentzu honetan, intertaldeak adirazitako baldintza berberetan izango da, eta horixe da eztabaidatzeko eta adostasuna bilatzeko tokirik aproposena. Zoritxarrez beste zer ez dago gure esku, beraz eskerrik asko. Eskerrik asko bai. Andrea, eskerrik asko. La transaccional que hemos presentado conjuntamente. Transakzional bat daukagu. Bi udal taldeek, EAJ eta Alderdi Sozialista koalizioak, eta, transakzional horretan adirazi nahi genuen Eusko Legebiltzarrean intertaldeak aurkeztutako tekstua. EH Bildu, Elkarrekin Podemos, Izquierda Unida, Elkarrekin Podemos, Sozialistas Baskos guztiak babestu zuten duela hilabete Eusko Legebiltzarrean akordio bat lortu zen gai hau lantzeko eta, ez dut ezer errepikatuko, ez ditut kondenak irakurriko berriro ere, irakurri dituzuelako da. Baina zera eskatuko dizuet? Deitoratzeko unitatea badaukagu, baterari bagara, bagero izan gaitezen koherenteak. Ez dut ulertzen horrela ibiltzea unitate osoz, baina gero zuek babesa ez baduzue ematen kontua okertu baino ez gara egiten. Baina, ulertuko dut, emandako azalpenen arabera badiru dizuek Eusko Legebiltzarreko akordioa atzera bota nahi duzuela. Eta hori ez da ona, ez Palestinarentzat, ez edonolako indarkeria bizitzen ari direnentzat. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Zelai Andrea. Bai, eskerrik asko.
Lehenik eta behin, gu ez gatu zezera purtzera. Lehen esan bezala, mozio hau Palestinarekin erantzukizunez plataformak aurkeztutako mozioa bada, hainbat elkarte, sindikatu eta mugimenduk babestu dutena, hainbat udaletan, Bergara, Dima, Zeanuri, Agurain, Aramaio, Oñati, Aretzabaletan onartu izan dena. Badakigu mozio honek jorratzen ari den gaia oso sentziblea dela. Eta uste dugu, herritarrek aurkezten dituzten mozioetan, talde politikoak ez dugula ezer aldatu behar. Babestu baino ez. Horrela izan da, guk mozio hau babesten dugu, bere osotasunean, eta aurkeztutako gaur aurkeztutakoa hemen, eskatzen denatik urrun dagoela uste dugu. Baina ere gehiago, udalari bere garaian eskatu genion Palestinako herriari elkartasuna adieraztea, Ukrainiako gerrarekin egin zan bezala, alkatari eskatu genion bozeramaile batzordea deitzea eta kontzentrazioa antolatzea, baina uko egin zenioten. Getxorekin loturarik omen ez zuelako. Orain testu hau dakartza zue, ondo, bozeramaile batzordean eztabaidatu zitekena, deitu. Eta honekin batera, ekarri nahiko nuke urtarrilako osoko bilkuran erantzun gabeko galderak. Zergatik birritan batu ginen udaletzeko eskaileretan Ukrainiako gerrarekin lotuta, eta zergatik ezin dugu gauza bereekin gatazka honetan. Zergatik Palestinak ez duen zerikusirik etzorekin, eta Ukrainiak bai. Afrikak nazioarteko instantzietan egin zuen bezala ekimen horiek, bultzatu behar ditugula uste dugu, ekimen eraginkorrak eta benetan emankorrak direnak Israel egiten ari den ankerkeriari aurre egiteko. Estatu palestinarra onartzea, behin betiko zuetan exigetzea, Israel gobernuarekin harreman guztiak etetea, hauek dira, ezinbestean egin beharreko ekimen eraginkorrak sarraskia honekin bukatzeko. Ametik tokatzen zaigun eta posible dugun guztiarekin. Ze inolaz ere ezin da isilarazi Palestinar gertatzen ari den genozidioa. Ezin da isilarazi eta aldun guztia egin behar dugu salatzeko. Eta Euskal Herria Bildutik Palestinari ematen diogun babesa aspaldidanik datorren babesa da. Urrenetik datorrena. Eta Palestinako herria jasan eta sufritu duen guztiarekin ere zerikusia duen babesa da. Hori ez da, egun jakin batean hasten. Duela hamarkada batzuk hasi zen gertatzen, esango dugun bezala. Hamarkadak dira okupazio, errepresio, jasarpen eta usurpazio kanpainak egiten dituztenak estatu palestinar bat bidera ezina izan dadin. Eta hori, Israelgo estatuaren erantzunkizun zuzena da. Eta gure erantzunkizuna izango da ere, gure esku dagoen guztia egin ezean, eta behingoz ez badugu benetan onartzen okupazio koloniala eta apartheida direla gatazkaren egiturazko arrazoiak. Eskerrik. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Benito jauna. Eskerrik asko alkate Andrea. Bueno, ni ez nitzateke horren bestek eskatuko kondenaren unitate hori apurtzearekin, niri gehiago kezkatzen dit gertatzen ari denak. Batasun ez dihar dugu deitoratzeko orduan. Zer falta izan da? Zer ez dago eta zer botatzen da faltan? Batasuna ekintzetan eta hori da eskatzen duguna izan ere, transakzional honetan. Azaroan adirazi genuen adirazi beharrekoa eta oso ondo egongo zitzakeen akordio modura, bere garaian, azaroan esate baterako, ez da, orduan hasi ginen genozidioaren inguruko adirazpenak ateratzen, eta beti egiten den bezala ze adirazpen hau inprimagailutik bidaltzen digute Eusko Jaurlaritzatik, konpromisorik gabe taldaketa gabe onartzen da, eta, hori ez da gehigarri azken finean. Eta horregaitik iruditzen zaigu Euskal Herria Bildu taldeak ez onartzea emendakin hau. Espainia egiten ari dena zoritzarrez ez da lidergoa egitea.
Kolombia eta horrelako herrialdeak ari dira lideratzen. Liderar es lo que hace Brasil, retirando al embajador de Israel. Eso es liderar. Brasilek egindakoa, adibidez, Israelgo enbasadoreak bota eta egin behar duguna da, adierazpenetatik haratago joan, diskurtsoetatik haratago joan, mediatikoak zeinez. Armamentu kontratuak hor daude, hortxe esku hartu behar da, hortxe. Neurri koerzitiboak, santzioak, enbargoak Israeleri. Eta nik uste dut gai hauek munduko zentzu guztia dutela tokiko osoko bilkura batean. Berriro dio, neurriak har daitezke udalerri mailan ere. Esan den bezala, lehenik eta behin, kontzentrazio instituzional bat egin dezakegu da bandera, jarri. Eusko Legebiltzarrean egin den bezalase. Eta lehenengo interbentzioan esan bezala, kontaktu bat eman dezakegu Palestina familia duten pertsonentzat, harrera organizatu dezakegu errefuxiatuentzat, Israelen ordezkariak boikotea ditzakegu, propaganda egiten badute, neurriak har ditzakegu tokiko mailan askotarikoak gainera. Eta hori ze falta zaigu proposamen honetan gaur egun, genozidio honen hasieran 30.000 hildakotik gorarekin deklarazio instituzional bat legebiltzarretik datorrena kopia-pega egin da horrek ez digu ezer berririk ekartzen. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez, beraz bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak. Bildu eta Elkarrekin Podemos. Aurkakoak. Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honez beste 58. puntura pasatuko ginateke. Bildu taldearen mozioa Uribe Kostan metroaren maiztasuna. Zeinek Bilbao Andrea. Eskerrik asko, egunon. Azken hamarkadan Uribe Kostako mankomunitatea osatzen duten udalerriek hazkunde demografiko esanguratsua izan dute. Gutxi gora bera, 40.000 biztanleetara iritziz 2023an. Horri, Getxoko, Leioako eta Areondoko datuak gehitzen badizkiogu, 170.000 biztanle daude Eustaten arabera. Hazkunde demografikoa garapenerako positiboa izan badaiteke ere, ingurumenerako ondoriko kaltegarriak ere izan ditzake, behar bezala kudeatzen ez bada. Beraz, funtsezkoa da Uribe Kostako garraio eta konektibitate arazoei aurre egiteko hautatutako edozein neurri ingurumena errespetatzen duen garapen iraunkorreko eredu baten barruan kokatzea, larrialdi klimatiko testuinguru batean gaudela kontutan izanik. Urdulizko ospitalea irekitzeak arreta medikorako sarbidea dagokionez eskualdearentzat mugarri garrantzitsua den arren, mugikortasunari ere erronkak planteatzen dizkio. Funtsezkoa da bermatzea herritarrek etengabe izango dutela ospitalerako sarbidea, modu eraginkorrean eta ingurumena errespetatuz. Horrek esan nahi du garraio publikoaren erabilera sustatu behar dela, eta garraio pribatuarekiko mendekotasuna murriztu behar dela. Horrek nabarmen laguntzen baitu berotegi efektukoko gasen emisioetan eta atmosferaren kutsaduran. Ezin dugu ahaztu ere, biztanle guztiek ez dutela ibigailu pribaturik haien mugikortasuna garraio publikoaren menpekoa izanik. Testuinguru honetan, Euskadiko garraio jasangarriaren 2030 gida planak ere garraio publikoaren erabilera sustatzen eta lehenesten duten azpiegiturak bultzatzeko beharra jasotzen du. Garraio pribatuaren gainetik. Autobusentzako, bidegorri seguruentzako eta garraio publikoko sare zabalentzako bide esklusiboak eraikitzea funtsezko elementuak dira, mugikortasun sistema jasangarriagoa eta bidezkoagoa sustatzeko. Inbertsio horiek trafikoaren pilaketa eta berotegi efektuko gasen emisioa murrizten laguntzeaz gain, eguneroko joan etorritarako garraio publikoaren mende daudenentzako irisgarritasuna hobetuko dute.
Era berean, garraio pribatuaren erabilera deuseztatzean, kultura aldaketa sustatzen da ingurumena gehiago errespetatzen duten mugikortasun moduetarantza eta horrek mesede egiten dio bai osasun publikoari, bai Uribe Kostako eskualdeko ingurune naturalari. Azken batean, ezinbestekoa da Uribe Kostako garraio publikoaren eraginkortasuna eta iraunkortasuna hobetzeko neurriak hartzea. Zehazki, Metro Bilbaoren maiztasunak biztanleriaren behar aldakorretara eta evoluzioan dagoen ingurumen testuingurura egokitu behar dira. Horrela, mozio honen helburua eskualdeko mugikortasun beharrei heltzea ez ezik, etorkizuneko belaunaldientzat Uribe Kostako ingurune naturala babesten eta zaintzen lagunduko duten ikuspegi iraunkorra sustatzea ere bada. Metroaren maiztasuna handitzeko benetako aukera Uribe Kosta. Bilboko barne ordutegietan inolako aldaketarik egin gabe, plentziarako norabidea duten metroek 13 minututako maiztasuna izan dezakete, 20 minutukoa izan beharrean. Gaur egun, metro unitateek 6 minutu eta 40 segunduko maiztasunarekin ematen dute zerbitzua Ibarbengoaraino. Geltokiraino iristen diren 3 metro unitatetatik bakarra du plentziarako sarbidea. Bigarren unitateak Larrabasterrako bidea egiten du eta hirugarrenak Ibarbengoako geltokian bertan egiten du buelta. Horrela, gaur egun, Larrabasterratik Bilbora zerbitzuak ditugu 13 minuturo eta plentziatik 20 minuturo. Teknikoki posiblea da maiztasun horiek handitzea. Borondate politikoa besterik ez da behar. Gaur egun, Ibarbengoaraino iristen diren 2 metronitatetako batek plentziaraino jarraituko balu, 13 minutuko maiztasuna bermatu ahal izango litzateke, L1 linearen luzeera osoan. Horrela, Getxostarrok ere 13 minuturoko maiztasuna izango genuke plentziarainoko norabidean. Plentzia Urduliz eta Sopelara iristeko. Urdulizeko ospitalea barne. Maiztasun egoera hori oso epe laburrean jar daiteke martxan. Gaur egun, Metro Bilbaok 46 metro unitate ditu zerbitzua bermatzeko. Hemen, proposatutako maiztasuna handitzeko metro unitate gehigarri bat baino ez litzateke beharko. Arren ondoriozko kostuak kontutan hartuta. Mozionen bidez eskatzen dugu. Kontutan hartuta, premiazkoa dela Uribe Kostako garraio publikoaren zerbitzuaren kalitatea hobetzea, batez ere Metro Bilbao hori dagokionez, honako hau eskatzen zaie Metro Bilbao hori eta Bizkaiko garraio partzuergoari. Metroaren L1 linea gutxienez 13 minutuko maiztasuna bermatzea, unitateak maiztasun horretan Ibarbengoatik plentziara iristea ahalbidetuz. Azterketa tekniko bat egitea, Larrabasterrako metroaren unitateen maiztasuna 6 minutu eta 40 segundutara handitzearen bideragarritasuna ebaluatzeko. Metro Bilbao martxan jarri zenetik, orain dela 25 urte baino gehiago, plentziara norabideko tren maiztasunak 20 minutakoa izatean jarraitzen du. Urte hauetan guztietan, Uribe Kostak jasan dituen aldaketa handiak eta esanguratsuak izan dira. Biztanleriaren hazkundea, ospitale berri baten eraikuntza, turismoa areagotzea eta abar. Hori dela eta gaur egun plentziaraino eskaintzen den metroko maiztasuna txiki geratu zaigu eta beharrezkoa da metro maiztasuna handitzea. Are gehiago teknikoki posiblea dela frogatu dugunean. Uribe Kostak bizi duen egoera berri honi irtenbideak bilatu behar zaizkio. Eta soluzio hauek ez datoz autopribatuaren erabilera bultzatzen duten azpiegitura berriak egitearen bidetik. Gure ustez, erakundeek ez dute diru publikoa horretan zaudtu behar. Are gehiago kontutan hartuta larrialdi klimatikoaren testuinguruan bizi garela. Arduraz jokatu behar dugu. Esan bezala, mugikortasun eredu jasangarriagoak bilatu eta bultzatu behar ditugu, eta ez bakarrik ingurumenaren ikuspegitik. Izan ere, herritar guztiek ez dute aukerarik autopribatua izateko, eta haurek ere merezi dute garraio publikoaren zerbitzu duina, eta gaur egun plentziarako norabidean dagoen maiztasuna ez da duina. Izan ere, teknikoki ez dago inolako arazorik, borondatea eta lehentasun kontua baino ez da. Metro zerbitzu hobea eskaini daiteke. Posiblea da. Plentziaraino 13 minutuko metroa egotea eta Larrabasterrako kasuan 6 minutu eta 40 segundutakoa. Arrazoia nahiko daudelako. Teknikoki posiblea dela frogatuta dagoelako. Mugikortasun eredu jasangarriak behar ditugulako. Eman dezagun pausua eta eskatu diezaiogun Metro Bilbao hori plentziarainako maiztasunak handitu ditzan.
Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek. Benito jauna. Sí. Bai. Azken 20 urteotan Uribe Kosta asko aldatu da bai, batez ere demografikoki zifra batzuk ematearren. Azken 20 urteotan Plentzia 600 biztanle gehiago ditu. Urdulizko biztanleria ere bikoiztu egin da, azken 20 urteotan, eta Sopelakoak 2000 biztanle irabazi ditu. Zoritxarrez, eta bere garaian hasitako eztabaidan adierazi bezala, beti ez da modu berean hasi izan eskualde hau, eta ez modurik jasangarrienean. Batez ere, burbuila immobiliarioaren garaian, hirigintza barreiatuaren eredua txaletena sustatu zelako, txalet eta dosatuena. Eta gero horiek non eraikitzen ziren garraio publikoaren saretatik urrun. Eta orain, gaur egun honek eragina du trafikoan, trafiko handia dugu eta abantzadan eta errontegin. Eta oso zaila da lekualdaketa behar izanak asetzea inguru honetan. Gainera gaur egun Urdulizko ospitala ere egin da. Erreferentziazko ospitalea da, Uribe Kostako osi da, eta beraz zerbitzu eskaintzen dio Uribe Kostari, Mungialdeari eta neurri handi batean, Getxo, Leioa, eta erandi hori baita. Gaur egun horrek zer ekarri digu berronka bat. Garraioaren erronka. Garraio jasangarriarena. Eta hazkunde demografiko ni aurre egin behar diogu orain eskualde mailan. Zentzu horretan argi utzi behar dugu oraindik ere metroa dela pertsona askoren garraio publikorako aukera nagusia. Oso erosoa delako eta duen maiztasunagatik horren bestez uste dugu, eta gu ados gaude bai, indartu egin behar dela zerbitzua. Eremu honetan are gehiago orain garraio publikoaren asuntu hau, pandemiaren ostean, tarifen jaitzierarekin eta barrekin, maximo historikoetan dagoenean, eta hori positiboa da. Hala ere zer ikusi dugu, Metro Bilbaoren maiztasunak Plentziara bidean oraindik basuegiak direla, eta Metro Bilbaoren erdigunean, Bilbon, bestalde, goizeko lehenengo orduan zein ordu 2:10 gutxitik ordu 2:30 bitartean maiztasuna murriztu da, eta orain metro badago 2,5 minuturo, Ibarbengoa eta Kanbiezezerako maiztasuna ere 5 minuturo dago, Plentzian ala ere 20 minuturo. Eta hain zuzen ere, metroa duela 30 urte inauguratu zenetik, maiztasun hori ez aldatu, 20 minutuko izaten jarraitzen du. Proposamen hau ez da berria bizilagunek sinadura biltzen aritu izan ziren bere garaian 2019an eta beraz erabat ados gaude eskatzen denarekin. Eta gainera teknikoki bideragarria dela esan da, horren bestez gauzatu beharko litzateke neurri hau. Eta posible izango ez balitz teknikoki, hori ez dakit egia zan, behintzat aztertu beharko litzateke aukera hau. Eta ikusi beharko litzateke zein egokitzapen lan egin behar diren maiztasun hau garatzeko, izan ere teknikoki posible bada. Ibai azpiko metroa bezalako azpiegitura bat egitea, horrek duen eraginarekin eta kostuarekin, metroaren maiztasunare agotzea asko zerrazagoa da, ez litzateke teknikoki zailagoa izan beharko, ez litzateko oztopo izan beharko. Are gehiago, harritu egiten nau gauza batek, aukera hauek aztertu aurretik, Bizkaiko Foru Aldundiak zein udal honek Ibai azpiko tunela bezalako zerbait egiten egotea jakinda zer nolako eragin negatiboa izan duen barritzen, nau. Horrek Getxoko eta Aretako bizilagunei eragingo dielako eta batez ere Artaza inguruko hezkuntza zentroei eta Romokoi baita ere hoi pairatuko dituztelako obrak. Zarata, kutsadura, errepidaren ondorioz, eta horren bestez gu mozionen alde gaude. Eskerrik asko, Díaz Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Si no me equivoco,
el metro de Bilbao cumplirá el año que Ez banago erratuta, datorren urtean, 30 urte beteko ditu Bilboko metroak, eta argi dago, zabaltzen joan dela, eta garatzen urte hauetan, eta aldaketak egon dira, demografia nola ez. Azpiegitura asko ere aldatu dira, esan dugu, Urdulizeko ospitalea, eta ara ere zuzendu behar da, Bizkaiko azpiegitura horiek. Seguru nago, hor badagola adostasuna. Hor argitasuna erakutsi behar dugu, eta ez diogu ez durrik esan behar herritarrei. Pleno honetan esaten badugu hobetu nahi dugula zerbitzu eskaintza eta metro linea gehiago jarri, aho batez onartuko genuke, baina Bilduk esaten duena ezin dugu egin. Ze linea bide bakarretik doa oso tramo luzean, Urluizetik Plentziara, eta maiztasunak areagotzeko bikoizketa bat egin behar da bi biderekin. Zer egin da Eusko Jaurlaritzako garraio sailetik duela zeinbat hilabete, sektoreko plana eginda, eta hori, desdoblatze hori edo bikoizketa hori aurre ikusten da, ez? Bide horren titulartasuna Eusko Jaurlaritzarena da, Euskotreneko bide zaharra zelako, trenbide zaharra, eta titulartasuna beraiena da, baina plangintza hori hor dago. Hala ere, balizko bikoizketa horren helburua izan behar du, hori hortaz arduratuko da, hautestontsietatik ateratzen den gobernu Eusko Jaurlaritza berriak. Beraz, premio horrekin bat gatoz, ados gaude, nahi dugu nola ez garraio bide publikoak hobetzen jarraitu, baina hori ez da hobetzen EH Bilduk egiten duen proposanenaren harira, baizik eta beste bide batzuekin tren berriak erosi behar dira, hor dago PSE, noski, konpromiso horrekin, beti ere, gobernu berriak eginiko lana dela aintzat hartuta gure jarrera une honetan mozioaren aurrean izango da abstentziora jotzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Elorza jauna. Buenos días. Egunon, nik oso laburritza egingo dut. Ados gaude nola ez, maiztasunak areagotu egin behar dira. Metro arrakasta bat izan da, lorpen bat izan da, eztabaida ezina. Eta horrela integratu izan dugu Bilbo handiko Bizkaiko garraio guztia, ezta? Eta gu ados gaude nola ez, babestu egiten dugu eta hori sustatzen jarraitu behar dugu, baina bi puntu jorratu nahi ditut. Alderdi Sozialistako kideak esan duenaren ildotik, naiz eta bikoizketa hori ez den posible orain, posible egin behar dugu. Posible ez izateak, desdoble hori posible ez izateak ez du esan nahi ezin denik egin. Noski, azpimarratu behar dugu, bai, egin behar direla obra horiek, maiztasunak areagotu ahal izateko. Bestalde, gai hau Bizkaiko garraio partzuergoari dagokio eta ez dakit Getxoko udaletik mozio bidez egitea denik modurik onena, hor insistitzeko. Duela hilabete gutxi, sinatu genuen aurrekontu hitzarmen bat, metroa lurrazpira eramateko, eta hori azpimarratu behar dugu. Hori da mekanismorik egokien, hau da gai importanteetan, gai garrantzitsuetan ados egotea, baina ez horren beste mozioetan. Egoerak aintzat hartuta, eta dugun formatu aintzat hartuta, nik uste dut akordioen bitartez lortu beharritugula hainbat gauza maiztasun horiek areagotzeko. Eskerrik asko. Aurreko guztiagatik abstentziora joko dugu.
Eskerrik asko. Guzio Andrea. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. El Ayuntamiento de Getxo ha trasladado a lo largo de... Getxoko udalak esan dio askotan Metro Bilbao hori, maiztasun horiek hobetzea komeni dela. Metro Bilbaoren erantzuna izan da beti, badirela arrazoi tekniko eta operatiboak hori ezinezko egiten dutenak. Arrazoi horien artean, Metro Bilbaok esan du behin eta berriz, egungo baldintzetan, tren unitate gehiago beharko lituzkeela, gaurko flotan dituena baino gehiago, eta hala ere esan du dauden instalazioen konfigurazioak asko balintzatzen dituela maiztasunak. Eta orduan, tren gurutzatzeak eta gero kabezerako ordutegi horiek ezin direla aldatu maiztasunari eragin gabe. Maiztasunak areagotzeko azterlan oso sakona egin behar da, eta hor hainbat faktore daude esan bezala. Zenbat bidaiari dauden, ze aldaketa egon diren biztanlerian, eta erabaki horiek ezin dira arintasunez hartu, ze eraginkortasunean implikazio handiak ditu. Baita ere, erabiltzaileen gogobetetzean. Metro Bilbaok esan du, aurrena eskaria azaldu behar dela maiztasuna edo aztertu behar dela maiztasuna areagotu baino lehen. Tren gehiago jartzeko datu tinkoak behar dira eta neurri horien bideragarritasuna frogatu behar da. Metro Bilbaok nahi du edo esan du adierazi du bere instalazioak eta flota hobetu nahi dituela, kalitatezko zerbitzua ematen jarraitzen joateko, segurtasunari eusteko, puntualitateari eusteko, eta horregatik ulertzen dugu Metro Bilbaok eta Bizkaiko garraio partzuergoak esaten duenean obra horiek egin behar direla, guk abstentziora joko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez, beraz bozket... Bai? Bilbao Andrea? Zeurea da txanda, bigarren txanda. Azteko harritzen hau zuen jarrera, adibidez, sopelan, bai PNV, bai Podemosek, PSOek alde egin dute, mozionen alde, berangon ere, aurrera eta mozioa. Eta bestetik, me gustaría, Carmen, que nos dijeras que... Carmen ez esan EH Bilduk ziria sartu nahi dienik, herritarrei inun ez dugu inoiz bide bikoizketaz hitz egin, ez da beharrezkoa bideak bikoiztea. 6 minutu 40 berandutzen du metroak Urdulizeratik Plentziara joaten. Guk esaten dugu Plentziara joan eta itzultzea. Hori egin daiteke, zer egin behar da? Metro unitate bat gehiago jarri behar da dauden, 43 unitatetik beste bat jartzea zerbitzuan. Ez gara ari bikoizketaz, ez gara ari instalazioak hobetzeaz. Egin behar den gauza bakarra da unitate bat gehiago jartzea eta unitate horrek errebotatzea eta zerbitzu hori ematea. Proposamena teknikoki bidegaragarria dela esaten dugunean da, aztertu egin dugulako, ez dugu tuntunean horre esaten. Aintzat hartu dira premiak, mailak, dena. Baina batez ere esan nahi genuen, ez gara helari gezurrik esaten herritarrei eta teknikoki bai dela bideragarria, beste unitate bat erantzita. Mila esker. Muchas gracias. ¿Alguien más desea intervenir? No. Por tanto, pasamos a la votación. Aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontrakoak, ez daude. Abstentzioak, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Honez beste 59. puntura pasatuko ginateke. EH Bildu taldearen mozioa, pentsioak. Bai, Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak zuengana jotzen du Getxoko udalaren osoko bilkuran mozio bat onar dezazuen gure funtsezko aldarrikapenetako bat babestuz. Pentsiodun guztiek gutxienez 1.080 euroko diru-sarrerak izatea bermatzea 14 ordainsaritan. Idazki honekin batera doakizu Eusko Legebiltzarreko Gizarte Politika eta Gazteria Batzordearen aurrean egin eta aurkeztu dugun txosten laburtua. Bertan eskatzen eta justifikatzen dugu errebindikazio hori,
Nola gauzatu eta zenbatezten dugu kostua. Txostena eskari horrekin hasten da. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak egindako txosten honen bidez 2023ko gutxieneko pentsioa 1.080 eurotan ezartzeko gure berehalako eskaria bultzatu nahi dugu. Eskari hori estatuko gobernuari, Euskadiko eta Nafarroko gobernuei zuzentzen diegu. Azken horiei gainera eskatzen diegu gaur egun 783 eurotan dagoen gutxieneko pentsioa finkatzen ez den bitartean, gutxieneko pentsio hori 1.080 eurora arte osa dezatela 14 ordainsaritan. Txosten honekin urrats bat gehiago ematen dugu gure eskariaren azalpenean eta Euskadiko eta Nafarroko beharrezko aurrekontuaren zenbatezpen ekonomikoa kalkulatuko dugu. Gainera, txosten horretan, ikus dezakezuen bezala, adierazten dugu eskaera hori premia sozial urgentea eta justiziazkoa dela. Erakunde publikoek herritarrei bizi baldintza duinak bermatzeko behar diren erabakiak hartzeko bete beharra dutelako. Baldintza horiek lanetik etorritako diru-sarrerarik ez duen adineko pertsonen eta pentsiodunen kasuan gutxieneko diru-sarrera nahikoak bermatu behar dituzte. 1.080 euroko gutxieneko pentsioa ezartzeak nabarmen murriztuko luke pentsioetan dagoen genero aldea. Bizikostuaren igoeraren arabera. Pentsioak errebalorizatzearen ondorioak nabarmenak dira. Txostenaren 13. orrian ikus daiteken bezala. Egiaztatzen dugu azken urteetan 2011-etik 2023 lan gutxieneko soldata 641 eurotik 1.080 eurora igo dela, baina gutxieneko pentsioa 601 eurotik 783 eurora baino ez da igo. Pentsioak soldatak geroratuak dira, zalantzari gabe, eta haien zenbatekoa zuzenean lotuta dago jasotzen diren soldatekin. Beraz, gutxieneko pentsioak eta lan gutxieneko soldata izan behar du erreferentzia gisa. Onartezina da, 2011 urtean gutxieneko pentsioen lan gutxieneko soldataren 83,7 izatea eta 2023 urtean 72,5 izatea. Gaur egungo bizikostuaren hazkunde esponentzialaren testuinguruan, gero eta pentsiodun gehiago keten egiten dituzte etxebizitza osasungarria eta beren beharretara egokitutakoa, elikadura osasuntsua, osasuna eta arreta eraginkorra bermatzea, menpekotasuna hartatzeko dituzte beharrak arintzeko eta bar. Gaur egun, Euskadin, 167.718 pentsiodunek 1.000 eurotik berako diru-sarrerak dituzte pentsioengatik, eta horietako gehienak emakumeak dira. Gutxieneko pentsioak aldagai guztietan emakume izena du. Izan ere, genero arrakala horren aurrekari dira soldaten desberdintasuna eta emakumeak alde bakarretik esleitzea ordaindu gabeko edo gaizki ordaindutako lanari ugalketaren eta zaintzaren esparruan. 2008ko aldarrikapen horrek duela 5 urte baino gehiagotik gure mobilizazioetan parte hartu duten milaka pertsonek ematen dioten zilegitasuna du. Ondorioztatzen dugu ez dagoela arrazoi ekonomiko edo politikorik ez egiteko. Eta ezin dugu egun bat gehiago itxaron. Horregatik, Getxoko osoko bilkurari honako erabaki hau eskatzen diogu. Euskadiko Jaurlaritzari eta Legebiltzarrari demandatu 1.080 eurora arte osatu dezaten pentsiodunen gutxieneko pentsioa 14 ordainsaritan 2023ko urtarrilera arteko atzera eraginezko ondorioekin. Euskadiko Jaurlaritzari eta Legebiltzarrari jakinaraztea udalonen osoko bilkuran hartutako erabakia. Bueno, ikusten danez, berri bau mozioa ez da berez Euskal Herria Bilduren mozio bat, Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduaren mozioa da, baina esan behar dugu erabat ados gaudela eta horrela izan da betidanik. Eta zoritzarrez eskari hau ez da berria. Dagoeneko 2015 garren urteko abenduaren ekimen legegile herritarra ez zuen aintzat hartu Eusko Legebiltzarreko mahaiak. Hori bai dela kontradizio galanta, ustez herritarren ordezkaritza hartzen duen Legebiltzarrak herritarren eskariak
baztertzen eta alboratzen. 2016 urteko martxoan Eusko Legebiltzarrak gutxieneko pentsioak osatzearen kontra bozkatu zuen. Eusko Alderdi Jeltzaleak, PPek eta PSek kontra bota zenuten. Argi dago ez duzuela 1.000 euro baino gutxiagorekin bizitzen. Un no que se repitió en 2008, otra vez los representantes del pueblo de espaldas al pueblo. En esa parte que es la más vulnerable, mayor y normalmente feminizada. 1.080 euros no es un capricho, es la cantidad que recoge la Carta Social Europea. Y a nadie se le escapa que 1.080 euros en 2015 no valen lo mismo que 1.080 euros en 2024. Pero hay una cosa que sí tenemos muy clara. Nadie de los que estamos en este pleno y vamos a votar vivimos con 1.080 euros al mes o menos. Ezetza gehiago errepikatu dira ondoren, 2023 urtean, duela hilabete eskaz, ere bai. Are gehiago, 2023 urtean, jubilatuak legebiltzarrerik kaleratuak izan ziren. Testuan esaten den bezala, gutxieneko lan soldata eta gutxieneko pentsioen arteko diferentzia handitu da. Zergaitik baimentzen dugu hori. Euskal Herria Bilduk Madrilen gutxieneko pentsioen igoera adostu zuen PSOErekin, baina igoera hori ez da nahikoa. Agerian da hori. Eta Madrilen alduguna egiten dugun bitartean, baita beste alderdi batzuk ere, zergaitik ez egin hemen gure esku dagoena. Y conocemos sobradamente el argumento. Badakigu pentsioak ez direla Eusko Jaurlaritzaren eskumenekoak, eta egia da. Baina adinekoen ongizatea bada Eusko Jaurlaritzaren eskumena. Herri hau eraiki duen adineko pertsona batek DSB-a eskatzea, joan beharra ez izatea, bermatzea. Hori bai da Jaurlaritzaren eskumena. Eta dirua egon badago. Eta Eusko Jaurlaritzak egin dezake. Ze Eusko Jaurlaritzaren eskumena ere ez da HTA edo munstro hori eraikitzea, ezta? Baina Jaurlaritzak kudeak eta gomendioak lortzen eta dirua aurreratzen saiatzen da. Eta dirua egon badago, ze baldin badago HTA eraikitzeko, tunel absurdoak eraikitzeko, gehien behar dutena zerga jaisteko, seguru denbora egon behar duela gehien zor diegun gizarteko alderdirik ahulenentzat. Eta mozio hau babesteko eskatzen dizuegu. Ze pentsionisten mugimendua dena da. Eta babestu, aunque sea behintzat egoismoagatik. Batzuk hemen, batzuk besteak baino gertuago gaude ez, baina seguro nago denok nahi ditugula pentsioak jaso. Eta gure nagusien borroka, gure nagusien egungo borroka da, baina baita ere gure etorkizunaren aldekoa. Beraz, ez di ezagun ez ikusierena egin. Beste norbaitek, Benito jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea, berriz ere esan nahi dut, hoberena litzatekeela kolektiboek aurkeztea beren mozioak. Baina gaur egun ezin da halakorik egin, ze firma sinadura gehiegi eskatzen dira hori egiteko. Beraz, kolektiboek horrelako emendakin bat eskatu beharrik gabe eta aldeoi, nik uste dut litzatekela gaizki egongo beraiek ona etortzea. Ze hau ez da partaidetza errazteko bidea. Erregu eske edo galde erregu txanda bat ematea ez da partaidetza bultzatzea. Elkarrekin Podemosen aldetik, mozio honen alde egingo dugu. Iruditzen zaigu aldarrikapena oso legitimoa dela, zilegi dela, pentsiodunen mugimendua urte asko daramatza kaleetan aldarrik hau egiten, baita beste asko ere, enpeño handia jarri diote, horrela babesten baitira kausa justuak, baina nahi dut ohar txiki bat egin, eta da gaur egun soldata minimoa ez dela 1.080 eurokoa. 1.080 aurreko urteko zifra da. Plataforma gehienek esaten dute parekatuta egon behar direla SMI eta pentsioak, erreferentzia hori egitea iruditu zait garrantzitsua dela. Ze pentsioak, orain 1.134 eurotan dagoen SMI hori eta pentsioak ekiparatuta egon behar dira. Kolektiboak mozioan esandako gauzetako asko onartzen ditugu. Pentsiorik txikienak gehienetan emakumeenak dira, hori onartzen dugu.
ordaindu gabeko zaintzak injustizia historiko bat dira, eta ez dira aitortzen, eta arrakala pentsio horietan, horren soldata arrakala historikoaren ondorio da, ez? Eta gehienetan, emakumeek pairatu izan dutena. Gaur, hauteskunde aurreko garai honetan, alderdi askok, lehen aldarrikapen horren alde egiten ez duten alderdi asko, seguruna korrika etorriko dira mozio honen alde egitera. Baina, historikoa aipatu nahiko nuke pixka bat, eta ez dut oso atzera joan nahi. Eusko Jaurlaritzan zer gertatu zen azken aurrekontuekin. Azken aurrekontu horietan Elkarrekin Podemosek emendakin bat proposatu zuen 12 milioi euro ziren, pentsio baxuenak txikienak osatzeko, eta mozio hori atzera bota zuten. Elkarrekin Podemosek beti egiten du publikoaren alde, hezkuntzan, osasunean, zaintzetan eta pentsioetan. Pentsio publikoak behar ditugu, duinak, bidezkoak eta nahikoak. Eta iruditzen zaigu pentsioen eredu publikoa dela belaunaldi arteko solidaritate mekanismo bakarra hori guztia berma dezakena. Eta horregatik, pentsio minimoak ez lirateke prestazio bat izango baizik eta eskubide bat. Eskubide legez bermatutako eskubide bat. Eta horrekin lotuta Eusko Legebiltzarrean 2022ko maiatzean, Elkarrekin Podemosek negoziatzea proposatu zuen. Euskal Administrazioetako funtzionaren sindikatuekin negoziatzea bi alderdiren inguruan EPSV-ekin egiten diren kudeaketak eta reforma fiskal, zerga erreforma bat egitea EPSV horietan ez inolako tasarik eranzteko. Horrela, diru hori erabili ahalko litzateke pentsio minimoak osatzeko. Eta zer gertatu zitzaigun, bakarrik geratu ginela. Ze euskal sistema, pentsio sistema bat ezin da eraiki ongizate estatuaren murrizketaren gainean, eta pentsioak ongizate estatu horren zutabe ezinbestekoa dira. Mozio honen alde egingo dugu zalantzari gabe, iruditzen zaigulako aldarrikapena oso justua dela eta beharrezkoa dela, gure helduentzat eta gure etorkizunerako baita ere, oraindik adinekoak ez garenon etorkizunerako ere bai. Díaz Andrea. Eskerrik asko. Bueno, se nos propone en la moción de manera... Proposatu digute Eusko Jaurlaritzari eskatzea, osatzea, Eusko 1.080 arte, pentsioak 1.080 eurora iritsi arte, eta ez dugu ulertzen. Ze Euskadin, Euskal Herrian ez dago horrelako kompetentziarik, ezin ditugu pentsioak igo. Beraz ez ditzagun zahar, eztabaida honetan, babesa, gizarte babesa, horrek babesa eskatzen du, herritar guztien egoera zaurgarrian diren herritar guztiak babestea, eta horien artean daude pentsionistak, baina baita ere, ekonomia zaurgarritasun egoeran diren beste kolektibo asko. Askotan, egia esan harrigarria egiten zait, Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak hau esatea, ez? Beraiek gobernuan egon dira, ez? Eta berak murrizketez hitz egitea arraro egiten zait. Sozialistontzat, pentsio sistema publikoa gizarte kohesioa bermatzeko sistema bat da, eta behin eta berriz, empeño handia jarri diogu, eta horregatik harridura, Benito Jaunak esan duenagatik, saiatu gara PPek 2012an aurrera ateratako politika guztia horiek atzera botatzen, ze horiek bai jarri zuten arriskuan pentsio sistema, ez? Mehatxatu zuten finantza sistema, desorekak eragin zituen, devaluazioa eragin zuen soldatetan, kotizazioak murriztu zituen, enpresen aldetik, eta gero tarifa plana ezarri zuen, gero eta hor eztabaida sozialaren kontra egin zuen, ezta? Eta alde bakarretik hartu zituen hainbat erabaki 2013an. Eta hala ere, ez ditut, politika horien ondorio guztiak ez ditut hemen aztertu nahi, ze badakizkigu, baina badakigu
sistema erabat kaltetuta zegoela eta hori irauli egin behar genuela, solidaritate, gestio publiko eta kontributibitate printzipioak betetzeko. Horregatik egin dugu lan, sistema sendoagoa izan dadin, kolektibo zaurgarrienak hobeto babes ditzan, ekonomikoki sostengagarria izan dadin eta solidarioa etorkizuneko belaunaldiekin, eta hori guztia eztabaida politikotik egitea eta eztabaida sozialetik sindikatuekin eta enpresaburuekin hitz egin da, eta Europarekin bat eginez. Hau da, saiatu gara, gure sistema sendotzen, ez dezan ziurgabetasunik eragin. Eskriba ministroak ere hitz egin zuen honi buruz. Erreforma honen bigarren zatia gauzatu zuen, erreforma hitz egitenean. Toledoko itunean erabaki zen guztia, rekuperazio eta resilientzia planean garatu ziren eta errege dekretuen bitartez garatu dira, eta gehiengoa jaso dute dekretu horiek. Horri esker, murrizketa guztiak irauli ahal izan dira 2023an eta 8,5ko igoera bat ere egin ahal izan da. Eta igoera hori ere badago IPC-aren igoeraren mende 2000,5-2023an eta 3,8-2024an. Sostenibilitate faktorea ere hor bertan bera ustea, ez? Si hubiéramos seguido aplicando una reducción del 20% de la pensión inicial de los trabajadores más jóvenes. O lo que es lo mismo, suprimir 10 años de su... Eta baita ere, 120 hori jeistea, 10 urte jeistea kotizazio urteak, badira orain bat mekanismo, kotizazio berri bat, enpresa eta langileen artean, beste kotizazio solidario bat sortu da, bada beste sistema berri bat autonomoentzat, benetako diru sarreretan oinarritoa. En esas lagunas de cotización, con una ampliación a 3 años en todos los periodos. Nuevos sistemas de garantía de suficiencia. Badira beste berme batzuk, eskubide berriak erretiroarekin lotuta, 25 urte edo 27 urte honenak aukeratzeko aukera, hor baita ere alarguntasun pentsioak izatezko bikoteetan, hau da, zerrenda oso luzea da eta ezin dutan aipatu. Horregatik ez dut ulertzen zergatikan ari zareten zuek planteatzen Euskadi izatea gai hauek areagotzen dituenean eta pentsioen eztabaidatik ateratzea gai hauek egia esan. Ez dut uste pentsio horiek osatu behar direnik, pentsio sistema publikotik kanpo horretarako eskumenik izan gabe, ez da gai autonomiko bat, estatu mailakoa da, eta ekonomikoki oso zaila da horri eusten. Nahi baduzu RGIaz edo desbezitze egin dezakegu, edo nola hobetu pertsona zaurgarritasun egoeran diren pertsonen baldintzak. Zorria Alkerika jauna. Muchas gracias, señora alcaldesa. Buenos días otra vez. Bien, se hace una demanda al Parlamento Vasco y al Gobierno vasco para complementar hasta 1080 por 14 pagas la pensión mínima. Bien, en primer lugar, lo que nos llama la atención es que estemos aquí en el Ayuntamiento de Getxo debatiendo este tema y no se debata en el Parlamento Vasco. No nos sirve de justificación que el Parlamento Vasco esté disuelto, puesto que esta moción ya ha sido presentada en otros ayuntamientos de la Comunidad Autónoma Vasca en los meses de noviembre y diciembre y el Parlamento Vasco estaba a pleno funcionamiento. Defendemos desde el Grupo Municipal y desde el Partido Popular unas pensiones públicas dignas, sufragadas por las cotizaciones de los trabajadores. Cotizaciones de los trabajadores que aquí en el País Vasco no son suficientes para sufragar las pensiones, puesto que tenemos un déficit acumulado de más de 24.000 millones de euros de la última década. Entendemos que esta propuesta que se hace esta propuesta legítima, debiera ser debatida y negociada en el Pacto de Toledo. Pacto de Toledo que tiene por objeto el seguimiento del sistema de pensiones y la propuesta de recomendaciones para el mantenimiento y mejora del sistema. Nada más, gracias. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Gracias, Andrea. Bueno, eguerdi guztioi. En el EAJ-PNV, en el ámbito de las pensiones, siempre hemos considerado importante defender unos objetivos básicos. Que el sistema sea el elemento principal de protección social, manteniendo su carácter público. Oinarrizko helburuak betetzea. Que sea herramienta esencial para evitar
Bezinbesteko tresna iruditzen zaigu pobrezia ekiditeko. Predecible izatea nahi dugu baita. Eta solidaritatea sustatzea. 2017 amaieran eta 2018 hasieran Euskal Herritarrek salatu zuten legearen aplikazioa. Madrilen onetsi zena Alderdi Popularraren gehiengoarekin. Hala esaten zen pentsioak eguneratuko zirela KPI-aren arabera 25% igoeraren maximoarekin. Pentsio sistemaren zailtasunak zailtasun, 2018an testu bat onetsi zen legebiltzarren 80% babesarekin, eta zein da gure iritzia? Bueno, sistemak printzipio batzuei erantzun behar die. Duinak izatea, nahikoak izatea, jasangarriak izatea, gardenak izatea eta solidaritatea bermatzea. Gutxieneko pentsio batzuk behar ditugu, gutxieneko soldata kontutan hartuta. Eta garrantzitsuena ez da dirua nora doan bakarri, baizik eta nondi datorren, batzuetan pentsatzen dudalako ez duzuela bat ere argi. Zentzu horretan, uste dut, finantzak eta neurriak hartu behar direla sistemaren diru laguntzak areagotzeko, kontratazio irregularraren eta iruzurraren aurka egin behar dugula, eta egungo finantzak eta defizita gainditu behar ditugula. Estatuko aurrekontu orokorretatik diru-sarrerak lortuz. Gizarte segurantzako sistemaren gastuei erantzun behar diegu. Zintzotasunez. Enpreseko horretarako kotizatu behar dute eta erantzukizun soziala erakutsi. Beraz, aurrekontu hauek, estatuko aurrekontuak hartu behar ditugu kontutan. Hala ere, estatuko gobernuari eskatzen diogu bete dezan legea eta Euskadiri eskualdatu ditzan eskumenak Gernikako estatutuan jaso bezala. Euskal Herritarrek erabaki bezala guk gure egiten ditugu Legebiltzarren honetxitako akordioan jasotako puntuak, baina kontua da hori honetxi eta hilabetera talde batzuek ez dutela esandakoa bete eta osotasunaren zuzenketa aurkeztu dute. Hala, zirriborro hau edo ibilbide horri hau martxan jarrien da estatuko gobernuarekin itxi genuen akordio bat. Zein da hobekuntzarik nagusia? Lortutako akordioa, EAJak defendatutakoa. Egoera prekarioan dauden kolektiboei eman beharrekoa ez 3% hasi zen, 8%an alargunentzat. Eguneratu eginda pentsioa urtero KPI-aren arabera. Oso garrantzitsua da, 2023an 8,5 izenako egoera. Hala, sostenibilitate faktorea ondoriorik gabe itxi da eta horrek izugarrizko ondorio txarrak izan ditu ardi berean. Gaur egun estatuaren eskumena da gizarte segurantza, baina gure izatea nahi dugu horretako adostasun politikoa eta ikuspegi zabala behar du. Eta horregaitik hain zuzen ere erantzukizunez jardungo dugu eta itxaropen faltsurik gabe. Era berean, kontziente gara, pentsionistak ditugula gure artean. Eta horiek ez daudela behar beste babestuta gizarte segurantzaren eta pentsio publikoen sistemarekin. Horregaitik guk Eusko Jaurlaritzatik pentsio basuena komplementatzen ditugu Euskal Gizartearen solidaritateari esker. Eta zentzu horretan Eusko Jaurlaritzak pentsio horiek osatzen jarraituko du, prestazioak egokituz, eta hala 2024ko 640 milioi euro bideratu diru prestazio sozialetara eta hortik 382 aurreko ekitaldea baino 60 milioi gehiago kasu honetara. 3.000 bizikidetza unitate baino gehiagori, pentsionisten
bizikidetza unitaterik joango zaie diru guztia. Beste norbaitek, Rodríguez jauna, bigarren txanda. Sí, bueno, yo realmente esto no va de medallitas. Yo estoy dispuesto a aceptar que... Bueno, hau ez da medaia jartze kontua. Nik uste dut alderdi guztiok egin dugula ahal izan dugun guztia. Sistema publiko jasangarri eta duina izateko. Eta punto, pres gaude, medaiatxoak nahi baditugu, ez, baina uste dugu medaiatxorik ez dela egongo. Lehen Elkarrekin Podemosetik esan da, orain azken finean hauteskunde garaia dela eta jende batuko dela. Baina, bueno, memoria selektiboa da hori, ez da gauza batzuk ahaztu zaizkizu, baina esan dagoa. Azkenean, aldarrikapen hau ez da oraingoa, 2015ko azaroa da. 10 urte, 1.080 euro eskatzen. Ba orain, 920 izango lirateke. Auskalo, alderdi sozialistak esan digu ez dela bere eskumenekoa badakigu, baina nik uste du pertsona batzek bere pentsio jasotzen duenean 700 euro, pentsatzen du bere hurbileneko administrazioak lagundu behar diola, ez da pentsatzen jartzen norena den eskumena. Edonola ere, gu eskumen hori leku aldatzaren alde gaude, Euskadiri euneko unean leku aldatzaren alde, eta argi izan behar dugu gauza bat akordioak lortzen direnean, alderdiek ezin dute mugari gabe jardun. Alderdi Popularrak galdetu digu legebiltzarrera zergaitik ez den eraman. Bueno, bai, eraman da, eta ez da bai eta asko, azkenekoz aurtengo txaian eta guztiok esetzan man zenioten. Eta eraberean uste dugu, herritarren elkarteek ez dituztela guk nahi ditugun erritmoak eraman behar. Pertsona hauei berdin die legebiltzarra martxan egotea edo ez, pentsio duina nahi dute eta punto. Bukatzen joateko. Oso nekatuta nago. Esan digute alderdi batzuk ez dakigula dirusarrera nondi datozen eta guk badakigu. Eta hain zuzen ere horregatik zerga erreforma planteatu dugu. Eta badakigu, hain zuzen ere guk ordaintzen dugula badakigu. Ai, ama. Bueno, aurrera egingo dugu. Benito jauna, zeurea txanda. Bueno, yo creo que Nik esango nuke Euskadiren eskumena ez bada pentsioa, bueno, hori badakigu ez da, hain zuzen ere kolektiboak bere mozioan eskatzen du pentsioak osatzeko. Inor bestatuntuna. Eta uste dut oso garrantzitsua dela hau esatea. Uste dut, hain zuzen ere, honetarako erabili behar dugula autogobernua. Bizi baldintzak, lan baldintzak hobetzeko. Tresna bat da. Pentsio dunen baldintzak hobetu behar ditugu. Eta bueno, ez daita harritzen, murrizketen kontua entzutea behin eta berriro entzun izan dugulako hori, ez da, murrizketak gora eta bera pentsioetan. Baina hemen zer aipatu da, proposamen hauek legebiltzarrean egin dira eta ez dira babestu tokirik egokienean eta momenturik egokienean. 12 milioik emendakin egiteko eskatu zen pentsioak osatzeko. Eta zerga reforma batera aipatu da, pentsio horiek osatzeko, horreri ezetz esan zitzaion. Eusko Jaurlaritzak EPSV-rekin laguntzeko, horreri ere ezetz. Murrizketak ez dira egon, azken legegintzaldian aurrera pausoak egon dira. Eta badakigu hau ez dela, medaia jartzea eta esate EAJaren aurrerapena direla guztiak. Hau guztiak gertatu dira kongresuan gehiengo bat egon delako eta albidetu duelako eta artikulatu da koalizio gobernu baten bitartez. Pentsioak eguneratu dira, KPI-aren arabera, sostenibilitate faktorea ere hor daukagu, kotizazio oinarri gehiengoak ere areagotu dira,
Eta honetan guztia parte hartu izan dugu, esan ez. Aurrera egin dugu bai, baina gehiago egin behar dugu aurrera, datu bat ematearren, gutxieneko pentsio kontributiboa, 65 urtetik gorako pertsonentzat, 825 eurokoa dela oraindik, eta hortik beherako adina baduzu, 760 piko euro. Nik uste dut honek ez duela albidetzen bizitza duin bat eta aurrera egiten jarraitu behar dugula. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Díaz Andrea. Eskerrik asko. Bueno, nik badakit hau ez dela medaia kontua. Gobernu zentralaren zein Eusko Jaurlaritzaren eskumenez arituko naiz. Eta eztabaidaztu hortik atera behar. Pentsioak igo behar ditugu bai, oro har. Eta horren erakusgarri 1,9 igo dira batez besteko pentsioak. 6,9 2024an, gutxieneko pentsioen eta ez kontributiboen kasuan, gutxieneko diru sarreren kasuan, eta 1,4 baino gehiago alargutasun pentsioaren kasuan. EH Bildu dioen bezala, administraziotik espero dena, zer da? Hurbilenekoak laguntza herritarrei. Claro, baina pentsioa komplementatu ez, hemen eskatzen den bezala ze. Baizik eta herritartasun osoari arreta emanez. Beraz, osatzen diraia da errentarik basuenak, pentsionista izan pentsio kontributiboenak zein ez, edo zemolako pentsioetan, eta nik adibideak eman ditzakete gainera, horiek hobetu izan dira, 14/22 legean egindako hobekuntzei esker. Hala, komplemento bat ezarri zen RGI-rako pentsionistentzat 140 gehieneko errenta kontutan aurtunda. Eta horrekin zer egiten da? Babes maila bat bermatzen da beste kolektibo batzuentzat lanean jarrai dezaten eta horrela beren diru sarrerak osa ditzaten lanaren bitartez eta lanerako estimuluen bitartez. Modu mugagabean hartutako erabakiak ditugu haue. Bestalde, 2 pertsona pentsiodunek osatutako bizikidetza unitate batean, kopuru bat gehituko izango lukete 300 euro hilean. Horrez aparte, alokairuan badabiltza eta beste hainbat euro 1.420 guztira mendekotasun egoeran badaude. Gehi genezake, bakargura adingabea badituzte 160 euro. Eta indarkeria matxistaren biktima izenez gero beste osagarri batzuk, 140 eurokoak. Eta aldaketen kasuan oso garrantzitsuak izan dira. Esate baterako aukera bat eskaini da pentsiodunak bizikidetza unitate diferentziatu modura hartzeko eta beste bizikidetza unitate batean integratuta egon ahal izateko. Horrek zer esan nahi du, esate baterako alargun batek 800 euroko pentsioa badu, seme-alabekin bizitzera joan daiteke eta bere seme-alaben diru sarrera gora bere pentsio inkrementatu halko du 1.034,86 eurora bitartean. Horrez gain, gizarte larrialdietarako diru laguntzak ere bat daude. Beraz, esan dezakegu bai ala bai, toki erakundeok laguntzen ari garela gehien behar dutenei. Baina kontua ez da pentsioak areagotzeko, hau ez da tokia hori eztabaidatzeko. De la garantía social. Gracias. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez? Beraz, bozketara pasatuko gineateke. Mozioaren aldeko bozkak. Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak ditugu. Kontrakoak. Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak ditugu. Eta honez beste 50. puntura pasatuko gineateke Elkarrekin Podemos udaltaldearen mozioa herritarrei arreta emateko bulegoen ordutegiak. Telefono bidezko arreta, mozio irakurriko du, telefono bidezko arreta eta arreta telematiko ezarri badirare, askoren aukera gogokoena da oraindik erakunde publikoen aurrez aurreko arreta, eta beraien eskubideare bada. Beste askoren kasuan hainbat arrazoi direla eta aurrez aurreko arreta eskuragarri duten bide bakarra da.
hainbat arrazoigatik. Herritarren arretarako bulegoak herritarrek udal administrazioarekin harremanetan jartzeko funtsezko espazioa dira, eta eskaintzen diren izapide gehienak egin daitezke bertan. Ildo beretik aintzat hartu behar dugu getxostarrek horra jotzen dutela lehendabizi hainbat kudeaketari eskaerari eta barri buruzko informazioa eta orientazioa behar dutenean. Alabaina, udalerrian gaur egun dauden bi bulegoen irekitze ordutegi oso mugatua da. Soilik goizez eskaintzen baita zerbitzua, aurrez aurrekoa naiz telefono bidezkoa. Kontuan izan behar da herritar gehienak ezin daitezkela goizez joan nagusiki lanagatik. Ya que solo se ofrecen servicio por la mañana, tanto presencial como telefónico. No es difícil imaginar que la mayoría de las... Beraz, arreta hori bermatu behar da horretarako gaur egun dauden bideak eskaintzaz gain herritarren arretarako bulegoak arratsaldez ere zabaldu behar dira. Además de las vías que actualmente existen, ampliando el horario de las OAC a las tardes. Esto es algo que en algunos municipios cercanos como Bilbao, Portugalete o Barakaldo ya se ofrece. Bilbon, Por todo ello, elevamos al pleno el año. Barakaldon eta Portugaleten egiten da, hauia da. Beraz, honako akordio proposamen hau helarazten digu bilkurari. Getxoko udala konpromiso hartzen du arratsaldeko zerbitzu eskaintzeko algortako eta aretako bulegotan. Egina dauko zue? Bai. Aurkeztu mesedez. Irakurri zazu mesedez, Barañano jauna. Bai, eskerrik asko. Bueno, honako zuzenketa transakzionala aurkezten dugu. EH Bildu, udal taldeak hurrengo zuzenketa aurkezten du. Hasierako akordio proposamenari bigarren puntu bat gehitzeko. Bigarren puntu hau izango litzateke. Getxoko udalaren call centerren ordutegia arratsaldez ere eskaintzea herritarren kontziliazioa bermatzeko. Eskerrik asko. Sí, aceptamos la enmienda. Onartzen dugu. Paso a defender la propuesta. Proposamena defendatuko dut. Bueno, oso ondo, osoko bilkura honetan askotan hitz egin izan dugu honen inguruan batez ere aipatu izan da Bidezabal eta udaleko bulegoak ixten direlaren inguruan. Gure taldetik beti defendatu izan dugu irekita mantentzea, baina egia da eztabaidari izan dugu laia da eta gure asmoetzen errepikatzea osoko bilkura honetan baizik eta mahai gainean jartzea. Beste proposamen bat zerbitzua hobetzeko. Proposamen hau simplea da. Arratsaldez ere irekitzea herritarrei arreta emateko bulegoak eta telefono bidez gauza bera. Edozein zerbitzu eskaintzea litzateke. Hoberen egokitzen dena eskaerara, zerbitzura eta nola ez plantillara. Bulego bat edo beste alternatuz, edo, bueno, astean behin eginez. Hori pentsa beharko litzateke, proposamen asko egin daitezke, baina arki izan behar duguna da, ordutegia eskaini behar dela arratsaldez hau bezalako bulegoetan, zergatik, argi dago, ez da? Goizetan gehienak lanean gaude. Eta pertsona askorentzat oso zaila da edo ezinezkoa bulego hauetara goizez joatea. Horri gehitu behar diogu, ordutegia goizez eta murritza dela. Badakigu egoitza elektronikoan tramite gehienak egin ditzakegula, baita telefonoz ere erantzuten dela, baina telefono bidezko arreta batzuetan zaila da, ez baitzaio beti lehenegoari edo bigarrenari erantzuten, eta kezkak daude horri buruz, ez da gure asmakizun bat, hori alde batetik. Eta bestetik, egoitza elektronikoa ez da erraza pertsona guztientzat. Lehenego, identifikazio elektronikoa egin behar duzu eta gero bai tramitea egin dezakezu.
Horrez gain, presentzialtasuna ez da bakarrik aukera bat, baizik eta eskubide bat da guztiontzat. Ez dugu ezinezko gauzarik eskatzen, inguruko beste udal batzuetan arreta arratsaldez eskaintzen da. Adibidez Bilbon, Portugaleten edo Barakaldon. Eta bi kasu honetan, Barakaldon eta Portugaleten, larun batero ere irekitzen dute. Podríamos hablar de muchas... Beste hainbat kontu aipa ditzakegu bulego hauen kasuan hasieran esan bezala, baina arratsaldez ordutegia eskaintzea nire ustez, nahiko logikoa da, ezta? Herritarrei bizitza errazteko eta izapideak errazago kudeatzea ahalbidetzeko. Eskerrik asko. Dilago Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, momentu honetan badakigu bulego hauek hobe daitezkela zenbait aspektutan, izan ere itxaron zerrendak ere egoten dira arreta eskaintzeko orduan, baina egia da baita udaletik oso apustu garrantzitsua egiten ari garela zerbitzu hau bermatzeko eraldaketa digitalaren prozesuaren bitartez. Eta hain zuzen ere kreditu gehigarria honetzi dugu gaur goizean, plataforma teknologikoa ere finantzatzeko eta horrekin batera zerbitzua lanean ari da azterlan bat eta balorazio bat egiteko ea bulegoen ordutegia luza daitekeen. Eta ebaluatuko da beharrezkoa den zerbitzua aurrez aurre arratsaldez eskaintzea. Horren bestez, arlotik egiten ari diren lanaz fidatzen garenez, momentuz abstenituko gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Rodríguez jauna. Ez, Zeinek Barañano jauna. Egun on guztioi. Mozioarekin erabat ados gaude. Zalantzarik gabe, are gehiago motz geratzen dela iruditzen zaigu eta horregaitik zeharkakoa aurkeztu dugu. Gai honek guri ere kezka nabarmena eragiten digu. Ez soilik herritarren arreta bulegoko ordutegia bakarrik goizek 8:00 ordu bietara eskaintzen delako. Call center zerbitzuaren ordutegia ere goizez delako, 8:00 3:30. Arduratzen gaituena erabat zera da. Udalak ez duela inolako zerbitzurik eskaintzen arratsaldeetan, ez formatu presentzialean, ez da telefonikoan ere. Orain dela hilabete batzuk, auto-izapidetze makinak jarri zen dituzten herritarrei arreta emateko bulegoetan eta udaletzean udalizapideak egiteko. Baina makina hauen ordutegia bulegoena da. Hortaz, arratsaldez, udalizapide bat egin behar baduzu, bai ala bai, administrazio elektronikoaren bitartez egin behar duzu. Eta zer gertatzen da telematikoki egiteko gai ez diren herritarrekin? Nahiezko digitalizazio honek herritar batzuk alboratzen ditu. Askotan hitz egiten dugu konziliazioari buruz, batzordeen edota bileren ordutegia zehazterakoan. Udal langileen konziliazio urriaren 10/36/2011ko legeak lan arloko jurisdikzioa arautzen du eta azpimarratzen du kontziliaziorako ahalegina egin beharra. Baina gure galdera da, udalak ere ez du beste getxostar guztien konziliazioa bermatu behar? Udal izapideak egiteko zerbitzua arratsaldeetan eskainiz? Besterik gabe, mozioa babestuko dugu. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Elorza jauna. Sí, Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Zalantzarik gabe ados gaude ordutegiak luzatu behar dira herritarri arreta emateko bulegoetan. Are gehiago. Transakzional honekin Bilduk esan bezala labur geratzen da oraindik ere mozioa, guk zer adierazi nahi dugu beti bezala, bere garaian ere egin genuen. Gobernu taldea bulego hauekiko izandako jarrera saletu nahi dut.
Udal honen kasuan, udaletxe honetako bulegoaren kasuan, esan genionen temporaltasuna zegoela langileriaren hartan eta harritu ziren. Uste dut ez dudala gogora ekarri behar zuen interbentziorik. Benetan deitoragarriak. Uste dut badela garaia ordutegiak luzatzeko. Eta nik uste dut gainera berriro berplanteatu behar dugula nola geratuko den hemen geneukan bulegoa. Gogoan izango duzue, baina eraikin hau erreferentziazkoa da. Eta azken finean herritar gehienak ona datoz arazoa konpontzera eta kudeaketa lanak egitera. Hori horrela da eta badakizue. Guztion obligazioa da, zerbitzu hau ematea eta beraz herritarrekiko harremana erraztu behar dugu udalbizitza, erraztu behar dugu esan bezala nire lankide batek esaten duen, beste behin zuen desidia agerikoa da, zuen utzikeria. Eta desprezioa baita ere herritarrenganako. Eta ikusten da ez duzuela interesik etxostarrekin egoteko. Albi Andrea. Eskerrik asko Alkate Andrea. Logikoki guztioi gustatuko litzaiguke behar dugunean tramite bat egitea, irekita egotea bulegoa edo online egitea. Baina epe labur batean, momentu honetan hori egiteko errekurtsak ez dira finituak dire, ekonomikoak eta pertsonenak. Beraz, epe labur batean egiteko ezinezkoa da, baina bai gure ibilbide horrian, hori badaukagu gure buruan, eta aldatzeko asmoa badago. Benito jauna, es que no ha descubierto América, igual que cuando llegó Colón, América ya había sido descubierta. Kolon Ameriketara joan zanerako, jada ezaguna zen Amerika, guri ere gauza bera gertatzen zaigu. Eta horregaitik legegintzaldi planean daukagu. Horretan ari gara lanean. Guztia ulertzeko eta zergaitiak ulertzeko eta testingurua ere ulertzeko badatuak garrantzitsuak dira. Una persona sin información es una persona sin opinión. Informaziorik gabeko pertsona iritzirik gabeko pertsona da. Gainerakoa ustea eta espekulazioa da. Beraz goazen gaia akotatzera, 4 bide ditugu herritarrak hartatzeko. Zergaitik aukeratzen dute bakarra, presentziala? Batez ere, ez da gustokoena, baina aukeratzen dute hori, momentu honetan, izapideak online ezin dira egin, nahi genukeen bezala. Batzuentzat kanal bakarra da, eta hobetu behar da, eta hor hobetzen ari gara. Eta zerbitzu desberdina ditugu, lehenengo kanala call centerra daukagu, zuek aipatu duzue, badatu batzuk, 4.400 dei jasotzen dugu hilabetero batez bestean. Ordubietatik aurrera, bakarrik 7 dei egiten dira arratsaldeetan. 7. Por franja horaria, 1. Orduro bat edo bat ere ez. Beraz, zorroztasunez eta koherentziaz badiar dugu eta gastuarekin arduranduna bagara, koherenteak izan beharko gara erabakiak hartzeko. Makina autotramitatzaileak ez daukagu ziru. 4 makina autotramitatzaile dauzkaguz. Bata ulego bakoitzean, beste bat hemen, barria jarri duguna, eta beste bat Andramariko polikiroldegian. Andramariko polikiroldegian ordutegia zabalagoa. Goizeko 8:30 gaueko 9:30 arte. Eta estas makinas sí son. Eta makina horiek erabat arrakastatxoa dira, izugarrizko erabilera dute. Eta auzo bat koitzean bat jarri nahi badugu, egin dezakegu eta asteko egundanatan jarri, martxan. Funtzionatzen dutelako, baina ez dugu izugarrizko gastu egin gaurten, eta ez dugu udalerrian makinaz beteko, herritarrek ikasi behar dutelako horiek erabiltzen, eta ez ditugu jarriko erabiliko ez badira, beraz, goazen zorroztasunez jardutera, pizkanaka, fasez, fase. Hirugarrena, online. Bertan zentratu behar gara. Lanean ari den pertsona batek lana utzi behar du eta bulego batera etorri goizez edo arratsaldean edo zein momentuan edo aisialditi denbora kendu izapide bat egiteko, ez. Izan behar dugu bulego bat irekita asteko egun guztietan 24 orduz herritarren eskura eta ez dugu ahaztu behar mundu guztiak duela eskubidea, izapideak online egiteko
Ikasi beharko dugu, eta goazen ofizina presentzialera. Oso ondia egin dugu errazago iristeko jendea bulegoetara. Eta zergaitik errazago, segun azkenengo hilabete hauetan, zita hartzea ez da derrigorrezkoa, baina bai, ondo datorkigu zergaitik, goizeko 8etan eukialdut biharko, ez dut izarren behar astebete, ez 15 egun, biharko izan aldut zita bat, eta orduan, nire lanetik urten behar banaiz, 8etatik, 8:10 badakit, atendidoko diatea, nire tramita egingo dela, beraz, murriztea langilei eta onarte etorri bidan pertsona bati eta erraztea bere ordutegia, horretan gabiltza, ezta, baina esan bezala, edonona, edonondik eta edon noiz tramite egitea hor fokoa jarri behar dugu. Esto no quiere decir que vayamos a dejar al resto de la ciudadanía que ni quiere o ni puede hacer los trámites. Horrek ez du esan nahi online egin nahi dutenek ezin dutezunak egin. Ordutegi zabalago bat izatea, badaukagu, baina jakin behar dugu noiz eta nola. Horregatik momentu honetan hasten dituko gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai. Sí, gracias, señora alcaldesa. Me gustaría responder algunas de las cuestiones. Eskerrik asko, alkate Andrea, hainbat gairi nahiko nieke erantzun. Eraldaketa digitalerako apostua aitortzen dut, eta hori zabaltzen jarraitu behar dugu, maila guztietan jarraitu behar dugu sustatzen egoitza elektronikoa erabiltzea, horretan guztietan ez dut inolako zalantzarik, baina ez dezagun ahaztu, aurrez aurreko arreta ere aukera dela. Oraindik pertsona batzuentzat aukera bakarra eta gainera eskubide bat da. Beraz, beti eskaini beharko genuke. Eta mahai gainean jarri nahiko nuke beste gauz bat, hasten ari garena. Herritarren arretarako bulegoak ez dira erregistro hutsa, horrez da erregistroa eta jendea joaten da paper bat erregistratzera, ez. Bere izenak dioen bezala, herritarren arretarako bulegoak dira. Ez, eta horra ez da joaten edo ez du deitzen egoitza elektronikoan paper bat erregistratu nahi duen pertsona bat. Jendea joaten da galdetzera, izapide bat egin baino lehen galdera bat egitera, bere eskubideak, bere bete beharrak ezagutzera, dena delakoa. Orduan egoitza elektroniko bateko hori ez dizu emango, eta atentzio telefonikoak emango dizu edo aurrez aurreko arretak, eta hori ezin dugu ahaztu. Eta ezin dugu zerbitzua murriztu. Posten naiz, hau guztia zabalkuntza hau aztertzen ari delako, eta mozioa onartzeak ere asko posten nau, baina bi gauza erantzi nahi ditut. Lehenengo gauza da egiten ari dena azterlanari begira, datuak zorroztasunez tratatzea, esaten badugu deiak ordubietatik aurrera 7 bakarrik direla, hemen esan behar dut, oraintxe enteratu naiz, ordubietatik aurrera dei dezakezula. Webgunean jartzen du ordutegia 8etatik ordubietara dela. Ez du jartzen zein den arreta telefonikorako ordu tartea. Eta agian horregatikan ez du inork deitzen arratsaldez. Eta gero, zerbitzua zabaltzea aztertzerako garaian, kontuan hartu behar da, pleno honen gehiengoa, arratsaldeko ordutegiaren alde egongo dela, zerbitzua emateko, aukera guztiak edukita ere, aurrez aurreko arreta behar duten horiei, arrazoia edozein dela ere, informazioa behar dutelako, ezin dutelako egoitza elektronikoan sartu, edo besterik gabe ez dutelako gogorik ala jokatzeko, baina hori guztia azterlanean kontuan hartu beharko litzateke. Banaino jauna. Bueno, voy a ser breve. Por un lado, nos congratulamos. Labur hitz egingo dut alde batetik, pozik gaude, badakigu izapideetako asko, orain arte egin ezin ziren izapideet asko egin ahalko direla internet bidez, baina horrek mahai gainean jartzen du, badela hemen herri honetan kolektibo bat, herri honetan eta beste herrietan, ez dena gai, gauza horiek erraz egiteko izapide horiek, ez? Beraz, ongi etorria, nola ez? Erabil dezaketenek, bai, ikusiko dute hobekuntza hori. Baina ez ditzagun bazter utzi beste kolektibo batzuk. Herri honetan, gero eta zaharragoak gara, eta
arrakala teknologikoa gainditzea zail izango zaigu. Beste alde batetik, Se habla de planes. planez ari gara hitz egiten, ari gara pentsatzen, agian, epe laburrera, ez? Espero dezagun epe laburrera ezarriko direla hobekuntza horiek. Beste norbaitek, beraz, Bosk, Campillo Andrea. Eskerrik asko, alkate andrea. Señor Benito, igual no diferencia al llamar a la oficina. Agian ez duzu bereizten call centerrera deitzea eta bezeroen arretarako zerbitzura deitzea, ez? Webgunean atzeman genuen akats hori, herritarren bulegoan, jendeak ez ditut deiak hartzen hori zuzendu da, bulegoa 8:00 ordu 2 dago eta call centerra 3:30 arte dago. Terra arratsaldean 7 arte irekita egoten zenean, orain dela hilabete batzuak arte, gehiago ordaintzen gendun zerbitzu bategatik ikusten genduna ez zela erabiltzen. Horregaitik esaten dut gauzak kriterioarekin eta dirua eta gastua kriterioarekin erabili behar dugula. Bestalde batetik, barriro esaten dut eta askotan esan dut, eraldaketa digitalak, la transformación digital nos va a ayudar. Castellano horrek lagunduko digu, eraldaketa digitalak lagunduko digu jende askok izapideak online egiten. Eta bulegoak egon behar dira batez ere herritarrei arreta emateko, ez dutenean familia bat edo inolako babesik, ez? Eta hurbileko arreta hori behar dutenentzat. Udalerri honetan adintarte oso aurreratua dugu, arrakala digitala hor dago, baina gai diren pertsonak bere gaitasun hori heldu beharko diete, ezta? Hau da, herritarrak gaitu nahi ditugu, gai izan daitezen, beste zerbitzu batzuk erabiltzeko eta horrela arreta hobea emateko ordutegi zabal batean mundu guztiak sentidezan arreta hori jasotzen duela. Mozioaren bozketara pasatuko gara, aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta Partido Popularra, abstentzioak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea, eta honez beste 51. puntura pasatuko ginateke, Elkarrekin Podemos udaltaldearen mozioa eragako hondartzan armairuak jartzea. Paso a leer la moción. Las playas. Mozioa irakurriko dut. Hondartzak, aire zabalean dagoen beste edozein espazio bezala leku paregabeak dira kirola egiteko, paseatzeko eta bizitatzeko askotan, jarduera horiek barne hartzen dute materiala, arropa eta beste elementu batzuk eraman behar izatea, arean egoteko, hondartzatik paseatzeko, itsasoan bainatzeko beharrez ditugunak. Horretarako, erabilgarria litzateke hondartzetan armairu zerbitzu bat izatea herritarrek eta bisitariek erabiltzeko. Bestalde, udalak sustatu nahi du herritarrok garraio jasangarriak erabiltzea udalerritik mugitzeko, esate baterako hondartzetara joateko. Zentzu horretan, Edildo horretatik Ereaga hondartzaren aurrean dagoen norabidetako bat moztu zen. Oinez, bizikletaz edo garraio publikoan hondartzetara joatea sustatu behar da, eta hori da sustatu behar dena zuzen horretarako, oso ondo legoke norberaren gauzak usteko, poltsa, kaskoa, bizikletako kaskoa, gorretzeko armairuak izatea. Beste udalerri batzuetan, esaterako Donostian eta Mediterraneoko kostaldeetan armairuen edo kontsignen zerbitzua eskaintzen da. Zeinak hondartzetan bertan edo gertuko espazioetan baitaude. Getxoren kasuan Ereaga hondartzan jarri ahalko litzateke lehenengo zerbitzua. Izan ere, bertan dago turismo bulegoa eta aipatutako zerbitzurako lagungarria izango litzateke, segurtasun aldetik gomendagarria baita instalazio mota horiek espazio itxietan kokatzea eta horiek zaintzeko langileak egotea. Honako erabaki proposamen hau helarazi nahi diogu Getxoko Udalaren osoko bilkurari. Lehenengoa, Getxoko Udalak konpromisoa hartzen du Ereaga hondartzan dagoen turismo bulegoan armairuak jartzeko. Askotariko eta emainatako armairuak izango dira eskari desberdinei erantzun ahal izateko. Eta bigarrena, funtzionamendua positiboa izanez gero,
aztertuko da zerbitzua Arrigunagan ere jartzeko aukera. Eskerrik asko. Bai. Bueno, orain mozioaren defentsa egingo dut. Osoko bilkura honetan aurkezten dugun proposamen hau, ez da berria, badakigu, honez gainera onartuta dagoen proposamena da, baina baita burutu gabe ere dago. Orduan, hondartza denboraldiaren atarian gaudenez, interesgarria da aztertzea eta martxan jartzea. La petición de taquillas en la playa... Ez da berria eskari hau, 2015an eskatu guk Getxo taldeak eskatu genuen armairuak jartzea, ez? Alkatetzari idazkia aurkeztuta 2016ko maiatzean Alderdi Popularraren mozio bat onartu zen, Alderdi Popularraren eta guk Getxoren aldeko botoekin eta besteen abstentzioekin. 2019ko apirilean guk Getxo berriz ere eskatu genituen takilak autokarabenen parkin baten ondoan onartu egin zen proposamena eta udal gobernuak esan zigun bazela ekimen bat takila horiek jartzeko, baina ikusten denez ez da aurrera atera, ez dugu gehiago jakin. Eta 2021ko ekainean Alderdi Popularreko mozio batek ere hori eskatu zuen eta onartu egin zen. Argi dago Alderdi Popularrak eta gure taldeak historikoki horren alde, proposamen horren alde egin dugula, eta proposamenaren zeharkakotasun politikoak erakusten du oso egokia dela sozialki, ez, gizartean. Creo que es una propuesta de sentido común. Iruditzen zait, zentzu handiko proposamena dela eta nahi duela herritarren bizitza erraztu, zerbitzu egoki bat eskainez, ezta? Gero horrek itzulketa positibo bat izateko. Gero, hondartzara oinez garraio bide publikoan edo bizikletaz joan izatea, helburu positibo bat da. Eta horrek erraztuko luke. A la playa, pues cargar con el casco, con la mochila. Ez gero eraman behar izatea hondartzara, zapatilak edo kaskoa edo arropa. Ez dadila izan hori, molestia hori ez dadila izan aitzaki bat ez joateko hondartzara. Gero gainera kirola praktikatzea ere positiboa da. Bai bakarrikoa zenean, bai norbaitekin, hondartzatik ibiltzeko edo bainatzeko askoz ere komodogoa erosogoa da takila batean, armairu batean uste gure gauzak. Oraingo proposamen honetan eskatzen duguna da lehenengo Ereagako hondartzan ezartzea, hainbat arrazoi direla eta jende gehien horra joaten delako, eta bigarrenik Ereagan dugun eraikinean badagoelako lekua horrelako zerbitzu bat jartzeko, ez hor dago turismo bulegoa eta lekua dago. Eta hor sokorristen postuaren ondoan dago, komunak hor daude. Zergatik esaten dugu hor jartzeko? Arrazoi honetaz gain, egon daitezkela hor langileak, armairuak zaintzen, eta gainera eraikin baten barruan baldin badaude, askoz ere hobeto kontserbatuko dira, eta jendeak, eguraldiak, eguratsak edo jendeak ez ditu kaltetuko edo horren beste kaltetuko behintzat. Aintzat hartu beharko gaia da. Eta gero, positibo ikusiko bagenu, zerritze ondo aterako balitz, Arrigunaga hondartzan ere ezar liteke. Hau da gure proposamena badakigu, aurrez ere aurkeztu izan dela, baina nola ez den inoiz erabat gauzatzen, edo ez den inoiz gauzatzen, naiz eta eskariaren alde egin etengabe, edo beti onartu pleno honetan, iruditu zaigu komenigarria zela hondartza sasoiari begira berriz ere ona ekartzea. Quiroga Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Como ya dijimos, en el año 2021, toda... Esan genuen 2021an, edo zein hobekuntza hondartzetan, beti ongi etorria izango dela, ez? Eta takila batzu jartzea, egokia izan daiteke. Gainera, garrantzitsua iruditzen zaigu, hiribusa jartzea,
gure areatzekin ere sentikortasun bat edo sensibilitate bat uztartzea, eta gero iruditzen zaigu takila batzuk jartzeak badituela puntu positiboa, sarbidea erraztea, segurtasuna sustatzea, hondartzako ordena eta garbitasuna sustatzea, eta turismo jasangarria sustatzea bestetik esan genuen, nola kudeatu behartzen, seguru aski langile gehiago kontratatu beharko liratekela, mantentzen lanak egin beharko liratekela, eta gai horiek dira zalantzan jarrarazten digutenak. Ez baitakigun lehentasun bat diren, bai ondo deritzogu aukera hori aztertzea, dagokion atalak edo sailak hori aztertzea, baina ez gaude ados kokalekoarekin, ez zaigu iruditzen turismo bulegoa denik leku egokia, baina bai egia da badirela merkatuan hainbat takila armairu jasangarri instalazio mota asko daude, eta ez litzatekela obrarik egin behar, eta agian aldi baterako jarri litezke, eta proiektu piloto baten bitartez probatu horregatik, Alderdi Sozialistan abstentzioaren alde egingo dugu mozio honetan. Larkoetxea Andrea. Bai, eskerrik asko. Guk kasu honetan ez dugu mozioa babestuko, izan ere ez dugu beharrezkoa ikusten eta hainbat zalantza sortzen zaizkigu. Alde batetik uste dugu, ez dagoela herritarren partetik eskaera nabarmenik armairu hauek jartzeko, jendea hondartzara doanean, normalean motxilarekin joaten da eta bertan gordetzen ditu bere objektu pertsonalak, eta jartzen dituzuen adibidei dagokienez, kaskoa eta horrelakoak eramatekoetan hauek motxilan sartu, bigarren poltsa bat eraman edo besterik gabe toaian usteko aukera badago. Elementu hauek eragiten dituzten eragozpenak aipatzen dituzue arrazoi gisa armairuak jartzeko, baina gure ustez ez dute bereziki eragozpenik sortzen. Objektuen gaineko segurtasunaren ikuspuntutik ere ez dugu uste arazorik dagoenik. Ez genuke esango ohikoan gure hondartzetan lapurtu egiten denik edo herritarrak eskatuta daudenik horren inguruan. Jendea normalean pentsatzen dugu lasaitasunez joaten dela uretara, gauzak toaian utzita edo gehienez ondokoari eskatzen begirada bat botatzeko kanpoan dagoen bitartean. Eraginkortasunari dagokionez ere zalantzak sortzen zaizkigu. Ondaka pertsona joaten dira hondartzetara, armairu asko jarri beharko lirateke, tamaina ezberdinetakoak ere aipatzen duzue jartzeko, horrek zalantzak sortzen dizkigu. Gainera leku itxian eta zaintzapean planteatzen duzue sistema hau. Gure uste segurtasun falta dagoela identifikatuko bagenu, bestelako politika batzuk burutu beharko genituzke, gehiago prebentzioari begirakoak edo zentzu horretan. Eta azkenik, garraio pribatuari dagokionez, ez dugu uste armairuak jartzeak kotxea gutxiago erabiltzea eragingo lukeenik. Uste dugu jendea kotxez joaten dela, besterik gabe urteetan zehar bultzatu izan den mugikortasun eredu nagusia izan delako, eta ez dugu uste jendeak kotxez mugitzen denik bertan bere gauzak usteko. Orduan, arrazoi hauengatik ez dugu mozioa babestuko. Eskerrik asko. Bai, Arandi Andrea. Gracias, señora alcaldesa. El PP... Eskerrik asko, alkate Andrea. Iruditzen zaigu mozio honek ez duela lekurik hemen, hamaika aldiz aurkeztu dugu. Hondartzako armairuak hemen txegon beharko lukute, ja. Alderdi Popularra beti dago abangoardian eta askotan, Podemoseko zinegotziak esan bezala, 2 aldiz aurkeztu ditu, 2016ko maiatzean Raquel Gonzálezek eta ekainean beste bat, eta 2 mozioak onartu ziren. Beraz, hor egon beharko lirateke, takila gure udalerriko hondartzetan. Baina gobernu taldearen nagitasunagatik, ez. Guk baietz botatuko dugu, ia 3. honetan lortzen dugu. Eskerrik asko, Urkitza jauna. Bai, egun on guztioi.
Gero jarduanaren sustrapena eta hondartzak bezalako espazioen gozamenaren ideiarekin bat etorri arren, zaila ikusten dugu museoan proposatzen den lehiatia zerbitzua lortzea. En primer lugar, no tenemos constancia de como... Ez zaigu iruditzen, eskaria oso handia denik, herritarren aldetik, takila jartzeko, eta hala izan ez gero, Podemosek esan bezala, ez dakit, bermatu dezakegun erabilera egoki bat. Leku horiek izan behar dute leku itxiak, segurtasun baldintza batzu behar dituzte, eta guk ezin ditugu eman, eta gaina erantzukizun arazo handia ekartzen diote zerbitzuen mailari, izan hori publikoa ala pribatua. Gauza, Bilboko takilekin horixe gertatzen da. Vandalismo arazoak egoten dira, segurtasun arazoak, orduan, bai, badakigu, ikusten dugu zerbitzu konplexua dela. Getxo, igerbidea aldundiaren programarekin bat egiten du, aisialdi segurua sustatzeko. Horretarako, igeri egiteko hainbat espazio jarri dira, igerigune izenekoak, eta hori daude Bizkaiko kostaldean jarri dira igerigune horiek, 3 irizpideen arabera. Sarbidea, igeri egiteko irisgarritasuna, ekipamenduak, ibilbideak, segurtasuna eta partaidetza. Alde batetik, hasiera batean bai, aztertu genuen, takila jartzeko aukera, baina gero baztertu egin genuen etzegolako nahikoa eskari. Igerilariek ez duten alakorik eskatzen. Beraientzat etzen faktore garrantzitsu bat, bai aldiz, boiak edo beste segurtasun elementu batzuk, baina beraz hortaz eskaera ez da erabiltzaileen aldetik oso handia. Bestetik, bada beste arazo bat, eta hau da takila horien tamaina, ez dakit Ereagako hondartzan jar daitekeen halako takilarik. Aldundiaren datuen arabera, hondartza sasoian 224.000 pertsona inguru joaten dira hondartzara, eta 10 puntual baino gehiago. Orduan, zenbat takila jarri beharko lirateke, nola erabaki tamaina, non jarri, nola kudeatu, arazoa konplexua da eta zaila da, ez da ondo aztertu, esaten da, mozioren baten esaten da aztertu dela, baina hemen ez dakigu oso ondo zein den eskaria, eta ze dimentsio edukiko lukeen. Ez dugu eremun itxirik erabilera hori hartu ahal izateko, eta ez zaigu egokiena iduritzen horrelako erabilerak beste administrazioek bati dagokien eremu batean gaitzea. Baino eremunan, hasialdirako egunetan. Horregatik, gure jarrera mozio honen proposamenaren aurkokoa izango da. Eskerrik asko, beste norbaitek? Benito jauna. Sí, gracias. Bueno, todo depende... Hori da, edalontzia erdi hutsa edo erdi betea ikusi nahi dugun, ez da? Proposamen berri orok izaten ditu beti erronka asko, galdera asko, baina galdera bakoitza arazo bezala interpretatzen badugu, orduan ez edo zer proposamen arazo bat izango da. Aztertu beharko genuke zenbat armairu jarri behar diren, non zehazki, nola emango litzateken zerbitzua, noski horretarako dago plangintza eta kudeaketa, baina ezin dugu zerbitzua ezin diogu hori eskaintzeari utzi, ez? Batez ere interesgarria iruditzen bazaigu. Eta beste gai batzuetara eramaten badugu, adibidez, bizikletak mailegatzeko zerbitzua. Pega guztiak edo arazo guztiak ere jar zitezkeen, zerbitzu horretan, zuk ere eraman dezakezu zure bizikleta, baina ikusi dugu zerbitzu horrek bai sustatu duela garraio jasangarria. Ezin zaie eman bizikleta bat Getxoko 70.000 biztanleei, baina ikusi dugu, baiet gure flotarekin ematen dugula zerbitzu hori, ezta?
Beraz ez dut ikusten inolako arazorik. Ez, proiektu piloto bat jartzeko, eta gero erabilaren arabera, edo eskariaren arabera, hori zabaldu, aldatu, edo ez diot pegarik ikusten, ez dut ikusten borondate politikoa dagoenean hori arazo bat denik. Inolaz ere ez dut zalantzan jarri gehitxoko hondartzen segurtasuna, ez da hori proposamenaren arrazoia, erosotasuna da gehiago, ez? Zure gauzak, kaskoak, motxilak hori guztia, takiletan ustea, eta pasiatu alizatea, edo igeri egin alizatea, erosotasun handiago, hori izan da arrazoia. Eta premia hori ez adierazi izanari dagokionez, produktuen komertzializazio horretan badaude ageriko premiak eta ezkutukoak, ez? Baina hainbat eta hainbat herritarrek ez eskatua izanak, ez du esan nahi, ez denik, zerbitzu egoki bat. Eta amaitzeko, esango nuke gure taldetik ideia hori askotan jaso dugula eta leku askotatik gainera. Beraz, iruditzen zait ikuspegi aldatu behar dugula, ez? Nahi dugu ikusi arazo bezala edo proposamen bezala. Eta proposamen bezala planteatuko bagenu, bai, irtenbide asko aurkituko genituzke. Ze leku askotan daude, ez? Adibidez Donostian eta Mediterraneoko leku askotan adibideak 11 dira. Eskerrik asko, Benito jauna. Norbait gehiago, ez? Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos kontrakoak, EH Bildu eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta abstentzioak Elkarrekin Podemos. Eta ez da parkatu, PSE Euskadiko Ezkerra markatu. Eta honekin amaitutzat ematen dugu mozioen atalari. Ez dakit galde eskaerarik badagoen, alderdien aldetik, bai? Sí, yo quería plantear una pregunta. Bai, nik galdera batekin nahi dut. Bueno, al hilo del debate que hemos tenido por la moción de Palestina... Palestinako mozioaren arira izan dugun eztabaida dela eta, edo hildo horretatik konturatu naiz, zuk alkate bezala, 3. Bizi izan duzula eztabaida bat, ez? Gai honen inguruan. Eta nik uste dut, ja garaia iritsi dela, Getxoko herritarrek jakiteko ze iritzi duzun horren inguruan, ez? Gazaren inbasioa hasi eta 5 hilabetera, zer iruditzen zaitzu? Udal honek ez atera izana inolako adierazpenik edo aldarrikapenik edo ez babestu izana Palestina. Ez zaizu iruditzen alkate gisa irudi txarra ematen ari garela, axolagabekeria irudi bat, desinteres irudi bat, kausa honen arira? Uste dute argi geratu dela, zein dan nire kasu honetan, nire alderdiaren posizioa, nire posizioa berdina da. Beti agertu izan naiz violentziaren aurka, edozein moduko violentziaren aurka, gerran aurka ere, eta hori ez daukat inongo arazorik hori horrela esateko. Orain, hemen argi gelditu da, gauza batzuk beste esparru batzutan ari dirala gestionatzen, negoziatzen eta aurrera eramaten. Eta gu hemen, nik pentsatzen dut Getxoko arazoekin asko dekoagula egiteko. Hala eta guztiz ere, esango dizut, Getxo modan, egon zala pertsona bat desfilean, egon zala pertsona bat Palestinaren alde egin zuena, eta nik nire Instagramean edo agertu nuen irudi hori, eta hori izan zen nire modu bat ere bai agertzeko. Bai, orduan, agerpenak egin dira beste modu batera, berbada ez zuk nahi duzun bezala, baina beste modu batera. Eta berriro esaten dizut, nik uste dut gure partidoaren posizioa argi geritu dela, zein dan gure ustea,
baina batez ere betiko moduan, beti egin dugun bezala, gerra guztien aurka gaudez eta violentziaren aurka gaudez. Pentsatzen dugu adostasunetara iristeko beste bide batzuk daudezela, batez ere negoziaketarenak. Eta hori egin dugu sortu geranetik. Eskerrik asko. Sí, gracias, señora alcaldesa, por... Eskerrik asko alkate Andrea erantzun horrengatik, nik ez du zalantzan jarriko zure konpromisoa bakearen alde eta munduko edozein gerraren aurka egiteko, baina kontu honetan... Dira, hemen debate bat ez dugu irikitzen, ez da momentua. Da erantzuna, ez? Ez, erantzuna, nik ematen dut erantzuna. Ez dago turnorik, hemen egin duzue galdera bat eta nik erantzun dut. Eta eukidugu aukera, mozioan bakoitzak bere iritzia agertzeko. En el turno de rogas y preguntas siempre hay... Galderreguen partean beti egoten da replika aukera, ez da? Eta denbora markatuta. Roma begiratzen bali baduzu ez da horrela. Hau da galdeskaerak, alkateari egiten zaio galdera eta alkateak erantzuten du. Eta horrela izaten da. Eskerrik asko. Yo creo que el funcionamiento es igual que la... Nik uste funtzionamendua herritarren galdezkeen abezalakoa dela. Roma, idazkariak esango dizu. Vale, lo consultaré. Eskerrik asko. Bueno, hemen ikusten dute publikoa daukagula, suposatzen dut pertsona batek baino gehiagok parte hartu nahi duzutela, galde edo eskari bat egiteko. Egingo dugu 10 minututako etenaldia, beti egiten dugu. Nahiko nuke jakin etenaldia egin aurretik, zenbatek parte hartuko duzuen, pixka bat, ideia bat eukitzeko. Bale, 2 pertsonak. Bale. 10 minutuko etenaldia, badakizute... Vamos a hacer un descanso, un breve receso de 10 minutos. 10 minutuko etenaldia egingo dugu eta gero bueltatuko gara eta izango duzue tartea galdera edo erregua egiteko. Eskerrik asko.
Bueno, bagoaz aurrera. Bale. Zeinik hartuko ditza lehen da biziken, ¿quién va a hablar? Venga. Eta esan behar dut, guztiok izan dituzuela partido legez izateko gure ponentzia edo hartu duzuela, eta bakarrik onartu dabe, zuek, eta zu gero onartu duzula bai estatu, bai ez zagozala. Bale, eskerrik asko, aukere esan dugulako gutxienez, hemen getxon, udala gogorra. Momentutxu bat. Bai? Hemen. Bai? Bai, esaten bari madia zure izena, bai, Maria Jose. Bale, eta, bueno, jakin desazun, dauzkazula 5 minutu nik gero erantzun bai, labur bildu segindu du, labur bildu, bakarrik esan behar dut, ia esan dakoa esan da dago. Eta hemen ponentzia, hemen dago bilduta, 50 horri gutxi gora bera dira. Para kasua ez da hori, importanteena gutxienez hemen, entzun duzuela, egoera hori, pensiodun emakume izenez, pobrezia dela. Eta hori onartu behar dugula, eta izan gure buruan, gure kontzientzian, ze pensionistu den artean ere badaude klaseak. Ze batzuk oso ondo kobratu, eta besteak pobrezia mailan. Eta danak dira emakumeak. Eta hori da importantena izan jabetuz horretaz. Ez que increíble, ez que increíble. Bueno, beste goza bat. A ver, ni naiz bakarrik hemen representante getxoko mugimendua, pensionista duen plataforma mugimendua. Aldi berean gaude sartuta orokorrean Euskal Herriko mailan eta Bilbon, Bizkaian eta. Jakin ezazue, ze Bizkaian bertan badaude 49 edo udalak onartu dutela gure mozioa. Eta orduan, por lo menos zabaldu da egoera, beste mundu baten ematen du bizi garela, dirudunak. Eta hori ezin da. Ezin da, ikusten da kasu konkretu batzuk, ezin dutela bizitzeko onarria diren gauzak betetzea. Hau da, elikagaia mailan, etxean egoteko berotasunez, justo, makarroiak iaia bazkaltzen. Oye, ¿cómo cogemos eso? Eta gehienak dira emakumeak. Eta hori dela eta badakigu, zuek ere, aipatu duzu ez, behin eta berriro, egoera hori aldatzeko aukera Madrilen dagoela, bale, parlamentuan. Baina hemen ere, voluntate politiko hori aurrera ateratzeko baldin badau, posibilitatea. Madrilen onartu arte beharrezkoa den baliabideak zabaltzeko, hemen gutxienez bitarte hori posible dela. Ez da inbeste diru, konputo egiten badozue, zenbat diren persona horiek, posible da gutxienez hori, eta gutxi da, izateko diru hori. Zer den hori, pensio duinaz, bizitza duina, oinarria, besterik ez. Batzutan igual kaferik ez esartzeko, baina gutxien ez elikatzeko eta bizitzeko duina izateko bai. Hori da besterik ez gero, esaten dabe, bale, 8 piku, 108 piku igudala, baina gero zer gertatzen da. Errealitatean beste goza da. Riru eta piku ez dakiz zer. Bueno, porcentaje zirtxe egiten du, azken finean zer da. Benetan murriztu dela, 8 piku hori uneko zertako, gero murriztu da beste aldetik. Iba dala, iba ez dala, gauza bera. Baina hori, edo zein motako persona diruduna ala ez, ordaindu behar da, bardin. Eta ez dago eskubiderik. Ezin da onartu, hori da, kontzientzia soziala izatea. Besterik ez. Eta hori dela eta horrez bitarteko bat eskatzen da, hemen gertadadin. Jazta. Eta jarraituko dugu bronka horretan, ze hori eskiz imposible bizitzea, dehain hau dakigu, diru horrekin dignitatez.
Eta hori dara eta horrela lortu arte, jotake lortu arte. Eta gainera zein da asuntoa, zein dira gitxien, edo ez da izitza ateratzen, larriago bizi direnak. Emakumeak zegaitik, eskondutak egon dira, alarduna geratu, eta zergatik murriztu behar da persona horren miserian bizitzean. Zer gastuak berbera dira, eskonduta alarduna ez, ala ez. Gastuak berbera, depende ze konpuru bizi den etxean. Eta hori ezin, hori, ez dakit. Ez deko zer beste dezanik, importanten esan dut. Egin behar dugula eta kontzientzia izan, hori importantea da. Oso ondo ez da baidatu ez dakizer eta ez dakizer, los bankos no bankos ederto. Baina larriago daude beste gauza batzuk. Eta peloteo politiko hasta las narices ya, Ia nor duen garrantzi gehiago eta nor den. Hori da una ofensa. Ume batez ere, pensiodun, emakume, no me sale, ez dakit hitza orain. Bueno, pues hori, besterik ez, argi eta garri geritu da. Eskerrik asko, gutxienez izatea jaso duzuelako hemen dana, eta gure kontu beti lortu arte. Eta parlamentua, hemengo parlamentua nahi badu, ez da inbeste diru, zatitxu bat kentzea de los planes gordos que por ahí, hori izateko. Nik hori buruan izan daitezen, benetan, zebe larri da, egoerak batzuk. Eta besterik gabe, pues bueno, pues jazta. Amaitu egin dut, eta argita garbi dago, ez dago beste zaren lortu behar dela, eta gutxi dela naiz eta lortu behar, 1.080 euro. Gutxi. Baina, bueno, gutxienez izan dadin hori. Bai? Ba, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Nik uste dute... Nik uste dute duintasunaren alde lanean ari garela, aspalditik ari gara lanean, bakoitzak dituen medioak eta bakoitza dagoen esparrutik batez ere, uste dute zentzu honetan Euskal Gobernuak jakiteko datu bat horrela emateko, ez da, leheno eman dira datu batzuk, baina datu bat emateko RGI-aren 25% pentsioaren osagarri bezala erabiltzen du, ez? Zergatik, zuk esan duzun bezala, azken finean hau Madriletik kudeatu behar da, Madrilek erabakitzen du eta zehari dan gure gobernua egiten, gure gobernua ari da saiatzen osagarriak jartzen, pentsio duinak izateko pertsonak. Azken finean, nik uste dute denok gaudela elementu horren alde, babes soziala mantentzeko pentsioak behar ditugu, solidaritatean oinarrituak, eta egia da tresna berezia dela txirotasuna ekiditzeko, ez da? Orduan, nik uste dute horretan lanean jarraituko dugula, egia da, eta arrazoia duzu batzutan alderdi politikoak gure ikamikak eta desadostasunak ditugula, baina baditugu ere gure helburuak finkatuak daude, badakigu zeintzuk diran, nahi ditugun kondizio duinak herritar guztientzako, horretan ari gera egunero eta horretan jarraituko dugu. Eskerrik asko. Eguerdion, izena mesedez? Han eta mugimendu feministaren izenean nator, bai? Eta irakurriko dute inportaz bazaizue.
Jaun Andre, agurgarriak. Algortako mugimendu feministatik urrengo mezua helarazi nahi dizuegu Getxoko udaleko alkate eta zinegotzi taldeari, eta bereziki berdintasun zinegotziari. Izan ere, urte osoan zehar, baina batez ere Getxoko jai desberdinetako indarkeria matxistaren aurrean, aurkako planen kudeaketa egiteko beharrezkotzat jotzen dugu Getxoko udalaren eta mugimendu feministaren arteko elkarlan eta koordinazioa. Tamalez, hainbat saiakera ostean ez dugu udalaren partetik ia erantzunik jaso, eta horregatik etorri gara gaur ona. Getxoko udalaren partetik jaso dugun jarrera salatzeko, eta bereziki, harreman kanal bat zabaltzaren eta elkarrekiko koordinazioaren beharra adierazteko. Hurrengo puntuetan, azken 3 urteetan Getxoko berdintasun zinegotziarekin egin ditugun komunikatzeko saiakerak zerrendatuko ditugu. E-mail bidezko komunikazio edo komunikazio ezak egoeraren larritasuna argi ikusi dadin. Zehazki, pandemia osteko giroaren eta testu inguruaren berezitasunaren karira, 2022ko uztailean hasi zen Algortako mugimendu feministatik Getxoko berdintasun zinegotziaren elkartzeko basamortu komunikatiboa. Hasiko naiz. 2022ko uztailaren 8an egin genion lehen bilera eskaera berdintasun zinegotziari, eta bere esanetan berandu zen bilera hori lotzeko. Hobe berandu inoiz ez baino gure ustetan. Jarraian, berdintasun eta kultura sailek bultzatuta, uztailaren 11an, ostalaritzako langileekin egin zen bilera batean partu hartu genuen jaietako indarkeria matxistaren kudeaketaz hitz egiteko. Kostata lortu genuen bilera horretan gure presentzia onartzea. 2022ko abuztuan, Portuzarreko jaietan Algortako mugimendu feministako 2 kide identifikatuak eta akusatuak izan ostean, egoerak honen beharra salerazita, 2022ko urriaren 18an bilera eskaera berri bat egin genuen. Orduantxe bai, bilera baterako hitzordua lortu genuen. Bertan, hasitako elkarrizketek ordea, ez zuten jarraipenik izan. 2023ko otsailean berriz ere bilera eskaera eginez idatzi genuen. Urte horretako jaien aurretik koordinatu beharrekoak antolatzeko denbora nahikoa izan genezan. Ez genuen erantzunik jaso. Martxo horretan berdintasun teknikariekin bilera egitea lortu genuen. Gaitzerdi, baina berdintasun zinegotziak ez zuen parte hartu. Apirilaren 14an beste bilera eskaera bat igorri genuen berdintasun zinegotziarekin zuzenean gai batzuk lantzeko. Honetan ere, erantzunik ez. 2023ko maiatzaren 14an beste eskaera bat egin genion oraingoan espreski berdintasun zinegotziari idatziz. Honetan ere, ez genuen erantzunik jaso. 2023ko ekainaren 5ean bilera eskaera egin genuen udaletxearekin koordinatu ahal izateko. Udalak hala egingo zuela esan ostean, erantzunik ez. Saiatuko naiz amaitzen azkar. 2023ko uztailaren 21ean berdintasun teknikariek gurekin harremana egin zuten protokolo oinarri bati begira, ekarpenak jaso eta hau sozializatzeko. Prestutasun osoa agertu genuen. Egun berean, gure aldetik, berdintasun zinegotziarekin ere, koordinazio zuzenago bat izatea beharrezkoa ikusten genuenez, alase adierazi genuen berriz posta bidez. Erantzunik ez eta bar luze bat. 2024ko otsailaren 5, beste urte bati begira, beste email bat, bilera eskaera berri batekin. Honetan ere erantzunik ez. Osotara 9 bilera eskaera egin ditugu. Eta 2022ko urriko bilera kenduta, ez dugu lortu berdintasun zinegotzia gurekin harreman jarrai eta zuzen bat izaterik. Ez dugu bere partetik gurekiko erantzukizunik jaso. Hala ere, erantzun bat eta harreman bat eskatzen jarraitzen dugu. Egoskortasunetik haratago, berdintasun zinegotziaren eta mugimendu feminista antolatuaren arteko koordinazioa bere bizikoa ikusten dugulako, eta horretarako prestutasuna dugulako. Zehatzean, mugimendu feministatik hurrengo eskaerak egin nahi dizkiogu Getxoko udalari. Lehenik eta behin, Algorta mugimendu feministaren aitortza premiaskotzat jotzen dugu. Izan ere, gugara herrian ikuspegi feministatik lanketak, erantzunak eta mobilizazioak sustatzen eta kudeatzen dituen erreferentziazko agente nagusietakoa, barkatu.
Bide horretan, koordinazio bide iraunkor bat osatzea proposatzen dugu. Getxoko berdintasun zinegotzia eta mugimendu feministaren artean, urtean gutxieneko maiztasun bat izango duena eta erasoen kudeak eta zein erantzuna ondo kudeatzen ahalbidetuko dituena. Bide berean, mugimendu feministaren bilera eskaerak erantzuna izatea eta kanal irekia izatea nahi dugu. Hala behar denean, mugimendu feministatik udalarekin hitz egin ahal izateko eta alderantziz. Urtetan eskatu den bezala, gaur ere erasoen kudeak eta koordinatua egiteko bermeak jartzea eta mobilizazio soziala mugimendu feministaren gain ustea, babestea ere eskatzen dugu. Amaitzeko, giza baliabide gehiagoren beharra adierazi nahi dugu berdintasun sailean. Berdintasun politiketan giza inbertsio gehiagoren premia du Getxok. Ia 80.000 biztanle dituen herri batek berdintasun teknikari bat baino gehiago behar du. Berdintasunean aurrera urratsak egin nahi baldin baditugu. Gure eskaerei denbora luzez erantzungor egin ostean, erantzun bat eskatzen dugu Getxoko udalaren partetik gaurko adierazpenaren bidez. Laster zuen berri izango dugulakoan, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, oso azkar irakurri dut, bai, markatu. Azkarregi igual irakurri dela, baina denbora eta... Bueno, nik lasa hitz egiten dut. Bai, nik ez, baina. Bale, lehenik eta behin eskertzen dizut hona etortzea. Eta eskertzen dut azken finean, parez pare gitxienez aukera izatea elkar hitz egiteko. Bigarrenik, ez naiz sartuko zenbat e-mail edo ez detaile horietan ez naiz sartuko. Baina bai badakit, Getxoko udalak lana tinko egiten dula emakumeen alde. Violentzia dagonean eta violentzia ez dagonean, egunero, hainbat eta hainbat programekin. Eta badakit ere bai, festetan hainbat eta hainbat neurri jarri izan direla, jartzen direla eta jarriko direla emakumeak festa beste pertsona, gizonak bezala festa lasaiak pasatzeko eta ez atzeraka begiratu ahal izateko. Askotan, pertsonalki alkate bezala eskatu izan dut berdintasun batzordean, eskatu izan honen lehengo legealdian, legealdi honetan oraindik ez dute aukera izan, baina bai partido politikoekin eta bilduak izan geranean, eskatu dut berdintasun batzordean elkartasuna behar dugula. Elkartasuna behar dugula bai alde politikoak eta bai elkarte feminista desberdinak. Ze herri honek elkarte feminista desberdin nahiko ditu, bai? Eta gero, baditugu hainbat eta hainbat eta hainbat emakume, ez daude zenak elkarte feministetan, baina feministak dirala. Eta ere parte hartzen dute, nolabait, mugimendu feministan. Mugimendu feministan ikuste dut ez dela batzuena, baizik eta emakume guztiena dela. Hori da, alkate bezala esaten dut. Orduan, poste naiz hemen zu egotea, koordinazioa eskatzea, desio itzela daukat gertatzen diranean, gertatu ez beharreko ekintza violentoak emakumeen aurka denak batera kalera irtetea, denak batera, eta espero dut, eta hartzen dut zure testigantza, mesedez, eduki ditzagun beharrezko bilerak, amaitzeko emakumeak jasaten dugun bai violentzia eta bai eguneroko diskriminazioaren aurka egin beharreko ekimen guztietan. Beraz, badakite protokoloan lanean ari direla, hainbat ekintza egiten ari direla, baina baimentzen baldin badiazu deituko dizuet eta bildu eta eskatuko dizuet mesedez elkarrekin biltzeko eta elkarrekin lanean aritzeko. Batez ere emakumeak behar gaituztelako, emakume guztiak eta emakumeen alde
lan egiteko. Así que eskerrik asko, etortzeagatik. Erantzun aldut? Bai, minutu badukuzu, gitzi gara bera. Gu bebai emakume guztion alde egiten dugu lan. Zeharka igual ez dakitu ler daiteken, esan duzunaren arabera, gu batzuen alde egiten dugula. Eta hori ez da horrela. Ez, guztion alde, baina elkarrekin egin behar dugu. Bai. Baina argi gera dira guk ez dugula batzuen alde egiten, guztion alde. Ez, alde. Bai, eskerrik asko. hola zait. Eskerrik asko. Honekin amaitutzat emango diogu Martxoko udal batzarrari. Eskerrik asko guztiei etortzeagatik.